Vale. Zenean gaude eta laster hasiko da. Beraiek ere entzuten dute streaming bidez jarraitzen ari direnak. Vale. Atriletik. Triletik. Bai, entzuten da, bai. Bueno, streaming bidez jarraituko du. Kaixo, inoz
Eseritzen joaten bagara, bakoitza bere lekuan, mesedez. Egun on, guztioi, bai Oronako areto honetan bildu zareten hoi, eta baita streaming bidez, jardunaldia jarraituko duzuen guztioi ere. Ongietorri enpresarean azoka 2020, 5. edizio honetara. Ezin aipatu gabe utzi, COVID-19aren krisiak mundua hankaz gora jarri du, eta gure azoka hau ere, moldatu behar izan dugu normalitate berri honetara. Uda aurretik zalantzak genituen, enpresarian azoka antolatu du ez, nola, norekin, airean galdera asko, eta erantzunik ez, erantzun gutxi genituen. Baina azkenean aurrera egin dugu, eta hasieran uste genuen moduan ez izan arren, pozik gaude, zuek hemen izateak, eta bai presentziaki, aurrez aurre, eta bai internet bidez ere. Mila esker, azoka hau antolatu duzuen hoi. Gipuzkoako Foru Aldundia, Hernaniko Udala, Laboral Kutxa, Esprit taldea, parte hartzaile guztiak eta ikusentzuleak ere bai. Garapen iraunkorreko helburuen aplikazioa Euskal Enpresa Sarean. Eta hizkuntza aniztasuna, hoixe izanen da gaur hemen jorratuko dugun gaia. Eta horretarako, enpresa, elkarte, administrazio eta enkiltzaile ezberdinak bilduko ditugu, guztien artean iritziak partekatu, hausnartu eta lankidetza sustatzeko prest. Gogoan izan enpresarean azoka 2020 traolaren bidez, zabaldu ditzakezuela sare sozialetan zuen irudiak, zuen iritziak, ideiak, kritikak, txaloak, nahi duzuen guztia, aske sentitu zaitezte. Horretarako ere bertako wifia erabilgarri daukazue, Orona Fundazioak ez aukeratu ezkero, orona.ideo pasaitza erabildi dezakezue. Euskaraz lan egiten duzuen, edo zerbitzuak edo eta produktuak, euskaraz eskaini nahi dituzuen profesionalen elkargunea izatea da, enpresarean egitasmoaren eta azoka honen helburua. Baina baita ere, euskaraz inspiratzea, euskaraz berritzea, euskaraz garatzea, euskaraz eragitea. Geroa elkarrekin eraikitzea euskaratik eta euskaraz. Euskal Herrian euskaraz lan egiten eta euskaraz bizitzen jarrai dezagun. Eta guzti hau esan da, hasiko gara, holtza hau berotzen, kanpoan ez du hotzandirik egiten, baina holtza eta giroa berotuko dugu. Hori ziur. Jardunaldiaren nondik norakoak azalduko dizkizue lehenengo, hasteko aurkezpen instituzionala izanen dugu, eta honen ostean, sarrera hitzaldia eginen du Usue Lorentzek. Gaurko gaian kokatuko gaitu, eta zenbait gako ere eskainiko dizkigu. Ondoren, Agenda 2030-ari ekarpena egiteko 3 tarte izanen ditugu. Iraunkortasuna eta hazkunde ekonomikoari buruzko solasaldia lehenengo, lan munduko inklusibitatean eredurik diren enpresekin esperientzia trukea bigarrenik, eta 3. hizkuntza aniztasunaren inguruko solasaldia. Egon zaitezte ziur, Agenda 2030-ari eta garapen iraunkorreko helburuez asko ikasiko dugula. Eta jardunaldiarekin amaitzeko, ekintzaileen txanda. 2.000 euro jasoko ditu gaurko proiekturik onenak. Animo fenomeno guztiei, baina gogoratu, 3 minutu besterik ez. Zorrotza izanen naiz, Arin. Eta kafea, seguru aski baten bat galdezkari da. Bada urten ez dugu kafearen tarterik izanen, segurtasun neurriak bermatu behar ditugu, baina dela kafe hartzeko
aukera izanen duzue. Txintxo, altxatzen zarete, bai Euskarariko kide batek kafea eskeniko dizue, itzuli, eta listo. Bueno, etxean zaudetenok, lasai asko hartu, kafea nahi duzuena, ez dugu ikusikota. Bueno, kontu asko, baino Roberta urduritzen. Txanda utziko dizuet. Enpresarean azokako antolatzaileei eta babesleei emanen dietitza orain, beraz, jaso ditzagun urrenez urren, Robert Gutierrez, bai Euskarari elkartearen zuzendaria, Xavier Lertxundi, Hernaniko alkatea, eta Imanol Lasa, ekonomia sustapeneko, turismoko eta landa inguruneko diputatua. Bueno, egun on guztioi eta ongi etorri enpresarean jardunaldi honetara. Eskerrak ematen hasi nahi dut, hau guztiez bai litzateke posible izango bide lagunik gabe. Eta beraz, eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari, Hernaniko udalari, Espriri eta Laboral Kutxari, eta nola ez, Orona Fundazioari beretzean hartzeagatik. Mundu bidezkoagoa eta iraunkorragoa eraikitzeko hausnarketa egingo dugu enpresarean azokaren 5. edizio honetan. 2010ean hasi ginen proiektuaren lehendabiziko urratsak ematen, alor sozioekonomikoaren beste espazio bat euskaraz betetzeko eragiten. Profesional euskaldunen eta euskara aintzat hartzen eta baliatzen duten enpresen beharrei erantzuteko baliabide bat eratu nahi izan genuen. Elkar ezagutzeko, hitz egiteko, eztabaidatzeko, elkarlana sustatzeko, proiektuak partekatzeko gune bat, profesional eta enpresa hauen beharrei erantzungo diena eta euskaraz gainera. Foroak, jardunaldiak, enpresarean telebistaren zuzeneko emanaldiak eta gaurkoa bezalako azokaren 4 edizio antolatu ditugu orain arte. Enpresen etorkizuneko erronkez, finantzazioaz, ekintzailetzaz, krisialdiari aurre egiteko formulez, pertsonez, digitalizazioaz eta transformazioaren erronkez aritu gara besteak beste. Aurtengo edizioaren gaia, bai Euskarari elkarteak kudeatzen duen Euskaragileak enpresa batzordearen proposamen batetik sortu zen. Enpresa hauen iritziz, administrazioak eta enpresak garapen iraunkorrerako helburuak lantzen hasi dira. Nazio Batuen erakundeak abian duen garapen iraunkorrerako 2030 agendaren baitan. Marko honek 17 helburu definitu ditu mundua hobetzeko, baina hizkuntza aniztasuna ez da modu esplizitoan aipatzen. Enpresareanen aurtengo edizioa gainera urte zelebre batean dator, ikusten duzuen bezala. COVID-19ak erabat baldintzatu ditu gure egunerokoa eta enpresen zein administrazioen jarduna hilabete hauetan eta esperimentatzera bideratu gaitu. Testuinguru honetan, asko ari gara hitz egiten etorkizunerako baldintza egokiagoak eraikitzeaz, tokikoari garrantzia emateaz, bertatik eraikitzeaz, elkarrekin eraikitzeaz. Eredu inklusiboago bat behar dugu dimentsio guztiak aintzat hartuko dituena. Geroa elkarrekin eraiki behar dugu eta euskaratik eraikitzeko aldaketak egiteko eta eragiteko baliatu behar dugu egoera hau. Gure ongizatea eta gure lurraldearen garapena hizkuntzekin ere lotu behar dugu. Euskara baita gure ongizaterako giltzarri nagusietako bat. Enpresarean azokak horren guztiaren inguruko hausnarketa egiteko plaza eskainiko du. Euskaratik eta euskaraz. Mundu bidezkoagoa eta iraunkorragoa eraiki nahian. Ongi etorri beraz, bai Euskarari elkarteak enpresarearen bidez eskaintzen duen bilgune honetara, eta espero dugu gaurko jarduna ahalik eta oparoena izatea
guztiontzat eta geroa elkarrekin eraikitzeko aukera izatea. Mila esker. Aixo, egun on denei, ongi etorri denak Hernanira, hemen presentzalki zaudetenak, eta egun on baita ere etxetik edo lantokitik ikusten aizatenei. Hasi nahiko nuke lehenik eta behin eskerrak emanez bai Euskarari elkarteai, egoera zaila honetan ez dialako errexak ekitaldiak antolatzia, eta beste urte batez ere Hernani hautatu izanagatik enpresarian azoka antolatzeko. Aurtengoa azokan, esan duzuen bezala ez, hizkuntza aniztasunaz landuko ezue, arituko zate, eta nola txertatu euskal enpresetan hizkuntza aniztasuna garapen iraunkorraz hitz egiten aiganean. Hernanitik bat egiten dugu erabat erronka honekin ez, gure proiektu guztiak eta oinarrian badute garapen iraunkorroi eta erabat konprometituak gaude garapen iraunkorrakin, eta gaina are gehiago iruditzen zaigu euskara garapen iraunkorrotan bizkarrezurra izan behar dula ez. Aurrez aipatu duzu Europa mailan eta daudela garapen iraunkorraren inguruan hainbat helburu markatuak ez, 2030 behi da, eta garapen sozioekonomikoa zitzaitian helburu horietan aipatzen dena da ingurumena errespetatzaz gain tokikoa ere errespetatzea ez. Eta tokikoa zitzaiten nahi ganean, hemen gaudenak izan gaitezke erakunde elkarte enpresak, tokiko merkataritza, tokiko ekoizleak. Argi gelditzen dena da, tokiko garapen iraunkorraz hitz egiten nahi ganean, ez gala soilik garapen ekonomikoaz hitz egiten nahi, ez? Beste faktore garrantzitsuago batzuk ere, barne hartzen ditula kontzeptu horiek, horrek, eta dela ingurumena, eta batez ere, orokorrean jendartia, ez? Beraz, ekonomia, ingurunea eta jendartiaz aritzen daunean, aritzen ganean, iruditzen zaigu euskerak erdigunea izan behar dula, ze nola ulertu dezakegu, garapen iraunkorraz hitz egiten nahi ganean, eta tokikoaren errespetuaz hitz egiten nahi ganean, euskera erdigunean eusetia edo baztertu egotea, ez? Ni desde luego ulergaitza egiten zaitez, eta iruditzen zaigu kasu horietan eta tokiko errespetuaz hitz egiten nahi ganean, eta garapen iraunkorraz nahi ganean, euskerak erdigunean edo egon behar dula, ez? Erdigunean egoteaz gain, transbertsala izan daiteke euskera ere ez, garapen iraunkor horren helburu horien bide hortan ez. Oso ohituak gaude, hezkuntzan eta kulturan euskeraz hitz egitea edo euskara lantzia, ez hainbeste osasungintzan edo enpresa munduan, ez? Eta iruditzen zaigu, euskara aria dela eremu guzti hauek lortuko dituena eta garapen iraunkorrerako bideako helburuak edo lortzen lagun dezakena, ez? Hernanitik behintzat, hala ikusten dugu, argi eta garbi, eta guk aurrera eramaten ditugun proiektu guztietan oinarrian edo atzean hildo hauek edo printzipio hauek daude, eta gure esku dagoen bitartean behintzat hala izaten jarraituko, ez? Gaurko saioan izenburuan bukaeran aipatzen da, eta hizkuntza aniztasuna zer? Erronka handia Nabelek ere hasieran aipatu du ziur ekarpen interesgarriak izango diala, hausnarketa interesgarriak, eta asko ikasteko parada izango dela gaur. Hernanin, desde luego, badaude prest hori dena ikasteko, eta gure partetik esan, goza dezazuela aurtengo azoka hontaz, eta eskerrik asko etortzatik. Egun on guztioi eta lehenik eta behin eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, enpresarean azokaren 2020ko edizionetan parte hartzeko aukera emateagatik. Gaur hemen hizpide izango ditugun gaiek gure ustetan bere biziko garrantzia izango dute, etorkizuna lantzen ari garen momentu honetan, ez? Azken aldian, bolo-bolo dabiltza, Nazio Batuen erakundearen garapen jasangarrirako helburuak eta batipat beraien aplikazioa.
Sensazio eki dezakegu, batzuetan urruneko kontuak direla, abstraktuak, goitik datozkigunak, baina ez da gutxiago ere, eta nuztet hor gainera alkateak ondo esan duela, ez da. Helburu horiek tokiko esparruan mamitzen direlako. Hemen eta orain, egunero. Horien hartzen ditugun erabakiek eta lantzen ditugun dinamikek nabarmen baldintzatuko dute gure eta gure ondotik datozenen etorkizuna. Azoka honek, beraz, aspektu klabeetan jartzen du arreta eta hau hitz hauek prestatzerakoan nik bi aspektu nahiko nituzke batipat azpimarratu, ezta? Alde batetik, hazkunde ekonomiko jasangarria. Nola sortzen dugun aberastasuna gure herrian eta enplegua modu iraunkorrean. Nola bermatzen dugun gizarte osoaren ongizatea eta bizi kalitatea, planetaren orekak hautsi gabe. Nola uzten diogun gure ekonomiaren lehiakortasunari, gizarte kohesioan atzera pausurik eman gabe. COVID-19ak desberdinkariaren mamuare azaldu du, berriz gainera. Eta horri ere aurre egin behar digu herri bezala. Horiek alde batetik. Eta bestetik, nola ez, hizkuntza aniztasunaren alorra. Ezin dugu, onartu pandemiaren larritasunak, estututa gabiltzalako, hau bigarren mailako kontua bihurtzea. Bizi berritze lanak bultzada behar du, eta lan horrek oso kontuan hartu behar du enpresa mundua ere. Iaz, Langungaren eskutik egin genuen ikerketa baten arabera, Gipuzkoako barne produktu gordinaren 5,54 dago euskararekin lotuta. Guk garbi daukagu, bi erronka hoiei behar bezala heltzeko enpresa ereduaren inguruan gogoeta sakona egin behar dugula. Eta plaza hau benetan oso egokia da. Inflexio puntu baten gaudela, eta horren aurrean hemengo ereduaren indargunei ere eutsi egin behar diogula. Gure eredu sozioekonomikoari ere momentu honetan eutsi egin behar diogu. Ez gara munduko honenak, ez gara perfektuak, badugu zer hobetu, baina Gipuzkoan eta Euskadin izan dugu gauzak egiteko modu berezi bat. Modu bat. Bereizten gaituena, gure enpresak mundu zabalean lehiatzera eraman dituena. Balio oso sendo hoiek zeintzuk diren, azken aldi honetan, behin eta berriro aipatzen ditut, ez astutzeko, goraipatzeko kasu batzutan. Eta hoiek izango direlako segurazki, krisi honetatik ere ateratzeko baditugun oinarriak. Elkarlana, seriotasuna, apaltasuna, konpromisua, parte hartzea, etengabeko hobekuntza grina. Balio sendo hoiei beste behin ere heldu beharra diogu. Eta hemen zaudeten enpresak bazarete horren adibide garbia. Hain urrunekoak diruditen odez famatu horiek, errealitate burtzeko ezinbestekoak ditugu baita enpresak konpromitituak. Gizartearekin, langileekin, ingurugiroarekin, kalitatezko enpleguarekin, eta baita noski gure kultura eta hizkuntzarekin. Gure enpresa eredua euskalduna da, eta hori aldarrikatzen dugu beste behin. Munduari eta etorkizunari irekitako proiektu komuna eta bertakoa. Eta hor gure balio erantzia eta bide horria. Helburu horiei guztiei aurre egiteko, etorkizuna eraikiz izeneko dinamika dugu martxan Gipuzkoako Foru Aldundian. Zuetako askorentzat ezaguna baldin bada ere, eta beste batzuentzat ere izango dena, izan ere bi konbizio ditu atzean, baita elkarlanean garela indartsu. Eta bestea, nekez lortuko dugula etorkizun hobea erekitzea, formula zaharrak errepikatzen baditugu. Beharrezkoa dela, baita esperimentazioa. Ziur gaude, seguru nago, gaur hemen jasoko ditugun, izango diren ekarpenak oso baliozkoak izango direla, bidean aurrera egiteko gure herriaren etorkizuna ondo bermatzeko.
Egun hona izan, eskerrik asko. Tira, eta aurkezpenak egin eta gero, gaurko gaian kokatuko gara, eta horretarako Uxue Lorentzek ez utzi inor atzean hitzaldia eskainiko digu. Eskerrik asko. Bueno, kaixo guztioi eta mil esker lehenengo bai euskarari, bai enpresa sareani emateagatik espazio hau euskaraz aritzeko gure gaiei buruz. Ez da ohikoa ez horrelakoak edukitzea eta betetan plazerra dela hemen parte hartzea, ez? Eta ni orkestrako ikerlaria naiz eta orkestraren partetik ere baita, bueno, eskerrak zabaltzen ditut edo helarazten ditut. Orduan, uste pasabar detela honekin, ezta? Bueno, azkenean Roberrekin hitz egiten esaten zian, nahiko nukena pixkat orkestraren partetik handa, nolabait ere garapen iraunkorrerako helburuen inguruan kokapena bat egitea, ezta? Ni ez nahi sartuko hainbeste hizkuntzaniztasunaren debatearekin, baina bai izango dela beroketa ariketa bat, pixkat zer esan nahi duen ez inorra atzean ustea, ezta? Zer esan nahi dugu, zer dago horren atzetikan. Eta azken finean, gaur ekarriko dizkizuedan gaiak nolabait ere orkestran lan egiten ditugunak dira, ezta? Eta nire lankide desberdinak egiten dituzten ikerketen emaitzak. Orduan, zerri buruz edo zer espero dezakezue pixkat hitzaldi honetatikan, ez? Batez ere, hiru gaien inguruan, nolabaiteko edo ikerketen emaitzak ezagutzea, ez? Lehenengoz, zer da lehiakortasuna eta zein izan da lehiakortasunaren eraldaketa denboran zehar, ulertzeko zer esan nahi dugun ez utzi inor atzean esaten dugunean, ezta? Lehiakortasunari loturiko esaldi bat baita gure ustetan, ezta? Bestetikan, nolabait helaraziko dizuet ere, batzutan ez utzi inorratzean nola neurtzen dugu, nola dakigu zein ari geran atzean, edo ze kolektibori buruz hitz egiten ari geran, ez? Eta hemen ekarriko ditut ere nazioarteko ekimen desberdinak pixkat gai guzti hau ulertzeko. Eta azkenik, sarrera eman nahiko nioke, gaur egingo duzuen hausnarketari, ezta? Zein izan daiteke Euskal Enpresaren papera pixkat testu inguru honetan, ezta? Nola jokatu daiteken, eta zein dan hizkuntzaniztasunaren papera baita ere lehiakortasun eredu honetan. Eta hauek izango dira pixkat, gaur ekarriko ditudan gaiak, solasaldi honetara. Orduan, eta oso labur, lehiakortasuna zer dan, denak eulertzeko, esan nahi nizuen, hori dela enpresa kontzeptu bat, ez? Hemen ere enpresa asko zaudete, eta azkenean da, nolabait gure merkatukota mantentzen dugun, edo merkatukotaren hazkundea mantentzen dugun, errentagarritasuna konprometitu gabe. Ze pasatzen da, kontzeptu hau, enpresa aplikaturiko kontzeptua herrialdei aplikatzen diegunean. Azkenean kontraesanak etortzen diala, ez? Zergatik, azken finean, nik lurralde batean ez daukat merkatukotik, eta ez daukat errentagarritasuna, eta orduan ezin dugu aplikatu, orduan, esan nahi berri bat hartzen du, ezta? Eta esan nahia, oso laburra esan da, izango litzateke, merkatu libreko baldintzetan, herrialde batek nazioarteko merkatuen azterketa gainditzen dituen produktuak edo zerbitzuak ekoizteko gai dela, nolabait herritarren errenta konprometitu gabe, bai? Hola, oso labur, baina ze gertatzen da guzti honekin? Ezadostasun badagola, ez? Azkenean, ikusten dela nola uler dezakegu gizartea bakarrikan aldagai ekonomikoei begira. Azken finean, aldagai ekonomikoak ez digute esaten gure gizarteak nola doan aurrera, ezta? Orduan ekonomia tradizionala oso mugatua dela.
ikusi da historian zeharrez. Eta hemen, nolabait ere lehiakortasunak barneratzen doa jasangarritasun kontzeptua, ez? Ez dela bakarrikan ulertzen ongizatea aldagai ekonomikoen bitartez, baizik eta dimentsio askoren bitartez, multidimentsionala da. Zer esango dizu, eta adibidez osasunari buruz, osasunak duen garrantzia, ez? Gaur egun ongizatean, edo hezkuntzak edo beste hainbeste aldagaiek, ezta? Orduan, ekonomiak edo lehiakortasun kontzeptuak azken finean, eta lehen esan dute, bai alkateak, bai diputatu nagusiak, nolabait ere, hazkunde ekonomikoa jasangarria dela. Zer esan nahi du horrek, ezta? Azken finean, hazkunde ekonomikoak eta gizarte eta ingurumen aurrerapenak lotuta dauden kontzeptuak direla. Azken finean, lotura sendoa dagoela beraien artean, eta ezin dela, ez daudela kontraesanak. Batek bilatzeak ez dula nahi esan, nolabait besteak kaltetzen dezula. Baizik eta junbar gerala bilatzen pixkat jasangarritasun hau barneratu lehiakortasun kontzeptu honetan, ez? Adibide xume bat jartzegatik, adibidez, demagun epelaburrera, berotegi efektuko gasen jaurtiketa murrizteko neurriak ez ditugula jartzen martxan, adibidez, ez? Horrek epe motzera ekarlezake aldagai ekonomikoetan hobeto egotea, baina berriz etorkizuneko ongizaterako efektu negatibo edukiko luke. Orduan, azken finean, hemen adierazi nahi dizuedana da lotura dagoela bai hazkunde ekonomiko, baina bai ingurumeneko eta gizarte arloekin. Eta lotura sendoa da eta elkarri indartzen diotela, ezta? Pixkat saiatu naiz erakusten jasangarritasun kontzeptu hau nola integratzen da, baina baita ere garrantzitsua da ikustea baita ere inklusibitateak lehiakortasunean duen paperaz, ezta? Oraindik ere lehiakortasuna azkenean da herritarrentzat arrakasta ekonomiko erlatibo bat edukitzea, ez? Eta giltzarria ekonomikoa da, baino lurralde lehiakorrak azken finean ongizate emaitzak hobeto ahalbideratzen dituzten herrialdeak dira. Hau da, arrakasta ekonomikoa bai, baino ahalbideratu behar dezu ongi izatea, ez? Zure herritarren ongi izatea. Eta azkenean lehiakortasunak gizarte osoaren ongizatea areagotzea dakar. Eta honekin, pixkat ematen diot sarrera, bigarren kontzeptu honi, lehiakortasun jasangarria, baina inklusiboa, gizarte osoarentzako izan behar duen zerbait da. Nazioartean eta baita hemen Euskal Herrian eta beste lekuetan egon dira azkenean proposamen asko, ez? Hobetzeko, arlo honetan hobetzeko, ez? Behar bada ekimen nabarmenetariko bat izango da Stiglitzen fituzi txostena 2009 urtean Sarkozyk, orduan Frantziako presidenteak, berak eskatu zion Stiglitz ekonomialariari komisio bat egiteko, berak zaukan kezkazan nolabait ere barne produktu gordinak ez zuela adierazten gizarteak nola egiten ari zen aurrera. Eta eskatu zion, arakatzeko zeintzu ziran aldagai honen mugak, ez? Hori lortzeko. Eta txosten honek oso esanguratsua izan zen eta erreakzio asko eduki zituen mundu mailan, ezta? Horietako batzuk aipatzen ditugu hemen, baina nazioarteko erakunde askok garapen jasangarri eta jendearen ongizatea bultzatzeko ekimenak jarri zituzten martxan honen ondorioz. Batzuk aurretikoak dira, baina beste batzuk gerokoak, adibidez, hor daukagu OCDE-ko Better Life Index, gero ere baita daukagu azkenean ongizatea neurtzeko beste ekimen berriak, Social Progress Index bezala, eta hauen artean gaur
egiten diogu sarrera azkenean garapen iraunkorreko helburuak edo Agenda 2030 nazio batuko adibidez ekimena, ez da pixkat. Ikusteko ordun zein izan dan lehiakortasunaren kontzeptuaren eraldaketa, nola doa integratuz jasangarritasuna eta inklusibitatea eta nola horrek eragina bat duen mundu mailan eta baita ere Euskal Herrian, ezta? Eta galdetu gaitezke, gure buruari galdetu, azken finean zergatikan izan daitekeen hau garrantzitsua nola baitez, eta tamalez ongizate inklusiboa egungo garrantzia handia da, ez? Azken hamarkada honetan eta aurreko krisitik abiatuta, somatu dana eta ikusi dana da, nolabait ere desberdintasunak areagotzen ari direla eta banaketa arazoak ere, ez? Adibidez, erreparatzen baldin badiogu desberdintasunen areagotzeari, ikusten dugu asko dutenak gero eta gehiago dutela eta gutxi dutenak gero eta gutxiago. Talde desberdinei erreparatzen baldin badiogu ikusten da desberdintasunak areagotzen ari direla, adibidez, sexuari begiratzen baldin badiogu, emakumezko eta gizonen arteko desberdintasunak, edo baita ere adinari erreparatzen baldin badiogu, edo baita ere hezkuntza mailari adibidez, hezkuntza maila altua eta hezkuntza maila txikia dutenen artean, nolabait ere ezberdintasunak handitzen ari da, ez? Ez errezan, eremu geografikoari begiratzen baldin badiogu, ez? Landa eremuak, hirien arteko desberdintasunak ere asko areagotzen ari dira, garapen edo garatuak dauden herrialde eta ez garatuak dauden artean, eta bar. Orduan, esaten dugun bezala, biziki handitu dira oro har desberdintasunak, eta horrek nolabait ere bultzatzen gaitu gure lehiakortasun ereduak jasangarri eta inklusiboak bultzatzeak eta horren beharra azpimarratzea. Eta honekin lotzen dugu pixkat lehiakortasun kontzeptua esaldi honekin, ez utzi inorratzean, ez? Ez utzi inorratzean esaten dugunean honetaz hitz egiten ari gara. Oro har desberdintasunak baldin badaude, gure ongizatea ez da herritar guztientzako eta hori kontutan eduki behar da, ez? Eta hori izango litzateke pixkat, edo hau da pixkat, hitzaldi honen lehenengo partea, ez? Sarrera lehiakortasun kontzeptu honi eta ez utzi inorratzean esaldiaren atzean dagoena esplikatzeko, ezta? Edo behintzat gure perspektiba zein den azaltzeko. Barkatu. Orain, oso ondo. Bigarren sekzionetan oparte honetan hitz egin nahi nizueke ez utzi inorratzean oso ondo ikusten ari gara desberdintasunak areagotzen ari direla eta ongizatea pixkat nola ulertzen dugun, ez? Inklusibidadearen eta jasangarritasunaren aldetik, baino guk begiratu beharko bagenu nola ari den horiek gertatzen gure herrialdetan, zerri erreparatuko genioke, ezta? Hori ere oso garrantzitsua da eta gaur ekartzen dizkizuet guk egindako ikerketa desberdinak gai hau arakatzen dutena, ezta? Eta irudi hau jarri dizuet eta oso esanguratsua dela niretzako eta da Kantauri itsasora begiratuko banu eta hori herrialdea izango balitz, nun begiratu behar dut jakiteko norbait duzten ari garen atzean edo nola gauden aurreratzen, ez? Azkenean, hemen azpimarratzekoa da, neurtzen dugunak egiten dugunari eragiten dio. Eta orduan nolabait ere gure neurketak akastunak baldin badira, hartzen ditugun erabakiak posible da ez eduki beharko luketen orientazioa edo norabidea, ez? Eta orduan honekin azpimarratu nahi dut nola neurtzen dugun ere garrantzizkoa dela, eta ez bakarrikan kontzeptu teoriko hori lehiakortasunarena, baizik eta gero hori nola aplikatzen dugun eta nola ulertzen dugun, ezta? Gure
herrialdeetan. Badaude bai, gobernu desberdinen ekimenak gai hau neurtzeko edo garapen jasangarria ekimenak aurrera eramateko. Eta gaur ekarri dizkizuet hemen, adibide desberdinak, ez? Edo niri deigarri egiten zaizkidan, adibide batzuk, ez? Azpimarratzekoa da adibidez, hemen, ikusten duzu hemen, eta da, Zelanda Berriko aurrekontuak dira, eta 2018 ez dut orain zehazki gogoratzen, Zelanda Berriak, beraien aurrekontuak lotu zituzten, berai herritarren ongizate beharrei. Eta hori izan zen nolabaiteko berrikuntza bat mundu mailan. Nola gobernu batek bere aurrekontuak, bere herritarren ongizatea hobetzeko bideratuta dauden guztiz. Eta hori garrantzitsua izan zen arlo honetan eta momentu horretan. Gero ere baita adibidez Finlandiak 2019an Europar Batasuneko presidentzian zegoenean ere aitortu zuen, ongizatea zala aurreko baldintza bat hazkunde ekonomikorako. Eta hori ere baita, nolabait ere aspektu deigarri bat da, ezta? Bestetik, hemen dago, baina hor Eskoziako ez da iristen puntera, hemen. Eskoziako gobernuak ere badu marko bat neurtzeko nola aldatzen ari dan herritarren ongizatea. Eta begiratzen duena da, ea denak daukaten aukera berdinak dauzkaten, nola ari diran ere baita desberdintasunak, nola ari diran, zer aldaketa eukitzen ari diran, eta bar. Beste batzuk ere ditut, OCDek ere bultzatu du herrialde askotan ongizatearen perspektiba kontutan eukitzea, baita ere Gales dugu beste ekimen erlazionatu batzuekin. Eta, ikusten dezuenez, azken finean, hau ez da herrialde batek bakarrikan duen ardura baizik, eta mundu mailan badago ardura general bat. Eta pixkat honekin lotzeko, orain egingo dizuet sarrera, uste badagoela hemen norbait ere baita UNESCO etxekoa eta bar, eta hau esplikatzeko segurazki eskarmendu handiagoa du, baina badago ekimen global bat, azken finean dela Agenda 2030, Robertek baita sarrera egin dio, eta agenda hau nolabaiteko 2015an Nazio Batuko kideek onartu zuten, hau da, agenda globala da, bilatzen duena pobrezia desagertaraztea, planeta babestea eta pertsona guztiei oparatasuna bermatzea. Eta agenda hau ekintza programa bat da, bilatzen duela garapen jasangarri bultzatzea mundu mailan, hori da garrantzitsua mundu mailan, pixkat 3 dimentsioetan lan egiten. Lehen ekonomikoan, gizarte mailan eta ingurumenaren mailan. Orduan, agenda honek 17 garapen iraunkorreko helburu dauzka, hemen daudela, eta 169 xede. Bai? Eta, garrantzitsuena da, nik uste hemen globala dela, hau da, munduko estatukide desberdinek aitorpen hori sinatu dutela, eta baita ere, eta lehen esate zuen alkateak, baina nolabait ere eremu lokalari, eskualdeko eremuei ematen zaien garrantzia, ez? Hemen dago aitorpen bat edo rekonozimendu bat, helburu hauek ezin direla lortu, maila globalatik, baizik eta tokietatik. Orduan, maila lokalari, herriei, hiriei, eskualdei emate zaie garrantzia handia. Eta baita ere, sektore pribatuari eta publikoari eta elkarlanari, ez? Pixka sartuko naiz orain nola dauden garapen iraunkorreko helburu hauek zerri
zer ematen dioten garrantzia edo ze bilatzen duten, ez? Azken finean dauzkagu 5 eremu handi sailkatu ditzazkegu helburu hauek 5 eremu handitan. Lehenengo eremua izango litzateke oparotasuna. Honek hazkunde ekonomikoarekin zerikusia dauka, ez? Energia eskutxatzailea, adibidez, landuina eta hazkunde ekonomikoa, bederatzi berrikuntza eta infrastrukturak, baina gero ezberdintasunak eta hiri eta, hemendik ez dut ikusten, baina hiri eta komunitate iraunkorrak uste diala. Bigarren multzoa planetarekin zerikusia du. Hau da, nola guk babesten dugu lurra, lurreko bizitza, klima, nola dan gure ekoizpena eta kontsumoa azkenean iraunkorra edo arduratzailea eta baita ere urari dagokien garapenei, ezta? Beste multzo batek jendeari afektatzen dioten eremu desberdinetan dauka jarrita fokoa, ez? Adibidez, osasunean, kalitatezko hezkuntzan edo genero berdintasunean. Azkeneko biek bakearekin zerikusia dute eta azkenekoak lankidetzarekin. Hau da, garapen iraunkorreko helburuek aitortzen dute ezin dirala lortu helburu guzti hauek bakarka gobernuen aldetik bakarrik edo enpresaren partetik bakarrik, baizik eta beharrezkoak direla beraien lorpenean, bai gobernuak, bai sektore pribatu publikoek, bai herritarrek, bai tokiko eremuek eta bar lan egitea helburu hauen lorpenean, ez? Eta hau izango zen pixkat, hau da pixkat, ikuspegi orokor bat, garapen iraunkorreko helburuena. Badaude, lehen hitz egiten genuen neurketari buruz, eta badaude ekimen desberdinak laguntzen digutenak neurtzen nola ari garen helburu hauekiko aurreratzen, ez? Bai herrialde bezala edo bai hiri bezala, ez? Hemen ekarri dizuet bat, eta da nora apuntatu barret? Hemen. Eta hau da OCDEk garatu duen erraminta bat, hor daukazue weba, hor beran. Hor ikusten da bai euskararen logoaren azpian. Eta azken finean zer esaten du erraminta honek, ez? Egiten ditu 17 helburuak borobil honetan adierazi, eta kanpoko zirkunferentzia honek 2030ean lortu beharko genituzke balioak adierazten ditu. Bakoitzarekiko, bai? Eta gero zer egiten du, gero kokatu egiten gaitu. Adibidez, nik Donostia aukeratu dut. Orduan Donostia hemen isladatuta dago borobiltxo urdin honetan. Orduan Donostiak adibidez bakearekin zerikusia daukan helburuarek lortu du dagoeneko. Bai? Gero sartu zaitezkete web honetan eta begiratu, hiri desberdinak, herrialde desberdinak eta bar. Adibidez hemen, borobiltxo hori honek estatuari dagokion borobiltxoa da. Adibidez, estatu mailan eta goseari dagokionez ere lortu ditugu helburuak. Ezin daiteke izan bestela, ez? Azkenean, adibidez, helburu honek garrantzia handia du beste herrialde batzuntzako, baina hemen ez daukagu gosea, ez? Baina Afrikako beste herrialde batzutan segurazki. Berriz, nola gaude adibidez, pixkat azpimarratu ditut, guk estatu mailan baino okerro gauden Donostia, helburuen lorpena, ez? Eta hor estatu mailan baino okerro egongo gaude energia eskuragarri eta eskutxatzailean, hemen, ikusten duzue, hau da, ez? 7. Hiri eta komunitate iraunkorrak, 11. hemen, eta 15. lehorreko bizitzaren babesa.
ikusten duzu. Bestetik, hobe gauden, lorpen horretan, hobe gauden garapen iraunkorreko helburuen lorpenean izango litzateke, genero berdintasunean, lan duina eta hazkunde ekonomikoan, segurazki enpleguarekin zerikusia duena, ekoizpen eta kontsumo arduratsuan, gero hemen 13 klima babesteko ekintzak eta uretako bizitzan. Hemen ikusten dugun bezala, oraindik lana daukagu egiteko ia garapen iraunkorreko helburu guztietan edo gehienetan, ez? Gogora dezakegu azkenean azken balioak 2030ean lortu beharreko balioak direla. Orduan, oraindik badago lana, ez? Eta honi lotuta, eta ikusten dugun bezala, ez gaude, oraindik urrun gaude, hamarkada hau 2020-2030 hamarkada ezarpen hamarkada omen da. Azkenean, garapen helburu horiekiko lorpenean esfortzo gehiena egin behar den hamarkada bezala definitu da. Bai? Orduan, oraindik badugu denbora, ez? Eta hemen ere baita azpimarratzen ditut, erraminta honek identifikatzen ditu Donostiaren biztanleria antzekoa duten beste 2 hiri hobeto ari direla egiten helburuen lorpenean. Eta horiek izango zian Wetzlar eta Prato Italian, adibidez. Bai? Guk orkestran ere, eta ez garapen iraunkorreko helburuekin lotuta, baino bai helburu hauen atzean dauden dimentsio askoekin lotuta, 2016tik ari gera lanean Europar Batasunarekin, baita ere neurtzen zein den gizarte aurrerapena Europar Batasuneko erregio guztietan. Bai? Azken finean, Europar Batasunak 2016 urtean, 2015ean bere agendan sartu zuen prioridade hori edo lehentasun hori, beharrezkoa zala gizarte aurrerapena neurtzea, ezta? Eta zer da gizarte aurrerapena? Gizarte aurrerapenaren indizea egiten du nola baita ere, neurtu nola ari den gizarte bat aurreratzen alderdi, ingurumeneko alderdietan eta sozialetan, bakarrik. Eta kanpo uzten du ekonomikoa, bai? Bakarrik soziala eta ingurumenekoa. Eta ez da nahi, badakizu, hau izango litzateke laburpen bat zer neurtzen dugun, ez? Zer neurtzen dugun gizarte aurrerapenaren indizean, ez? Eta, ikusten dituzu hemen azkenean adierazle asko daudela, eta ez nuke nahi zuek nahaztu, baina azken finean, neurtzen duguna hemen zer da, nola ari garen aurreratzen oinarrizko giza beharretan, eta honekin esan nahi dugu, adibidez nutrizioa, ura, etxe bizitza eta segurtasun pertsonala, ez? Bigarrenik, nola ari garen aurreratzen ongizatearen oinarrietan. Zeintzu dira, honen arabera ongizatearen oinarriak, oinarrizko ezagutzarako sarbidea, hezkuntzara, informazio eta komunikazio sarbidea, osasuna eta ongizatea, eta ekosistemaren jasangarritasuna. Eta azkenik, 3. dimentsioa aukerekin zerikusia du. Hau da, ze eskubide pertsonalak, norandainotian eskubide pertsonalak, baita ere askatasun pertsonal eta hautaketa, tolerantzia eta hezkuntza aurreratua. Orduan, hau dana neurtzen da Europar Batasuneko erregio guztientzako, eta ikusten da nola ari garen aurreratzen alderdi guzti hauetan, bai? Eta egiten duguna da alderatu. Guk nola egiten ari garen, baino gero alderatu hori gure antzerakoak diren beste eskualde batzuekin. Eta nola egiten ari garen eskualde horiekiko hobeto, berdin edo okerrago. Bai? Ekarri dizuet, hau 2016an atea zen indize bat da, eskuragarri dago webgunean, norbaitek nahiko balu, eskatzea dauka, ez baldin badu aurkitzen webgunean, baino 2016an kaleratu zen indize hau eta orain abenduak 2,
2020ko indize berria kaleratuko da. Eta interesgarria izango da ikustean nola egin duen, ez? Edo zer aldaketa eduki duen gizarte aurrerapen indizeak, 4 urteetan, eta nola egin dugun gora edo bera, ez? Hau da, adibidez, kuadro bat, ez? Erakusten diguna 2016an adibidez Euskal Herria nola egiten ari zen, ez? Eta, bakarrikan lau datu asko diala, ez? Eta ingeles ez dagoela, barkatuko idazue, baina horrela dago webgunean. Eta adibidez, ez ikusten da, kontutan eukita, 102. erregioa gerala, ez? Pixkat indize konposatuan. Eta nola egiten ari gera, adibidez, eta nola irakurtzen da nahu, ez? Adibidez, nutrizioan, 8. gera oso ondo gaude. Baina pelota berde honek zer esan nahi du? Esan nahi duena da gaina gu bezalako erregiokiko, gure emaitza ekonomiko berdinak dituzten erregiokiko hobeto egiten ari garela. Hau da posizioa erregio guztiekiko eta gaine honek adierazten du gu bezalako emaitza ekonomikoak dituzten erregiokiko ondo egiten ari gara. Adibidez, baldimagoaz onera, segurtasun pertsonala, ikusten dugu 3. gerala rankingan, baina ez gaudela egiten ondo gu bezalakoak diren, edo neutraltasun bat dagola, gu bezalako errenta duten beste erregiokiko. Zer esan nahi du? Segurazki gu bezalakoak diren erregioitak horiek gu baino hobeto daude, lehenengo eta 2. posizioan daude. Orduan ezin dezakegu esan ondo egiten ari garela, badaudelako beste batzuk gu antzerakoak direnak hobeto egiten ari direnak. Eta hau da pixkat irakurketa, ez? Eskema honen edo irakurketa. Eta honek, gonbidatzen zaituzte denak, baina izango da ere onlineko aurkezpen bat Europar Batasunekoa, eta indizea aurkeztuko dute, eta gero erregio desberdinak aurkeztuko dute ere nola erabiltzen ari diran, deitzen dioten bezala, kuadro hau, ez? Nola erabiltzen duten beraien politiketarako, eta nola erabiltzen dute erabakiak hartzeko beraien erregioetan. Eta orkestrak parte hartu duen ikerketa bat izan da, eta benetan interesgarria erregioak entzutea, pintzat. Nola, no? Bale. Zer ikusten dugu, zer ikusten dugu indize hau alderatzen baldin badugu emaitza ekonomikoekin, ez? Ikusten da, naiz eta emaitza ekonomiko handiak izan, horrek ez dula zergatikan gizarte aurrerapen altu batean ez dula zergatikan emaitza eduki behar. Ulertzen duzue, azkenean ez dago korrespondentzia linealik, ez da. Gero eta diru gehiago, gero eta giza aurrerapen handiagoa. Hori ez da egia, ez da horrela. Ni gehiago edo renta hobeagoa izan dezaket, baino berriz giza aurrerapenean makal nabil. Orduan hor daude beste hainbeste erabaki, honetan nolabait ere afektatzen dutena. Bai? Hartzen baldin baditugu, 17 helburuak, nola ikusten ari gera krisiak eragiten ari dela, ez da? Eta, egia esan, eskema honek, tristura ematen du, ez? Zatekan ikusten da, krisiak eragiten ari dela, guztietan, ez? Eta, adibidez, diru sarreran galtzea, gizarteko segmentu ahulenak eta familiak pobrezian sartzen ditu, orduan horrek eragiten dio pobreziaren desagertzearen helburuari, beste zeozer adibidez, urrutiko, hemen, ez? Urrutiko ikaskuntza ez dela ineraginkorra eta ez da guztiengatikan irisgarria, eta orduan hezkuntza kalitatezko hezkuntzari ere baita eragiten dio, krisiak edo COVID honen pandemiak. Bestetik ere adibidez, hemen ere klimarekiko badirudienez konpromesua edo enpresa eta
gobernu askoak hartutako konpromezua klimarekin, ez dago orain oso garbi edo ez dakigu txikiagoa den edo ez, baino irudipena dago baietz, txikiagoa izango da, gero zenbait lekuetan gatazka gehiago sortzen ari dira mundu mailan, gero hemen ekoizpenarena nun dago, orain ez dut ikusten, eta zer esan, osasun mailaren beherakadari buruz, ez? Orduan ikusten duzue, gaur egungo krisian, garrantzitsua dela edo ikusten dela segitun nola afektatzen dituzten garapen iraunkorreko helburuak eta honen atzerakada bat dagoela aitortu behar dela nolabait, ez? Helburu hauen ezarpenean, ezta? Noa denboraz. Pasako naiz igual azkeneko hausnarketara, zaitik anezakin nola nabilen, denboraz, eta guztionek, nola afektatu dezake pixkate euskal enpresaren errola, edo zein izan daiteke euskal enpresaren rola. Nik ez daki zein dan, eta gero, azkenean zuei entzungo dizuetez, hausnarketa hauetan, baino, kartzen dizuedana da, zer deialdi egiten dan, ez? Erakunde desberdinatatei enpresa pribatuei, ez? Eta zer eskatze zaien. Eta, azkenean eskatze zaiena, batez ere da, indar berritze fase batean, erakunde pribatuak pixkat aleginak eramatea, eremu jasangarrietara, bidezkoagoetara eta solidarioagoetara. Eta hori nola egiten da nola baitez, eta hemen dauzkagu deialdi desberdinak adibidez, hor daukagu lanaren nazioarteko erakundeak nola baita esaten du, saiatu behar dela, ekonomia eta enplegua sustatzea, baino lankideak ere baita babestea eta gizarte elkarrizketa bidez konponbideak bilatzea, ez? Bestetik ere, nazioarteko moneta funtsak, deialdi bat egiten die sektore pribatuei, eta printzipio desberdinak jartzen ditu abian enpresentzako pixkat printzipio hauen arabera garatzeko, ez? Eta azkenian Global Compactek ere baita, badauzka 10 printzipio inspiratzaile, enpresa hauek garapena edo enpresa hauen garapena pixkat eremu hauetara eramateko, ez? Eremu hauetara, eta printzipioak ere eskuragarri dituzue hortxe Global Compacten, ez? Eta daude gida asko daude enpresarentzako, jarraitu daitezkeenak pixkat hausnarketa bat egiteko enpresen barruan alderdi guzti hauei buruz, ezta? Eta, azkenikan bukatu nahi dute, sarreratxo hau, erakutsiz, marko hau ere, SDG Kompasek kaleratu zuen, eta da marko bat, hausnarketa bat egiteko enpresaren barruan, garapen iraunkorreko helburu hauek integratzeko, ez? Ezak eskatzen duena da, integratu eta zuen negozioak bideratu pixkat helburu hauetara, ez? Esaten du gutxi gora bera. Eta eskatzen die enpresei, nola egin dezakezue, hola, labur eta xume. Lehengo pausua da ulertu zer esan nahi duen bakoitzak, ez da? Eta bigarren pausua da, eta zuek, zuen aktibidadearen arabera, nun jarriko zenituzkete lehentasunak, ez? Ze helbururi joko diozue, edo zuen aktibidadeen bitartez ze helburu hobetu dezakezue, ez? Gero hirugarren pausua esaten, hori horrela baldin bada, zuen hausnarketa estrategikoetan, helburu hauen ezarpena egitea konbeni da, ez? Gero, hori horrela baldin bada, eraman itzazue helburu hauek zuen operazio guztietara, eta zuen departamentu guztietara, eta azkenik komunikatu ezazue, bai kanpora, bai barrura, zein dan enpresak hartutako edo hasitako eraldapen hori. Eta, eta honekin bukatzen dut, eta
nik uste hemen baita UPV-ko norbait egongo dela eta pixka lotzeko garapen iraunkorreko helburu hauek hizkuntza aniztasunarekin ere, ez? Badago erakunde asko faltan botatzen dutela adibidez kulturarekin lotutako helburu bat, ez? Eta kulturaren barruan baita ere hizkuntza dagoela usten dut. Eta hau ez dela bakarrikan nik uste hemendikan ateratzen den aldarrikapen bat, Euskal Herritik, baizik eta beste hainbeste lekutatik, ez? Orduan, benetan interesa handia dut hausnarketa honetan parte hartzeko, eta, espero dut, honekin pixkat argi gelditu izana gure, hurbilketa lehiakortasunari eta ez utzi inorratzean kontzeptuari. Eta mila esker denei. Mila esker zuri, Uxue, eta lehen hitzaldian ere aipatu duzun bezala, bakarka beharrean, pandemia zaratago, elkarrekin eraikitzen dugun etorkizun oparoago bat. Denok gaian kokatuta, orain sakontzeari ekinen diogu, eta euskalgintzan maiz esaten den bezala, murgiltze faseari ekinen diogu. Iraunkortasuna eta hazkunde ekonomikoa. Posible aldira biak batera. Horren inguruan arituko dira oraingoan hizlariak, Eguzki Urteagaren batutapean. Solasaldiaren ondoren, galderak egiteko tartea ere izanen duzue, bai hemen zaudetenok, eta bai internet bidez etxetik jarraitzen zabiltzatenok ere bai, streamingeko txatean zuen galderak idatzi, eta Eguzkik helaraziko dizkie hizlariei. Gogoan izan ere, enpresarean azoka 2020 traolaren bidez, hemen jasotako irudi eta esaten diren guztien inguruan, edo zer gauza, aske zaretela, sare sozialetan ere mezuak idazteko. Beraz, Eguzkiri emanen diot pasua, eta gogoratu kafetxoa ere hartzeko aukera baduzuela, lotxari gabe, Eguzki, bai? Eskerrik asko denei onera hurbiltzeagatik eta antolatzaileei ekitaldi hau antolatzeagatik. Argi dagoena da, aldez aurretik egin den aurkezpena oso ondo etorri dala, pixkat gaia kokatzeko eta ondorengo mahai ingurua elikatzeko ere baliogarria izango dela. Lehen aipatu den bezala, solasaldiaren gaia izango da iraunkortasuna eta hazkunde ekonomikoa, eta bereziki bi galdera nagusi erantzun nahi zaie. Lehenik eta behin, zein da iraunkortasunaren irizpidea negozio estrategian txertatzeko bidean, eta bigarren galdera izango litzateke, hazkunde ekonomikoa eta iraunkortasuna bateragarriak aldira. Eta orduan, gure planteamendu guztia horren inguruan antolatuko dugu. Mai inguruaren nondik norakoari dagokionez, lehenik eta behin, nik hizlariak aurkeztuko ditut, laburki bada ere, ondoren hizlari bakoitzak edukiko ditu 5 edo 7 minutu bere planteamentua azaltzeko. Ostean, bakoitzari galdera bana egingo dizuet, pixka bat eztabaida hasteko eta pizteko, eta helburua da alde neurrian zuen artean ere eztabaida eta trukaketa egon dadin, eta azkenean komentatu den bezala, bai hemen modu presentzialean zaudetenei eta baita online bidez ekitaldia jarraitzen dutenei, aukera izango dute, beren galderak planteatzeko, eta nik helaraziko dizkizuet. Beraz, hizlarien aurkezpenari dagokionez, hasiko gara, Iratxe Olabarrirekin, bera Bilbotarra da, Bilboko Ingenieritza Eskolako Telekomunikazioetako ingenieria da, azken ikasketa urtea Bresteko École Nationale Supérieure de Télécommunication de Bretagne egina du, eta karrera amaierako proiektua Sydneyko Red Firm Broadband Networks Startup-en gauzatua dauka. Australiatik bueltan, Inge Timen hasi zen lanean 2002 garren urtean, eta ordutik bertan jarraitzen du, beti salbenta mundura lotuta.
hasieran tren trakzio eta energia sareen alorretan, eta 2007tik gaur egun arte portu eta itsasontzien trakzio sektorean salbenta arduradun bezala. Ondoren daukagu Gotzone Olarra, bera ere bilbotarra, kazetaritzan lizentziatua da, 20 urte daramatza Oxfam Intermonen, non voluntario gisa hasi zen, bidezko merkataritza arloan aritu da urte askotan, eta gaur egun kanpaina arloan dihardu voluntarioen taldei bultzada ematen eta ekintzetarako baliabideen diseinuan. Kanpainok egiten dira bidezkoak ez diren egoerak salatzeko, proposamenak aurkeztu eta eztabaida publikoa sustatzeko eta bultzatzeko, eta inzidentzia politikoa edukitzeko alden neurrian noski. Eta azkenik daukagu Ibon Antero, industria ingenieria da, BMA gradu ondoa dauka Mondragon Unibertsitatean kooperatibigintza espezializazioan, bere ibilbide profesionala arraseteko esperientzia kooperatiboari lotua dago, Ikerlan ikerketa zentroan hasi zen ikertzaile, eta ondoren Mundukide Fundazioan Latinoamerikarako garapenerako lankidetza programen arduraduna izan zen. Gaur egun Mondragoneko gizarte eraldaketaren arduraduna da, eta taldeko kooperatiben iraunkortasun estrategiak garatzen laguntzen du, 21. mendeko gizarte eta ingurumen erronka handiei erantzungo dien lankidetzan oinarritutako ekosistema berritzailea sustatuz. Beraz, behin aurkezpenak eginda, pasa gaitezen hizlari bakoitzaren aurkezpenetara, eta ondo iduritzen bazaizue, Iratxe Olabarrirekin hasiko gara. Zurea da hitza. Egun ondan hori, eskerrik asko eguzki aurkezpenagaitik. Eskerrik asko bai euskerari elkartea osatzen dozun guztioi be bai, jardunaldi hau prestatzagaitik, agozan egoeran, esan erraza izango, eta gu gonbidatu gaituzuelako. Ingetiamentzako ore bada hemen egotea. Eguzkik esan dauenez, 18 urte daro da Ingetiamen lanean, beti salmenta mundura lotuta, eta agian solasaldi honetan Ingetiam kokatzeko zer garen, nortzuk garen eta zer egiten dugun laburki azalduko dut. Ingetiam energia elektrikoaren eraldaketan espezializatuta dagoan nazioarteko talde teknologikoa da. 1972 urtean sortu ginen Bilbon, gaur egun sedea Zamudion daukagu, baina mundu osoan zehar edatuta gagoz, 4.100 pertsona gara eta 24 herrialde baino gehiagotan finkatuta gagoz. Gure garapen teknologikoa ondoko produktuetan oinarritzen dugu. Alde batetik potentzia elektronika, inbertsoreak eta frekuentzia konbertidoreak bitarteko, bezalde batetik kontrol elektronika, hemen babesgailuak eta kontrolagailuak daukaguz, eta hirugarrenik indar markapenean, indar hemen bertan behazainen dago, egiten dugu zen makina elektriko eta hidrauliko rotatiboak. Hemen motorrak, sorgailuak eta pompak daukaguz. Gainera, gure eskaintza guzti hau, ingenieritza eta automazizazio proiektuek, bai eta lan eta mantentze zerbitzuek ere osotzen dabe. Beraz, gure produktu, sistema eta zerbitzu guzti honik ze alorretan erabiltzen dugu, ez? Adibidez, energia eolikoa, 80. hamarkadatik gauz energia eolikan lan egiten, eta gaur egungo merkatu kuotaren 8% daukagu, energia fotovoltaikoan, gero eta gehiago garatzen dabilen merkatu badala, energia hidraulikoan, itsas trakzioan, trenen trakzioan, mehatzaritzan eta metalen eraldaketan eta energia elektrikoaren sarearen sektorean. Hemen azpiestazioak barne. Beraz, azken baten, Ingetiamek daukan helburua edo beti bilatzen dauen helburua da, gero eta eragingarriagoa izango da energiaren sortzea, garraioa, banaketa eta kontsumoa bilatzea. Hori da gure helburua. Eta horretarako ikerketa eta garapena ezinbestekoa da. Ezin dugu ikerketa eta garapen barik ez ginak hemen egongo. Hain zuzen, gure urteko fakturazioaren 5% urtero ikerketa eta garapenean inbertitzen dugu. Beraz, argi dago, momentu honetan, transizio energetikoaren une garrantzitsu baten bizi garela, eta klimaren emergentzia gerotan nabariagoa da, ez? Danok bizi dugu munduko edozein lekutan eta pertsona guztiok une oro. Beraz, enpresetan esfortzu bat, berezi bat egin behar dugu zertarako. Gizartea deskarbonizatzen laguntzeko eta gero eta elektrikoagoa
eta iraunkorragoa dan gizarte bat lortu ahal izateko. Eta zentzu horretan, INGTAM taldetik 2019-2021 plan estrategiko berri bat sortu dugun, non gure helburu estrategikoak, usuek oso ondo azaldu dauzen, Agenda 2030ko helburu jasangarri horrekaz lerrokatzen dugu zan, ez? Eta gure helburu garrantzitsuena jasangarritasun hirukoitza izango da. Bai soziala, bai ekonomikoa eta ingurumenari dagokiona be. Eta ikusiko dugu zergatik soziala, gure interes taldentzako eta batez ere gure baitan dagozan pertsonentzako garapen aukerak sortu behar dugu. Baina beti ere ingurune babestu eta osasungarri baten barruan. Ekonomikoa, ezin dugulako biztaz galdu, hazkundea bermatuko dauen errentagarritasuna bilatu behar dugula. Eta azkenik, eta garrantziz pareko zelan ez, ingurumenari dagokiona, ez? Lehen esan dugu zen gure produktuak, gure zerbitzuak eta gure eskaintza guztiek guztiz errespetatu behar dabe ingurumena. Eta horregatik, gure administrazio kontseiluak, erantzukizun sozial korporatiboko politikaren esparruan, Agenda 2030ko 17 helburuetatik 8 hartu dauz eta horrekaz lerrokatzen gara. Zergatik 8 horrekaz, esan dugun plan estrategiko honetan gauzatu dugun misio eta ikuspegiagaz lerrokatuen dagozan 8 izango dira. Eta helburu honek lortzeko, zeresan handia dauka gure INGTAMek beraren izaera teknologiko eta industrialak. Orduan, labur ikusiko dugu zein dan gure misioa eta zein dan gure ikuspegia. Gure misioa, trantsizio energetiko globala bultzatzea izango da. Eta horretarako, lehen esan dugu zan 3 bektore teknologikoetan, guk goi mailako teknologia garatu eta aplikatu behar dugu. Eta zein da gure ikuspegia, hemendik eta belaunaldi bateko epean, non kontsumituko dugun energia gehiena berriztagarrietatik etorriko dan, INGTAMek erreferente izaten jarraitu gura dugu energia horren sortzean eta eraldaketan. Eta horretarako zer? Ikerketa eta garapena, ezinbestekoa da. Ikerketa eta garapenean jarraitu behar dugu gure eskaintza guztia ahalik eta lehiakorrena eta pertsonalizatuena izan daiten. Beraz, argi ikusten duguna da, INGTAMek azken baten apostu oso gogorra egiten dagoela energia berriztagarrietara eta energia barria kontsumitzera zuzenduta dagozan produktuen garapen horretako apostuan, ez? Eta hori zergatik, guk badaukagulako teknologia bat, eta teknologia hori azken bedez, irtenbide izango da gizartea deskarbonizatzeko, ez? Edo horretan pausu garrantzitsu bat emongo dugu. Eta orduan, zentzu honetan, gainera guk badaukaguz gure makina elektrikoak eta frekuentzia bihurgailuak lehen esan dugu zenak, eta horrek erabiltzen dugunean, efizientzia energetikoaren hobekuntza oso nabari izango da sektore askotan. Lehen esan dugun, industria sektoretan, mehatzaritzan eta itsas garraioan eta tren trakzioan bereziki. Ze momentu honetan bagoz bebai berba egiten mugikortasun jasangarriari buruz. Eta itsasontzietan eta trenetan. Hain zuzen, garraio bideo honek sortzen daben kutsadura, gure produktuei esker asko murrizten dugu eta kasuren baten guztik desagertarazi bebai egin ahal izango dugu. Erosakin momentu bat eukiko dugu azkenango astetan barrietan egondan, hortze itsasontzia, Euskadi mailan lehenengoa izan dena, igual apur bat komentatu ahal izango dugu. Sistema hibrido bat dauka eta itsasontzi elektrikoa da, hemen garatu duguna. Beraz, azken baten, INGTAren enkarpena zer da? Deskarbonizazioa, etorkizun elektrifikatu bat lortzea, eta horretarako protagonista izan gura dugu, eta uste dugu izan gaitekezala, transizio energetiko honetan. Eta guzti hori esan dugu moduan, jasangarritasun hirukoitz horretan oinarrituta. Gutzako 3 hanka horrek, ingurumena, pertsonak, soziala eta ekonomikoak izatea zinbestekoa dira, eta ez gutzako bakarrik ulertzen dugu edozein negoziok gaur egun aurrera egiteko eta garatzeko 3 hanka horrek eduki behar dauzela. Eta hanketako batek bera egiten bada, egonkortasuna galtzen da eta proiektuak bera egin leike inolako arazo barik. Eta hori, gutzako kontutan edukin da INGTAmen bihotza pertsona garala. Pertsona gara inolako zarantza barik, gure aktiborik garrantzitsuena. Eta horregaitik proiektu honeri eta pertsonak berehala atzekitzen gatzakoz guk sortzen dugunak gero eta konbentzituago eta
gero eta kontzientziatuago gagozalako gudanok egiten dugun lanak zelango garrantzia daukan danok bilatzen gagozan jasangarritasun honetan. Eta pertsonak erdibidean izatea INGTAMek betidanik eduki dauen oinarria da. Bai, 72an hasi ginen 10 pertsona ginala eta gaur egun 4.100 gara, baina beti INGTAMen garapena banakako pertsonen garapenean oinarritzen dugu. Hori gure nagusiek lortu eben, hainbesteko urtez eta hainbesteko esfortzuz eta dedikazioz, eta gure erronka hori da filosofia hori hartzea, eta filosofia horri eustea hasten garan enean, ez? Dana ondo badoa, hasten jarraituko dugu. Orduan, pertsonak oinarri izan da, INGTAM taldeak argi dauka hazkunde ekonomikoak etorkizuneko horrek lotuta egon behar dauela ingurumena guztiz errespetatzeagaz. Ezin da izan beste modu baten. Eta horregaitik, protagonista edo behintzat aktore printzipal izan gura dugu transizio energetiko honetan, guk jakin badakigulako eta danok badakigu etorkizuna barriztagarria izango dela, ala ez dela etorkizunik egongo. Eta hori da INGTAMetik, izan gura duguna, hori da guk kokatzeko, laguntzen badugu, jasangarritasunaren bide honetan. Eskerrik asko. Denbora agortu dodan, ez? Oso ongi. Agortu dut, justo. Denbora motzean, oso ondo orkestu duzu azken finean, bai zure enpresa eta egiten duzuten lana. Pasa gaitezen orain, Ibon Anteroren aurkezpenera, zurea da hitza. Zerto, mila esker, lehenik eta behin eguzki aurkezpenagatik eta gonbidapenagatik ere aberasgarria, interesgarria eta aberasgarria da olako espazioetan parte hartu eta elkarrengandik ikasten joaten. Nik hiru ideia edo hiru mezu laburre bota nahiko nituzke hasiera batean. Lehena, guzti honen funtsean edo oinarrian zergatiak, zergatik eta zertarakoak, hori inguruan ideia batzuk. Ostean, honekiko hurbilpena zein izan den, gure kooperatiba esperientziatik eta kooperatiba eredutik zein den hurbilpena, eta hirugarren ideia moduan zertan ari garen, ez? Orain gaur egun. Orduan, hasteko lehenbiziko ideia horretan eta apur bat, aurretik bai zuek eta hasierako sarreran esan dien ideiekin lotuz, enpresaren ikuspegitik gero eta presentzia edo interpelazio zuzenago badago, mundua pertsonak eta oparutasunaren inguruan rol aktiboago bat edukitzeko, ez? Nolabait, aurreko mendean enpresaren ikuspegitik justizia soziala, giza eskubideak eta alderdi sozialetik eta egon dira foko asko, baina nolabait konturatu gara sistema ekonomikoa sistema ireki badala, ez dela sistema itxi bat, behar dituela sarrera batzuk, baliabide natural batzuk, eta badituela irtera batzuk, hau da, hondakinak eta emisioak eta barre sortzen dituela. Orduan nolabait badago funtsean paradigma aldaketa bat, eta nik esango nuke bi ideia edo bi zutabe dituenak, ez? Batetik aurretik aipatu den aldaketa, hau da, aberastasunetik ongizaterako aldaketa, barte produktu gordinetik haratago zer, hori nolabait eraldaketa funtsesko bat, eta bestea, esan guke dela, ekonomia edo sistema degeneratibo batetik, hau da, ekoiztu erabili eta bota, nola pasatzen garen sistema regeneratibo bateruntz, ez? Hau da, ekonomia zirkularrean eta berreralpinean oinarritua dagoen sistema batean, ez? Orduan, nolabait, enpresa eta erakundeak horretarako diseinatuak egon behar dute, hori da erronka, nolabait, eta horretan planetaren muga biofisikoak, eta pertsona eta gizartearen ongizatea zentruan eduki, ez. Eta nolabait honek eskatzen duena, ez da hazkundearen ritmoa aldatzea, baizik, hazkundearen izaera eta norabidea aldatzea. Eta nik uste, gaur egungo kontestuan, horretarako teknologia garapena badugu, baina horrek norabide bat behar du, ez? Nik uste,
bai enpresatik inbertsioak eta erakunde publikotatik politikak diseinatzerakoan, helburu nagusi horiek eduki behar dira zentroan. Gaur egun, bolo-bolo gabitz danok Europar errekuperaziorako fondoekin zer, nik uste fondo horiek aukera paregabea, historikoa, eskaintzen dutela hazkundearen norabide hori eta izaera hori aldatzeko. Eta bigarren ideia guzti honera, pixkate Mondragon eta izaera eredu kooperatibo honetatik egin dugun hurbilpena zein izan da, ez? Hasteko egin duguna da gure barrura begiratu eta ikusi zeintzu diran gizarteari ekarpena egiten dioten elementu propioak, ez? Eta nolabait, balioan jarri jada egiten duguna, baina era berean galderak egin ere, pixkat garapen iraunkorrerako marko honen barruan, galdera horiek mugi dezaten gure sistema gauzak hobetzera, ez? Eta hor identifikatzen ditugun hutsuneak hobetzeraz. Orduan, abia puntu moduan identifikatu ditugun elementu hauek, nolabait gure eredu kooperatiboak gizarteari egiten dion ekarpenaren inguruan, zerikusia daukate lurraldearen garapen sozioekonomikoan erreferente garen sistema bat garela, nolabait etorkizuneko pasadako gaur egungo eta etorkizuneko belaunaldiei begira dagoena, aberastasuna sortu, baina era berean banatzeko gaitasuna duen, hau da, ez da modelo nordikoetan edo lehen aipatu den moduan sistema publikoak berbanaketa bat egiten duela, baizik gure kasuan ulertzen dugu banaketa hori hasieratik ematen dela, horregatik ez dugu berbanaketaren inguruan hitz egiten, baizik aberastasun banaketaren inguruan. Ereduak berak uste dugu pertsona erdigunean jartzen duela, demokrazia ekartzen duelako enpresara, eta gobernantza ereduak berak bermatzen duelako transparentzia parte hartze integral bat, bai jabetzan, bai kudeaketan eta bai etekinetan. Uste dugu ere enplegu iraunkorra ez bakarrik kantidadean, baizik kalidadean ere helburu sozial moduan ekarpen interesgarri bat egiten diogula gizarteari eta gure inguruko gizarteari ere. Gure ekosistema bai uste dugu interkooperazio sistema eta mekanismo interesgarriagoak ditugula, nolabait elkartasuna bultzatzen dutena kooperatiben artean, baina horrek ere arlo enpresarialean indarguneak eta resilientzia ematen dutenak. Sortzen ditugula ikerketa eta garapena enpresa eta unibertsitatearen arteko gaur hemen ditugun ekosistema modukoak, non ezagutza eta sorkuntza lurraldeari atxikituta geratzen den. Eta hortik haratago, enpresa jardunaz haratago, hainbat ekimen egiten direla, ez? Nolabait kultura, kasuan hainbat kooperatiba euskararen erabileran eta sustapenean oso konprometitu daude, gero ikusiko dugun moduan, baina badagoela enpresa jardunaz haratago beste aktitude proaktibo bat gauzak bultzatzeko, ez. Orduan, hortik haratago egiten ditugun galderak, azkenean sektore anitzetan ari dihardugun kooperatibak gaude, bai finantza alorrean, bai distribuzioan, ezagutzan eta industrian batez ere. Mondragon taldeak 100 kooperatiba inguru ditu, 170 industrian izango da. Horretan, sustatzen edo bultzatzen ari garena da, lehenik eta behin, aurtengo kongresuak definitu duen hurrengo 4 urtetarako politika sozioenpresarialak erronka estrategiko moduan jartzen du iraunkortasunaren marko hau, ez? Eta nolabait egiten duguna da enpresa kooperatiba bakoitzaren sektore produktu baliokatearen azterketa eta bertan nolabait ikusi zeintzu diran
bere jardunean relevanteak edo eraldatu beharra dituen alorrak, eta hori horretarako gero hobekuntzak eta planak definitu, ezta. Nolabait nik uste dut guzti honetan badagoela enpresa alorretik kudeatzen dira gai asko, kudeatzen dira finantzak eta ekonomia, kudeatzen dira personak, baina gero eta gehiago kudeatu behar dira beste gauza hauek ere, ezta. Euskararen alorra berdin, kudeatzen ditugu elebitasun tasak, euskararen erabilera bileretan, eta kudeaketa horrek neurgailuak definitzen ditu eta horretarako hobekuntza planak definitzen ditu. Ikusten iraunkortasunaren marko honek aktitude edo zera berdina, sistema berdinak, arlo estrategikoan definitu zeintzuk diran eraldatu beharra ditugun sistemak, prozedurak eta gero horretarako estrategiak eta ekintzak garatu, ezta. Horretan ari gara, azkenean, enpresa eta kooperatiba ezberdinak ibilbide garapen evolutibo ezberdina daukate, baditugu eroski moduko enpresak jasangarritasuna, osasuna, zentruan jarri dutenak, duela denbora bat eta ibilbide bat eginda daukatelak. Beste finantza alorrean laboral kutxak adibidez ere, ibilbide luze bat dauka guzti honetan, segurazki industrian daukagu, aurrera pauso eta erronka handiena, eta nolabait markatu duguna da, bakoitzaren, kooperatiba bakoitzaren estadioa zein dan, eta urrengo estadiora mugitzeko zeintzu diren pausoak, estrategiak eta erronkak. Euskara era laburrean, ez da denboraz pasan da izen, edo... Eskerrik asko Ibon, hain aurkezpen argia eta pedagogikoa egiteagatik, eta orain pasatuko gara hirugarren azalpenera, Gotzone Olarrak egingo duena, zure da hitza. Eskerrik asko, eta eskerrik asko gonbiteagatik. Oxfam Intelmon lankidetzarako erakundea izanik, hasierako hitzaldian ikusi ditugun helburuak bultzatzea, azken batean du helburu. Orduan, ez dut errepikatu nahi, esan dena, nahiko argi azaldu dira, baina bai azpimarratu nahiko dituzke gauza batzuk, ez? Helburuok 5 aldaketa bultzatu nahiko dituzketela, eta bata eta aurreko hitzaldiaren izenburua zena, inor atzean ez ustea. Garapen iraunkorra ardatz bilakatu dadila, ekonomia eraldatzea, bakea bultzatzea, eta mundu mailako hitzarmena helburuok mundu mailan bete daitezen. Helburuok mundu osorako direlako, eta bai gertatzen dena da lurralde bakoitzari egokitzen zaizkiola, ez? Adibidez, 7. hartuko bagenu energiaren arlokoa, herrialde batzutan egin beharko dute lehenengo eta behin jende guztiak argi indarra izan dezala, eta beste lurralde batzuetan gertatuko da aldiz, energia kontsumoa murriztu behar dugula. Orduan, oso muturreko helburuak ematen du direla herrialde batzuetan zein besteetan, baina beti kontutan izan behar da, bai hemen eta orain, hemen Euskal Herrian eta orain gaur egun egin behar duguna, baina baita ere guk hemen orain lehen egin duguna eta etorkizunean egiten duguna beste leku batzuetan zer eragin daukan, eta baita ere kontutan hartu behar dugu, batez ere etorkizunari begira, datozen belaunaldiei begira, zer egiten du ari garen orain eta zer eragin izan dezaken. Erronka denok bat egitea. Denok bat egitea, enpresak, gobernuak, hiritarrak, maila guztietan. Eta mugarria zein da, azken batean borondatea behar duela bakoitzarena, denena.
voluntarioa dela eta, bueno, kontsentsura heltzea ez dela gauza erraza, ez? Oxfam Intermonek UNICEFekin eta World Wildlife Fundekin garapen iraunkorra bultzatzeko aliantza osatzen dugu eta, bueno, hasi ginen hasieratik, 15-etik bultzada ematen. 16an atera genuen lehenengo urtea beteta txosten bat, eta, bueno, hor ikusi genuen ze bide daramagun kasu honetan estatu mailan. Eta, bueno, hor azaltzen zen bidea, etzan egia esan oso ona, aurrerapenak oso gutxi ziren. Hor aipatzen genuen behar zela lidertza, behar zela estrategia, behar direla zehaztu adierazleak eta politikak aldatu egin behar direla. Adibidez, gauza batzuk edo proposamen batzuk azaltzearren, gizarte babeserako inbertsio publikoa behar zela, osasun sistema indartzea eta baliabideak eskaintzea, soldata arrakala genero, soldata arrakala bereziki ezabatzeko neurriak hartu behar zirela, energia berrigarrien aldeko apostua, pobrezia energetikoaren aurkako borroka, lan duinerako adibidez gutxieneko soldataren igoera, karbono gutxirako transizioa bultzatu, migrazioentzako bide seguruak ezarri, edo garapenerako hitzarmen globala. Oxfamek bereziki desberdintasuna lantzen du, batez ere azkenengo urteetan, eta hor 10. helburua hartuta, hor aipatzen genituen, orduan, 16an, lan duina behartzela bultzatu, bai ordutegi dagokienez, eta bai soldatari dagokienak ez. Gutxieneko soldataren igoerarekin, bat 10 eskalan sartuta, eta genero soldata arrakala desagertaraziz. Behatzala bultzatu bidezko fiskalidadea zerga saiesketen kontra eta privilegioak hautsita. Behatzala osasun eta hezkuntza errekorteak desegin, orduan egin zirenak. Gizarte babeserako aurrekontua igo behartzala, lankidetzarako baliabideak gehitu, eta ekonomia eta gizarte eskubideak bermatu, lehentasuna emanik konstituzioa bera aldatuz. Orduan 16an, aurrera pausoak oso gutxi ziren. 19an antolatu genuen beste batzuekin batera 2030 agendari buruzko aktorean hitzen foroa, eta hor landu zidan helburuok 3 galderaren inguruan. Galderok ziren, barne produktu gordinaz gain nola neurtu garapen iraunkorra, lehen ere erantzun dugu horren gainean. Bigarrena zan, zer neurri hartu beharko lirateke inoratzean ez usteko. Eta 3. zan, nola egin elikagaien ekoizpena eta kontsumoa iraunkor bilakatzeko, hain zuzen ekoizpen sistema horretan ikusten direlako gap asko. Taldetan banatuta eta adostutakoak izan ziren argitzekoan jendeak adierazle ekonomikoak ez direla nahikoak, lehen ere esan dago hori. Batez ere, adierazle ekonomikoak epe laburrekoak izaten direlako, eta epe luzerako eraginak, ondorioak ez dituztelako ikusten. Sartu beharko lirateke gizarte eta inguruari buruzko adierazleak. Lan ikusi dugu, gizarte aurrera bidean indizea,
bueno, alako proposamenak izan ziren asko, neurtzeko benetan, edo berdefinitzeko benetan zertan hazkundea edo zertan garapena zeri esaten zaio, ez? Zer egin beharko lirateke inoratzean nazusteko, hezkuntza, osasuna eta politiko publikoak orokorrean ekitatiboak izan beharko luketen. Behar da baita ere, ekonomia politikak, fiskalidade politikak, lan inguruko politikak berritu. Indartu egin behar da gizarte babesa eta sarrera bermea eta jakina genero desberdintasunaren aurkako borrokan. Lankidetza, nazioarteko lankidetza, ari garenean, pentsatu behar dugu ekidadera jotzeko lankidetza izan behar dela eta ez interes gutxi batzuen ingurukoa. Arlo publiko eta pribatuaren arteko akordioak behar dira, jakinda enpresak oso eragile importanteak direla, protagonistak direla gure bizimoduan, eta horiekin nahi eta nahi ez lan egin behar dela. Arlo pribatuari eskubideekiko eta iraunkortasunarekiko konpromisoa hartzeko eskatuko genieke. Baita ere, importantea da baztertuak parte hartzeko aukera ere izan ezaten. Eta, lehen esan dudanez, araudia ere eguneratu, eskubide sozialak eta inguruko eskubidea lehen mailara ekarrita, bigarren mailakoak edo simbolikoak izanik ezingo direlako garatu. Eta azkenik, nola elikagaien kontuan, eredu bidezko eta iraunkorrerako legeak bultzatu behar dira. Eta adibidez, Europa mailan PAK esaten zaiona, ez dago bide horretatik. Behar da arlo osoan, nekazaritzan, abeltzantzan, ekoizpen aldaketa estrukturala, eta beharrezkoa litzateke baita ere kontsumo ohituran aldaketa guzti hori euskarria izan izateko. Hori 2019an zen, eta hori guztia akabo. Akabo zen, 20an mundua etentzan, eta etenaldi horretan sartuta gaude, eta etenaldi honek mundu mailako krisia baino gehiago larrialdi egoeran gaude, sartuta, eta eragina oso handia izango da. Estatu mailan kalkuluak esaten dute, barne produktu gordina 12% jaitsiko dela, langabezia igoko dela 18%, milioi bat pertsona gehiago pobrezian biziko dela, 10 milioi pertsona inguru biziko dira pobrezian, populazioaren 23% inguru, mundu osoan izango dira daudenetik eta gehiago 1 milioi pertsona gehiago pobrezia larrian. Eta, finantza publikoak, behar ditugu, diru publiko horiek, orain inbertitu beharrezkoak diren kontuak, baina kutxa hori ustuz eta ustuz joango da, defizitak gora egingo du, zor publikoa igoko da, eta nolabait itzuliko gara 2008 edo urteko egoera horretara. Orduan momentu hartako gobernuek gurean eta beste leku
gehienetan esango nuke, errekorteetara joztutan, gauzak zuzentzeko edo, lana reforma, zergen igoera, gure galdera izango litzateke hori da bidea larrialdi egoera horretatik ateratzeko, hori da errepikatu nahi duguna, orduan errekorte horiek eta jende asko atzean utzi zuten, jende hori oraindik ez da zulo horretatik atera, orduan ze eragin izango dituzkete horiek. Orduan, larrialdi egoera denez eta larrialdi egoera mundiala denez, behar bada bestelako konpromisoak eskatzen ditu, ez? Denen konpromisoa eta ez ohizko neurriak ere bai, ez? Adibidez, guk proposatu dugu, irabazi ez ohizkoak izan dituztenei ahalegin gehiago eskatzea, egoera honetan, batzuk asko galdu dutelako, baina izan dira hori baino gehiago irabazi dutenak. Zerga berriak ezartzea, adibidez, internet mailan edo fiskalidade mailan, azken aldian izan da kongresuan hori aprobazioa, eta nazio artean, denon artean laguntza zabaldu, pandemia mundu osoan zabaldu delako, eta gertatuko delako herrialdeen arteko zuloa orain baino handiagoa ere izango dela. Behar du egoera honek esango genuke gizarte kontratu berria. Hiritarren, enpresen, gobernuen, merkatuaren arteko gizarte kontratu berria. Lehen aipatzen zen eta beti esaten da krisiak oportunitatea badirela, hori Asiatik datorkigun jakinduria, eta oraintxe momentu honetan non mundua apurtzen ari zaigun, daukagu aukera zenolako mundua eraiki nahi dugun erabakitzeko. Eta denen artean egin beharko genuke hori, sistema gizatiagoa izan dadin, mundua bidezkoagoa, zaintza erdian jarrita, planeta bera erdian jarrita, normalean egin ditugunak berpentsatuta, berdefinituta. Eskerrik asko, Gotzone, zure aurkezpen interesgarri hori egiteagatik, puntu asko ikutu dituzu, eta pandemiaren diagnostiko nahiko beltza izan arren, azken finean, puntu guzti horiek landu izana oso interesante izan da. Ondo iruditzen bat zaizue, eta pixkat eztabaida aste aldera, bakoitzari galdera bat planteatuko dizuet, eta eskatuko nizueke albezain labur erantzutea. Iratxe zurekin hasita ikusi dut, daukazutela proiektu bat hortze izenekoa, zuentzako bereziki garrantzitsua dena, hori baita zuen jasangarritasun hirukoitzaren momentuko adibiderik esanguratsuena. Orduan, eskatuko nizuke horren pixkat aurkezpen bat egiten albazenu laburki bada ere. Bai, adibide potolo bat da, badaukaguz bestein bat, baina oso gurea da, danona, hemen daukagulako, eta orduan baderitzot interesgarria dela minutu batzuk oneri eskaintzea. Hortze izan, ikerketa eta garapen proiektu estrategiko bat da, eta bere helburua kostaldean daukaguzan itsasontzien isurpenak ahalik eta gehien murriztea da. Eta hortze izena hartzen da, gure teknologia esartzen dugun itsasontziaren izena dendik hortze zalako. Hain zuzen, hortze Eusko Jaurlaritzako itsasontzi flotako itsasontzietako bat da, eta espaldidanik Pasaiako Blas de Lezo itsasarrantza bigarren hezkuntzako institutuak erabili izan dau eskola itsasontzilez.
Orduan, oindala 4 urte, INGTAMetik esan genuen zergaitik, ez dugu gure itsasontziak elektrifikatzeko teknologia hemengo itsasontzi baten jartzen, eta danontzako onurak ikaragarriak izango dira. Orduan hasi ginean, erakundekaz, beste enpresa pribatu batzukaz, eta ikerketa zentroekaz eta unibertsitatekaz berba egiten, eta olako zenbait erakundek, enpresak, unibertsitatek eta ikerketa zentru sortutako patzuergo bat sortu gendun, non INGTAMek lidergoa daroan, gure helburua itsasontzi hori, hortze hori hartu, eta teknologia barria jarri eta elektrifikatzea izan zen, eta 4 urte beranduago, helburu hori errealitate bilakatu da. Badaukagu hortze elektrifikatu bat, propulsio elektrikoa aukiko da orain, planta hibridoa da, eta barriro ere itsasontzi hori Pasaiako eskolak erabiliko dau, eskola itsasontzi moduan, eta gainera, hemen Euskal Herrian ez geunkan ikerketarako itsasontzi moduan bebai erabiliko dugu. Beraz, danontzako barri hon bada, eta hau, zer zan, azken baten, lehengo itsasontziak zer eukan, barne errekuntzako sorgailu diesel bat, eta motore diesel bat. Dano badakigu, motor dieselak zelango izurpenak daukazan, zelango izurpenak bai gazi dagokinez, eta bebai soinuei dagokinez, vibrazioak eta bar, eta kontsumoa. Eta orduan zer egin dugu? Aldaketa, motor diesel hori kendu, motor elektriko bat, lehen esan dugu, indarrek egiten dozera motor elektrikoak, motor elektriko hori no kontrolatzen dau, gure frekuentzia bihurgailu batek, eta gainera bateriak sartu dugu eta eguzki panelak. Barnerrekuntzako diesel egoana hori kendu eta txikiago bat jarri da. Onino bai, esan dugunako sistema hibridoa izango darako, zergaitik hibridoa. Segunetan non dagoan, edo modu guztiz elektriko baten funtzionatuko da itsasontzi honek, edo modu hibridoan, adibidez. Portuetako sarrera eta urteretan, edo alderdi babestu baten dagoenean, demagun Urdaibain, adibidez, edo operazio izia behar da ingurune baten, ikerketa lanak egiten da bienean, hor modu guztiz elektriko baten funtzionatuko da itsasontziak. Beraz, diesela kanpora, eta bateriek eta eguzki panelek hornituko dabe behar da energia elektrikoa, motorrea elektrikoak mugituko dago helizea, eta orduan, momentu honetan, lehen esaten gendun izurpenen murrezketa, momentu honetan izurpenak 0 izango dira, guztiz. Ez dugukiko ez izurpenik ez gazei dagokinekoak, ez soinuei akustikari dagokionekoak, erregaien kontsumoa momentu horretan 0koa izango da, eta oso, eta gaina isila izango da, ez? Gero, beste momentu batzutan, itsasoan barrenean dagoanean, modu hibrido baten funtzionatu ahal izango dau. Dana da, modu hibrido honetan bebai, guztira erregaien kontsumoa eta izurpenak 25% baten jaisten dira. Beraz, adibide hau, mentzionatu guran eban, gudanontzako interesgarria delako eta proiektu hau Euskadin diseinatu da, Euskadin garatu da, hemen probak, azken itsas probak, datorren astean ez bada urrengoan egingo jakoz, eta itzasontzia guztiz prest egongo da. Euskadin mailan holango lehenengo itsasontzia da, Espainian lehena bebai, eta munduan esku bateko atzamarrekaz igual kontadaik eguzen badiran. Beraz, oso gurea da, danokarro egoteko modukoa, eta nazioarteko referente bilakatzeko bokazioa dauka. Eta, hori da adibidez, gure jasangarritasunaren eta jasangarritasun hirukoitz hori bebai, ez Euskadi mugitzen daben 3 zutabek babesten dabe, alde batetik esan dugu, ez? Industria, gure teknologia hori sartzen dugulako, eta beste enpresa batzuk bebai sartzen dabe teknologia. Bestalde batetik, hezkuntza, hain garrantzitsua dugun hezkuntza, ez? Azken baten, teknologia barri honetan, Pasaiako eskolan, etorkizuneko gizon eta emakume izango diranek, teknologia barri hauetan trebatzeko aukera aukiko dabe. Eta gero, ikerketa mundua. Oin artez dugu euki ikerketa itsasontzirik hemen, oin ikerketa itsasontzia aukiko dugu, eta beraz, gudanontzako, gizartantzako onuragarria da, eta jasangarritasun hirukoitz horren adibide eder bada. Hori, gura nontzun zugazke partekatu, eta azken astetan gainera barrietan egon danez, malpur bat kontekstuan jartzeko zer dan.
Eskerrik asko proiektu hori aurkezteagatik. Iboni egingo diot ondorengo galdera. Mondragongo korporazioa osatzen duten kooperatibetan, Agenda 2030-aren kudeaketan, zein dira zuk ikusten dituzun oztopo eta elementu erreztatzaile nagusiak? Lehen aipatu duzu, besteak beste, Europatik 2021 eta 2022an funts batzuk etorriko direla eta garapen jasangarrira horietako batzuk norabidetuko direla. Zein dira zuk ikusten dituzun oztopoak eta aukerak? Bueno, nik uste ari garela, nolabait ikusten guzti honek dimentsio asko dituela eta enpresara ekartzean nolabait beste arlo batzuetan moduan kudeaketan sartu behar direla. Nik uste hemen gakoetako bat da guzti honetan ikustea benetan estrategian txertatzen dana, lidergo bat dagoela horretarako, eta nik esango nuke baita ere horrekin batera, nolabait ikustea, nik uste erronka potolo bat dela, bai gure kooperatibentzat, baina nik uste oro har enpresa munduarentzat, guzti hau ez ikustea enpresa jardunaretik aparte den zerbait, baizik integratzea, eta are gehiago esango nuke lehiakortasunarekin zerikusia handia daukala ikustea. Etorkizuna lehen Iratxek esan dugu, etorkizuna berdea izango da edo ez da izango, nik uste badagoela etorkizuna begira enpresentzat lehiakorrak izango diren elementu asko hemen. Transizio berdetik, baina baita ere justizia sozialetik, gauza bat bestea gabe ez da izango, hau da, ez da egongo eraldaketarik bakarrik alde batetik berdea bada, baina espalin badago justizia sozialek horren atzean, eta ez da ere alderantziz. Orduan nik uste hor erronka handi bat ala, honen hau estrategia mailan jarri eta kudeaketara jaistea, eta horretan lidergo bat edukitzea, eta horrekin batera negozioarekin lotzea. Nik uste hori dela erronka potolo bat, eta gero zera horretan ikustea aukerak ere, ez da? Nik uste produktu, zerbitzu berrietarako marko guztionek eskaintzen ditula aukera berriak, eta are gehiago, nik uste enpresak gizartean eduki behar duen rol horretan, beste eragile askorekin batera jarduteko eta elkarlanerako hizkuntza amankomun interesgarri bat dela, ez? Eta administrazio publiko gizarte eragile zein enpresak marko honen barruan lan egiten badugu, segurazki ipar beraren atzetik joango gara, ez? Eta eraginkorreago izango gara, ez? Eskerrik asko, Ibon. Eta horrengo galdera Gotzoneri luzatuko diot, bai hasierako hitzaldian eta gero zuk aipatutako elementuetan, nabaritzen da kezka bat dagoela, alegia nola atera krisi honetatik, koronavirusaren krisi honetatik, inor atzean utzi gabe, ez? Eta modu inklusiboan eta solidarioan ateratzearena. Zuk lehen, zure lehengo hitzartzean, hainbat proposamen zehatz aipatu dituzu, zeintzuk ikusten dituzu egingarriak direnak epe nahiko laburrean eta funtsean aplikatu ditezkenak. Zeren gauza da helburua finkatzea eta proposamenak egitea, beste kontu bat da, horiek ze puntutaraino praktikara eramateko posibilitateak barnebiltzen dituzten. Bai, pandemia hau benetan erronka ikaragarria da. Larrialdi egoerak lantzan ditugu, eta baina lantzan ditugu lurrikarak, kolera edo alakoak, eta pandemia honek daukana da mundu osoan dagoela, eta mundu osoan daukala eragina. Horrek esan nahi du berton ere egin behar direla gauzak, inoiz baina gehiago, eta esango dut gu ez gaudela ohituta berton lantzera, normalean beste herri batzuetan hango herrietako taldeekin egiten dugu lan, eta orain
behar izan dugu zabaldu bertoko programa oso txikia zen, bertoko gizarte talde batzuei laguntzen genean, baina orain asko eta asko gehitu behar izan ditugu, gitu delarako oso oinarrizkoak diren gauzak egiten, jende askok ez du zer jantzi, eta hiladatan daude, Gosearen hiladak esaten diranak, jende asko eta asko daukate, eta elkarte asko dabil olako laguntzak ematen, batez pertsona migranteak, kanportik etorritakoak dira egoera larrienean daudenak, bate baliabiderik gabe, eta laguntzarik eskatzeko gaitasunik gabe, ezin garelako lekuetara joan laguntza eskatzera, orduan, ateak itxita daude momentuan eta horretan diharduten elkarteiari batzaizkio laguntzen modu berezi baten egoera honetan. Mundu mailan geure lanak bere horretan jarraitzen du, oso mugarri handi batekin, herri askotan ez dago urgarbirik, herri askotan ez dago komunik, lan ikusi dugu, herri askotan ez daukate xaboirik, ezaten ari ginen eskua garbitu, baina herri askotan ez dago nola garbitu eskurik. Eta hain zuzen hori izaten da gure lana larrialdi egoeretan, urgarbia laraztea eta sanitarioak jartzea, hain zuzen pandemiarik gertatu ez dadin. Eta horretan dihar dugu, beste erakunde askorekin batera, beste arlotak betetzen dituzte haiek, baina momentu honetan gertatzen da, oso kostatzen dela mundu zabalari begiratzea. Oso gaude gu gaixorik, zango dut, gaixorik birusa daukagulako, baina buruan badaukagu hor birusa sartuta, eta itxialdia sartuta, eta txarto gaude. Eta txarto gauden momentu honetan asko kostatzen da ikustea, entzutea, beste jende bat horren txarto edo txartoago ere dagoela, eta momentu honetan ez dago baliabiderik behar bezala larrialdi egoerari aurre egin ahal izateko. Gurean, estatu mailan esango dut, jarraitu dugu eta oso tinko eta izan da beste horrekin batera gure gai nagusia proposamenak egitea. Proposamenak. Gurean zorionaz ez daukagu zertan ura banatzen hasi, orduan gure lana izan da batez ere, ikerketak lantzea, txostenak egitea eta ekarpenak egitea eta proposamenak egitea, zuzenean eraman ditugu, gobernura, eraman ditugu parlamentura, ez? Eta bereziki izan dira fiskalidadeari dagokionaz, aipatu ditudan, zerga bereziak, ohi baino gehiago, ohikoak ez diren irabaziak, nolabait banandu daitezen, orain arte zergak ordaintzeko utxune hori zegoen internet bidezko merkatuak eta baita ere finantza mugimenduen arloan, hor utxune bat zegoen eta zergak ez ziren, ez zegoen argi nola ordaindu behar ziren zerga horiek eta horren gainean egin dugu proposamena. Eta, proposamen batzuk izango lirateke momentukoak, orain beharrezkoak, eta beste batzu, eta horren arira proposatuko genuke fiskalidade arloan ere, erreforma planteatzea.
Eta gero beste gauza bat da importantia, azalduko dira edo azalduta daude diru laguntzak eta diru laguntza horiek jasotzen dituztenak arduraz erabiltzea. Hori da eskatuko genukera. Diru laguntzak arduraz erabiltzea. Eskerrik asko Gozone, saio hau amaitu aurretik ea galderarik dagoen salan, ikusten dut online bidez hor. Momentuz ez dagoela galderarik, ez dakitia salan galderarik dagoen, edo zuetariko batzuek komentario bat, edo galderarik planteatu nahi duzuten. Ez badago galderarik eta ikusita denboraz oso justu gabiltzala, berriz ere eskartu nahi zaituztet egin duzuten aurkezpenagatik eta ekitaldi honetan parte hartzeagatik. Eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko. Mila esker, laukote, eta denborarik galdu gabe, urrengo tarteari emanen diot paso. Urrengo tartea gainera ordubetea esperientziaz beteta dator. Inklusioa, inklusibitatea, kontzeptua, garapen iraunkorrerako helburuetan askotan aipatzen den kontzeptua da. Eta inklusioa enpresaren ikuspegitik landuko dugu eta horretarako gonbidatu ditugu Zutargi, Eredu, Akapa, Oiarso Bexen, Pauso Berria programakoak eta Laboral Kutxa. Benetako adibide eta ereduak eskaintzeko. Badakizue, 10 minutu izanen dituzuela, zuen aurkezpenak egiteko, animatzen zaituztet. 10 minutu horien bukaeran musikatxo bat entzunen duzue, 30 segundo direla geratzen direnak jakinarazteko. Hasteko orduan, Zutargi enpresako esperientziaren berri emanen digute, bertako gerenteak, Zigor Diezek, eta lan orientatzaileak, Jennifer Alonsok. Gerturatu zaitezten nahi bauzue. Ezgaitasun psikikoa, fisikoa edo sentsoriala eta baztertze sozial arriskuan dauden pertsonen lan txertatze eta integrazio soziala lortzen lan egiten dute. Eskerrik asko bai Euskari erakundari, enpresaren azokantara Zutargi gonbidatzagatik eta bestalde zoriondu horrelako ekitaldi bat antolatzagatik garai hauetan. Zutargi kokatzeko, Zutargi 1992 urtean sortu zen, enplegurako zentru berezi bat da, eta bertako langileen 80% baino gehiago desgaitasuna duten pertsonez osatuta gaude. Aipatzeko, Anabel, Zutargin, orain dela 2 urte inobazioak genuen egituraketan, eta komite batzuk sortu genituen informazioa trasladatzeko goitik bera, eta beti gora, eta zuzendaritza talde bat osatu genuen, beraz, momentu honetan, gerente figura ez daukagu, ez eta zuzendaritza talde bat osatu dago Zutargi. Zutargiren sustraiak Donostiako Hortzar eskolan ditu, 1980ko hamarkadan bertan eskolan baitzen zuten ikasleak, ez zuten lana topatzen, oso zaila zeukaten lan mundura gerturatzea, eta garaiko zuzendaritzak irtenbide bat aurkitu nahian, enpresen atea jotzen hasi ziren. Honela, azkenean, Eredu kooperatiba topatu zuten, eta bertan, lehenengo aldiz, ikasle bakarrarekin praktikak egiten hasi ziren. Esperientzi oso polita izan zen bialdentzako, oso aberasgarria, eta ondorioz urtero ikasturte bakoitzetan 5-6 ikaslekin praktikak burutzen zituzten. Honela, 1997 urtean, Enborki kooperatibaren bitartez, ikasle hauek lan mundura insertatzen ziren kontratu batekin. Eta hemendikan, 1992 urtean, Zutargi enplegurako zentru berezia sortu zenean, bertara salto egin zuten. Honela, gaur egun, Zutargi, 160 langilez osaturik dagoen irabazi asmorik gabeko sozietate laboral bat daukagu,
eta enpresa ezberdinei gure zerbitzuak eskaintzen diegu. Sarreran eredu aipatu dugu, akabarekin ere lan egin genuen hasiera batean, eta orain dela 10 urte ere Oiartzurekin elkarlanean hasi ginen, beraientzako material sanitarioen muntai desberdinak eginez. Horretaz gain, lurraldeko beste enpresa askorekin ere elkarlana burutzen dugu, hala nola gureakekin, katalegaiakekin, Urruzola txakolintegiarekin, Txumitxa piperrekin, Juperrekin, eta baita ere saretuz doan lurralde honetan, hirugarren sektoreko entitate ezberdinarekin ere harremanak bitzen ditugu. Kolore guztiekin, Emausekin, Caritasekin, Hortzar elkartearekin, eta baita ere, entitate administratibo eta sozialekin ere elkarlan estua daukagu Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Lanbiderekin, Laboral Kutxak ere laguntzen digu, udaletxe ezberdinekin ere kolaboratzen dugu, eta garapen agentziekin ere lan harreman estua daukagu, batez ere Hernaniko Iturrolarekin eta Tolosaldea garatzen agentziekin. Azken finean, gizarte hobe eta bidezkoago bat bilatzen dugun guztiokin elkarlana egiteko prest gaude, eta saretzeko foru guztietan parte hartzen saiatzen gara. Aipatzeko da, gure gaiarekin jorratuz, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin daukagun harremana, inklusoren aldetikan. Bertan, elkarrekin lanean proiektuaren barruan PAIFIL programa daukagu. Bertan, 16 eta 23 urteko gaztei zuzendua dago, eta gero, elkarrekinen barruan landuzeko parte gara. Landuzen gizarte bazterkeri arriskuan dagoen jendarekin, edo gizarte bazterkerian dagoen pertsonekin lan egiten dugu, eta beraien enpleagarritasuna hobetzea da gure objektua. Horrela, beraien lan aukerak hobetzaldera eta insertzio laboral bat topa dezaten. Baita ere, beste inklusioaren alde guztiak uztartzen ditugularik. Hemen, Dekosozial proiektua sortu genuen, bertan gizarte balioa duen birziklatutako altzariak egiten dira. Konbidatzen dizuet, dekosozial.com web orrialdea bisitatzea, Dekosozial euskazko kade kilorekin, eta bukatzeko inklusioaren kontzeptua eta xetasunak hobeto adieraziko dizkizue nire lankideak. Egunon eta mila esker gonbidapenarengatik. Pixkat zigorrek esaten dionaren arira, nik inklusioa hitz egingo dizuet gehiago. Inklusioa pertsona guztien parte hartzea eta bizikalitatea bermatu behar du, bai bizitza politikoan, ekonomikoan, sozialean, hezitzailean eta laboralean eta kulturalean. Eta inklusioaren beste muturrean bazterketa daukagu, eta bazterketa inklusioaren bitarte maila ezberdinak aurkitzen ditugu. Inklusioa lortzeko 3 arlo ezberdinetan egonkortasun bat eman beharra dago, eta 3 arlo horiek dira alde batetik hiritartasunaren espazioa, hau da politiketan pertsonak parte hartzea, eta gizarte eskubideak bermatuak izatea. Hau, immigrazioarekin askotan zaila da, lan baimena ez dutelako izaten eta horrelako gauzen-gatikan, harreman eta gizarte loturen espazioa, eta lan eta kontsumo merkatua. Dakizuenez eta Zutarrik lan eta kontsumo merkatuan dihardu bere lana, baina zeharka beste 2 arlorrak ere jorratu izan ditu, hiritartasunaren espazioa azkenean lanak ematen duen identitatea eta eskubiden bermea sustatzen duelako, eta bestetik harreman eta gizarte loturekin ere etengabe lanean gabiltza, bai langile, Zutarrik dituen langileen familiekin lan egiten delako, eta bestetik estrategia ezberdinak bilatzen ditugulako nolabait etxean edo enpresan egiten duguna kanporatzeko, Dekosozial proiektua bezala. Enplegagarritasunaren barruan 2 bazterketa mota ematen ari dira, bat beti eman izan da lan merkatutik kanpo geratzen diren pertsonak, hori betidanik eona, azken urteotan lan merkatu txertatzurria duten pertsonak ere ditugu.
Esan nahi da, lana bilatzen dute edo aurkitzen dute, baino gero lanik gabe gelditzen dira. Hau dator enpresek jakina dualizazio bat ematen ari delako merkatuan, behin betiko lanetik pasatzen ari gara alde baterako lanera. Eta honek ekartzen duena da, ez garela ez da pertsonak prestatuak horrelako lan baldintzetan bizitzeko. Ikuspegi honen arabera, esku hartze soziala jarri da edo jartzen da konponbide gisa, eta horretan ibiltzen gara, baina egia da inklusio erreala lortu nahi baldin badeu, fokoa aldatu inbarra daula, eta fokoa ez dela jarri behar bakarrik bazterketa arriskuan bazterketan dauden pertsonetan, baizik eta enpresetan baita. Alde horretatik lan asko egin beharra dago, aneztasuna enpresetan txertatzeko. Eta ez da lan erresa eta asko kostatzen da. Beraz, Zutargitik eta bidean aurkitu ditugun enpresekin pentsatzen dugu inklusioa sustatzeko autonomia, pertsonen autonomia sustatu behar dela, harremanak eraiki behar direla, eta pertsonak bizortzeko aukerak eta estrategiak sortu eta eraiki behar direla, berriak noski. Orduan, pentsatzen dugu inklusioa ez dela soilik besteekin egotea, baizik eta besteen artean egotea baizik, eta hau emateko benetan aukerak eta enpresak behar ditu. Foko aldatu beharra dago eta ez da pertsonen konpetentzi eta gaitasunetan bakarrik landu behar baizik eta enpresetan ere. Eta orain, gure bide lagunak izan diren enpresak beraien enpresetan aniztasuna nola landu duten eta inklusioa nola lantzen duten aurkeztuko dute. Mila esker. Eskerrik asko zuei, musika ez dugu entzun, beraz, denboraz ongi ibili zarete. Hurrengoaren txanda, Eredu Kooperatibako fabrikazio arduraduna den Joseba Oiartzabalena izanen da. Kanpineko altzariak egiten dituzte eta 50 urte baino gehiagoko ibilbidea daramateia. Joseba, 10 minutu. 10 minutikin nahiko izango dugu. Esan bezala Eredutik anator, Joseba Oiartzabal naiz. Joanekin batea etorri naiz gure zuzendari orokorrakin azaltzea gure esperientzia. Orduan, jakiteko guk egiten ditugu bi aktibitatea dauzkagu. Bat da kanpineko eta hondartzako produktua, altzadria. Hondartzara juntezatenean ikusten dituzuen altzari bedia, tumonak, xerlekuk, horrelakoak, jarrainetakoak bai. Eta gero daukagu beste linea bat, Enea Design markakoa beste marka komertziala dana, eta hori da, hemen ingurun ikusi dezakegun produktu hau, sofak, silak, beste erabateko produktu bat, ez? Orduan, hori jakin da, gu esperientzia asko daukagu pertsonez gaituekin lan egiten, uste dugu dela 40 urte hola hasi ginela. Orduan, Hortzadar eskola, formakuntza eskola bat zeon, eta beraiek formakuntza ematen ziren ez gaituei eta formatzen zituen lan mundurako. Orduan, bere garaian, pentsatu behar dugu handala 40 urte, pertsonez gaituak nola konsideratzen ziren, eta gaur egun ez da nahiko diferente zara. Orduan, arazoa zituzten lan munduan txertatzeko, eta gure gana etorri ziren, eta gure produktua orduan batez ere kanpina bakarrik egiten genuen, produktu hori, eta modeloak gutxiago ziren, seria handia ziren, kopura handia ziren, eta etorri ziren praktika egitea, eskatu ziguten, eta gu ikusi genuen, aukera zeukatela praktika hori egiteko, eta bideratu genuen gure enpresan lan egitea. Orduan, ikusi zala, lan egiten, produkzioko atal batzutan, lan itxeko aukera zauketela eta nahiko ondo itxe zutela. Orduan, praktika horien atzetikan, etorri ziren, jarraipen bat bezala, non ikusten zen, denbora hartzen zutenean, inkluso bazkidea zeudenak operazio batzuk egiten, haiek baino rendimentu hobegoak eta kalidade hobegoa lortzen zutela. Ni uste pixkate etorrita, segun pertsona bakoitza nola den, operazio oso errepikakorrianak eta olako gauzak, askotan,
pertsona bakoitza dauka bere gaitasuna, ez? Orduan, horren atzetikan, erabaki izan, bi gauz ikusi zian. Egokia zirela produziorako, eta baita ere, enpresa barrun zeuden bazkideak, bazeuketela sensibilitate hori horrelako jendearekiko, ez? Ni uste denak igual ez dauten lagunen bat, o norbait daukala olako pertsona bat, eta ikustea gehien lan munduan, etxean dagoela, eta zaindu berrezula, antzeon jendea bere garaian, ondala berri urte, horrelako jendea bazeon, sensibilitate horrekin, eta bideratu zen lehenengo kontratu egitea. Orduan, kontratu horiek egitea, ni uste zela, lehenengo muga hori zeharkatzea, ez? Lehenengo muga da aukera ematea eta ikustea lan egin dezaketela. Hori eta geho, bertako langileak, ikusi zutena hori handitzen joan behar zutela, gutxinak ajuntzian lan gehiago eta gehiago, eta pasaginean, hasierako esperientzia batetik, normaltasun batera. Gaur egun uste da gure enpresa barrun pertsonaiek lanean egotea zeharo normalizatuta dago. Horrek ematen zaitu ere, gauzak beste erabaldea pentsatzea. Gauza berriak sartzen dira, desarrollo berritan. Orduan, horra adibide bat dago oso ona, altzariak, esan genezake, diseinoko altzarien produzioa, teknikoki beste zailtasun batzu dauzka, baina hor ere, lanean daude arazorik gabe. Adibide oso ona da, daukagu atal bat robotizatua, sila hauek eta mai hauek asko robotizatuta egiten dira, prezio bedago, arazo gutxi ematen ditu, eta gaur egun dago zelula bat, zutareko pertsonak, bere arduradun teknikoekin, eramaten du produkzioa robotizatua. Pertsona ez gaituak daude, beren arduradunekin, teknikoekin, produkzio robotizatu ematen ez, inongo arazorik gabe. Horrek zera ematen zaitu, agian egiten dituzun desarrollo horiek, askotan hobeago izatea. Desarrolloak, plantillak, egiten dian pizak simpleko izan eta efektibo izatea, pokajokiak gaur egun hainbeste erabiltzean pokajoki horiek, non ez dizun aukera ematen posizionamentu egitea erabat abestea, baizik eta posizio bakarra daukazu. Orduan, desarrollo hori egiten badin bada eraziatz batean, laguntzen du horrelako gauzak egitea, ez? Eta, gero adibide zuzenak, emateko, bi adibide eman dituzke, azkenean gure mugak, guk mugatzen dugu jendearen lana, ez? Orduan, baduzkagu bi instalazio pinturakoak, instalazio ikaragarri dira, bai aktibatzen zeu bestentzako. Orduan, instalazioek martxan jartzeko, arduradun bazkide bat, motorrak, aspirazioak, katenariak, automatak, hori dena martxan jarri behar dian, ez? Orduan, da adibide kurioso bat, bertan daude ezgaitu batzuk, kargatzen pizak eta hori. Eta nun, egunen batean, arduradun hau instalazio martxan jartzen zehonean, botoien bat ez zuela sakatu egiten zuen bezala, eta hauetako mutil batek besantzioen ez du. Ez zaizu daztu botoia sakatzen, ez? Eta, hau, da posible, hau behiak konturatzea, egin behar dituten operazio guztietatik, behiak konturatu da, ez diotela botoi hori, ez? Eta, dia gauza kuriosoak, gertatzen dianak, eta eramaten zaituena pentsatzea, pertsona bakoitza bideratu behar dela, behar dauzkan gaitasun duita, ez? Orduan gure mugak zeharkatzea. Eta gero beste adibideat, nire uste gehiena betetzen gaituena, nik etorri baino lehenago pixkate bazki historikoekin ditzen nuen, nola hasi izan eta hori, batzuk egiten dira. Eta batek esatezian, hor adibide ikaragarria dago, pertsona bat dago, 18 urtekin hasi zala gurekin lanean, oen dalago 25 urte inguru, eta etorri izan, operazio bat egitea, simple bat, ez ditu bezala, hau egiten jarriko dugu. Eta hasi izan horrekin, eta gaur egun, 25 urte eta gerago, da pertsona bat polivalentea, uste enpresa barrun edotzen lan egin dezakena, makina bat martxan jarri, linea bat 10 pertsonakin arduratu daiteke produzioa eramaten,
Eta adibidez, nik 11 urtera markizkite eredun, eta karo, ni atzo arte, enekin, bea etorri zala lanera, ez gaitu bezala, oendala 25 urte. Ni pentsatzen nun arduradun da zala. Orduan, hor daudenak eta ezagutu duten hori, bera esateko, gutzako da, satisfazio ikeragarria, ez? Etorri da ez gaitu bezala, eta oantxe da, limitaziorik gabeko pertsona dut. Eta nik esango nuke, gure esperientzia, gutxi gara, nahiko azalduta gelditzen dara. Ez da egiten inoma badere badagoen, edo ez du jo, baina ez da nahiko. Musikaik ez du baitu, Osea, egon dago ez. baina eskerrik asko Joseba, zuen esperientzia, gerturatzeagatik. Josebaren ondoren, akaboko manaierra etorriko zaigu, Ainara Diez. Akaban kolektibitatentzako aulkiak, maiak eta altzariak eta barra egiten dituzte. Aurrera maia. Kaixo egunon, eta mila esker gonbidapenagatik. Saiatuko naizen, aurkezpena prestatu dut. Zakit jarrita egon ja. Bale. Beno, nik orain akabari buruz hitz egingo dizuet eta baita ere gure etxeko bizipenak inklusioarekin lotuta. Akaba 1986 urtean jaio zen enpresa izan zen, 3 bazkidek sortu zuten zerotik, eta esan garai hartan Euskal Herrian langabezia altua zala, eta krisi garaia zala ere bai. Baina, ideia oso, 3 ideia oso nagusi zituzten enpresa sortzeko orduan, enpresa internazional bat sortu nahi zen, diseinuarekin lotuta, eta lanpostuak sortu nahi ziren. Hauek dira lehenengo produktuak, ikusten duzuen bezala, proiektu transgresore xamarra sortu zen, eta hala ere, bazkide horiek buruan, Gipuzkoan, denean daukagun denok industrializazioa buruan zuten, eta beraz, 80. hamarkadan produktuaren bilakaera bat eman genuen, eta, salmentak areagotuko zituen produktuak sortu genituen. Horrela, altzariak, esan dezun bezala, maiak eta aulkiak egiten ditugu. Produktuaren bilakera honek, salmentak izugarri handitu zituen, bai Espainian eta baita atzerrian ere. Eta hemen ekartzen dizkizuet, adibide batzuk, nun daude gure produktuak. Kolonian, Japonen, Bilboko metroan, proiektu gertuagoak eta berriagoak Donostian, Tabakaleran, Victoria Eugenian. 2000 urtean, errekonozimendu eta sari banaketa etorri zen, eta 2 sari garrantzitsua dira guretzat, bata da diseinuko sari nazionala, imaginatu gure munduan, sari honek postasun handia eman zigun. Baina badago ere beste sari bat, enpresa bikaintasunari Felipe Printzia saria, azken honek postasun eta ilusio handia eman zigun saria da, ze kudeaketa premiatzen du, eta kudeaketa gainera ikuspegi kolektibotik eta sozialetik begiratuta. Eta, hau enpresa batentzat sari garrantzitsua da. Orduan zer dakaba? Kolektibitaterako altzariak fabrikatzen ditugu egun, eta gure katalogoan ekarri dizkizuet gauza berrienak, batabureteak, maiak, aurkigurpirdunak, bilera maiak, sofa. Akaba sortu zenetik, beti esaten dugu enpresa sozial eta inklusiboa garela, eta egun ere horrela jarraitzen dugu. 2008 urtean, Usurbilen gaude, eta Usurbilen egin genuen fabrika berria, Eugenio Urdanbide arkitektuaren laguntzarekin, eta hor, gure fabrikazio guztia eta ofizinak ditugu. Hemen, sekzio desberdinen argazkiak dituzue eta gure lankideak. Dena Usurbilen egiten dugu. Egun 40 gera Akaban. Eta, aipatzekoa, 15% Hortzadarretik etorriak direla. Zigorrek esan duen bezala, Hortzadarretik ezgaituak edo eskola horretatik, lanpostu lanean sartu, barkatu, ataskatu nahi. 15% Hortzadarretik etorriak dira,
eta bueno, hauek gazte sartu ziren lan mundura sartzeko. Eta bueno, Akabak apostua egin zuen, eta datu hau ez da oraingo datua. Duela 25 urteko datuak dira, lankide hauek 25 urte daramate gurekin lanean, eta bueno, lan oso profesionalak dira, eta gurekin bizi izan dute bere bizi esperientzia danak, lanetik kanpo ere. Ezkontzak, umeak, dibortzioak, bueno, gurekin bizi izan dituzte, eta egia esan honek bilakaera hau ikustea oso pozgarria da enpresa munduan, ez? Beste aldetik, Zutargirekin ere egun jarraitzen dugu lanean. Zutargirekin orain batez ere muestrarioak egiten ditugu, oihalak, pinturen muestrarioak eta plastikozko muestrarioak beraiekin egiten ditugu. Aipatu Zutargiri buruz, lan talde oso flexiblea direla, profesionalak eta hurbilak, eta hiru ezaugarri hauek, nik uste elkarlanerako enpresa munduan oso garrantzitsuak direla, eta eskerrik asko. Eta beste txeko adibide bat, bada Zutargirekin batera ere, landuz programaren bitartez, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik, baztertze egoeran dauden pertsonekin lan egin dugula Akaban ere, eta izan ditugu praktiketan jendea, eta baita ere kontratuak ere egin ditugu. Eta gogoan dugu azken kontratu luzea, egia esan pertsona oso langile eta profesionala izan genuen Akaban, oso ondo integratu zen gurekin, eta badakit ere egun, orain ez dago Akaban, baina egun lankide askorekin, asko pare bat eta lankidekin harremanetan jarraitzen duela, ez? Badakigu bera arrantzalea zala, eta Akaban ditugun arrantzaleekin egun planak egiten ditu, eta hori ere egia esan pozgarria da, ez? Eta guretzako Akaban, esaten dugu beti, enpresa egitea erantzunkizun soziala dela, bai gure ingurumenarekin, ekonomiarekin eta gizartearekin. Eta horiek dira gure etxeko esperientziak, mila esker eta beste bat arte. Mila esker, Ainara, badoaz, esperientziak bata bestearen atzetik. Eta jarraituko dugu, Oiarso Bexeneko Arantxa Aiestaranek emanen digu urrengoa, fabrikazio arduraduna da bera, eta besteak beste, ospitaletarako materiala ekoizten dute. Ez dator bakarrik? Aurkezpena egiteko... Mandoarekin, bai. Egunon, lehenbiziko hasiko naiz gure buruz hitza egiten, eta gero Zutargi eta Bexen Medikalen harremana, eta hirugarrena nola ikusten dugun gure etorkizuna Zutargirekin. Gure buruz, Bexen Medikal, oan dela 42 urte osasun zerbitzua 3 arlotan bideratatua dago osasun produktuarekin, osasun materialen ekoizlea eta merkataria da, bihotz zerbitzua dauzka, kontu ikuslaritzako zerbitzua, aholkatasuritza, lagun biologikoa kontserbatzeko eta biltegiratzeko kudeaketa. Maskarak, estatuko maskara fabrikatzaile garrantzitsua gara. Produktuak eta zerbitzuak. Bexen Medikal sortu zen 1978ko urtean, produktu medikoekin. Parenterala nutrizioa, enterala nutrizioa, infusioa, oftalmologikoa, ginekologia eta beste batzuk. 2013an sortu zen ozonoterapiako ekipoak. 2015an zoru pulbeko errebelitazioa. 2017an biozerbitzuak eta aurten 20an maskarak. Gure merkatua.
Merkatu nazionala 188ko presentzia daukagu ospitaletan. Merkatuko liderra gara. EBA parenteral boltsarekin 170ko salmenketarekin. Estaldura eta komertziala propiaren bidez, 3 herrialdetan gaude. Espainia, Frantzia eta Portugalen. Merkatu internazionalaren saltzaileen sarea munduan zehar 33 herrialdetan sartzen dugu. Zutargi eta bese medikal erlazioa, Oiartzok 4 ekoizpen plantau dazkagu. Nagusia dago Oiartzo Soziedad Kooperatiba Hernanin, Zutargi Alegian, eta Etxabarrian dakagu maskarako ekoizpena. Asmoa da Hernanira ekartzea. Lasai, ez da erreza publiko aurrean hitz egitea, ez da? Maskarillan kontua, arnasa falta zaigu. Jarraituko duzuzuk? Hamar urte amatzagu lankidetza estuan Zutargirekin, produzio arloan hurrengoa eskaintzen digulako. 5 produktu familia ekoizten ditu, malgutasuna behar berrietara egokitzeko ahalmena du, lankideak bai beraien lantokian, bai gure lantegietan elkarlanean aritzen dira, gero eta zorrotzago diren eskakizunetara egokitzen dira, eta osasun arlorako instalazio egokiak dituen enplegu zentro berezi bakarri da. Gure aliatua da gure kooperatibarekin lotutako funtsezko balioak sustatzeko. Langileak, esan dudan bezala, beraien eta gure lantegietan elkarlanean aritzen dira. Gaitasun mota guztien integrazioa sustatzen dugu. Gure inguruan enplegu egonkorra sortu nahi dugu jardu errentagarriekin. Etengabeko hobekuntza bilatzen dugu, eta guztia lortzen da enplikatua dagoen pertsona talde batekin, Zutargi bezala. Nola ikusten dugu etorkizuna gaur egun? Ziur gaude urteetarako aliantza dugula, hurrengo puntuetan oinarrituta. Produktu sanitarioen sektorea garrantzia hartuko du gure lurraldean. Azten jarri dezagun aukerak atzeman ditugu. Gure bezeroek baloratzen dute eta era guztietako gaitasunak integratzearen abantailak ikusarazten lagun diezagukete. Mila esker. Mila esker. Bueno, ez da ezer larria, Arantxa ongi dago, haize pixka bat hartu, eta gurekin izanen dugu bere alaxe hemen ere bai. Bueno, pauso berriak programa izanen dugu ondoren, eta horretarako Mitxel Lakuntza, atzegiko zuzendaria, Aiotz Albizu, pauso berriak programako kidea, Idoia Malkorra, gureakekoa, eta Maider Lainez, Ainhoango alkatea izan ditugu. Aurrera lauak. Bueno, kaixo egunon. Eta, eskerrik asko, aukera hau emateagatik, gure esperientzia kontatzeko. 10 minutu daukagu bakarrik, eta hemen benetako protagonista Aiotz da. Osea, ni minutu bat bakarrik itzen goet, Aiotz egitzen goet, asko sobeto. Nik bakarrik esan, atzegiko zuzendaria naiz, atzegi Gipuzkoako adimen urtasuna pertsonen eta familien elkartea da, eta aurten betetzen ditugu gure 60 urte. Urte muga daukagu. Bakarrik kokatzeko, aspalditikan famili batzuek sortu zuten atzegitikan gureak, eta guain dela 10 urte gutxi gora bera, ingenun plangintza bat, eta idei bat sortu zen, eta izena jarri genion, pauso berriak,
eta zan pixkat aukera gehiago ematea pertsonei lanen munduan, baino inklusioa lantzen, ezta? Eta, bueno, dauzkagu adibide pile bat, baina esaten dizuet bezala, nik uste hoena da Aiotzek esplikatzea. Beak oso argi esango du, eta gero animatu nahi dueten enpresai ezautzeko gure programa hau, eta besteik ez, Aiotzekin pasako zaituztet, bale? Mila esker. Venga, Aiotz, haupa. Kaixo, Aiotz naiz, unetan bizi naiz, 36 urte ditut, eta lanea oso gustua etortzen naiz. Nun iten dezu lan Aiotz? Lan egiten Adongo autometuan. Eta nola juten za lanean? Andoaingo udaletxean iten dezu lana, eta nola juten za lanera Aiotz? Atzet autobusa, atzet jebi, betzet aduna dagona, eta bezala jebi atzet. Oso ondo, eta zer dut egiten dezu, zer dutan sartzen zea Aiotz lanera zu? Zortitan zaten lanea, eta bukatzet ordu batak. Eta autobusa atzet ordu batak eta lauden, etxea joateko. Oso ondo, osea, goizez iten dezu lan, ezta? Bai, eta altxabea jai. Eta zer gehiago jai esan diazu? Asteburuare? Betxat gozia lana, altxabea jai eta asteburua jai. Asteburua jai, oso ondo. Eta zenbat denbora damakizu lanen Andoaingo udaletxean? Hazen itxan 2010an. Osea, programa jaio zanen, zuia hasi zinen Andoaingo udaletxean lanen. Bai. Ezta? Eta zer gauza egiten dituzu udaletxean, Aiotz? Denetek itxet, eta dan, lehenengo ordutan koreoa banatu. Barne korreoa banatzen dezu, ezta? Barne koreoa, bai eguerdian da bai goizian. Zer gehiago egiten dezu? Gero ezero batu ere bai, batuta jaitxe badu zerbitzu sozialetan, eta ez batutan ahirten metuen ere itxet, gero itxet ere bai, leheno initzen lanian aurreskolan. Aurreskolan ere bai lehen, Bai, ezta? leheno, baina entre comillas, gaia honekin ja ene joa aurreskola. Koronavirusagatik, ezta? Bai, horregatik. Oraindik, zer gehiago egiten dezu? Lan pila bat dituzu, zer gehiago egiten dezu, Aiotz? Dokumentuekin zaiten dezu, behar ez dian dokumentuekin. Bai, ere baitek destruktora ez, japera txekitzet, ayuntamentuko akiden guztiakin, eta oso guztua. Eta zemuz zaudezu udaletxean, zemuz sentitzen zea? Etxetegetu ni oso ondo, eta adongo lakide guztiekin primera molatzen naiz. Gustatzen zea hango lana, eta guztia joaten naiz. Oso ondo. Eta pilak kargatuta. Pilak kargatuta? Tope. Eta etxean zemuz ikusten dute daudena? Gustua daude etxean? Nire familie guztia oso gustua dago, bai adongoa eta bai unietan. Eta languziok ere bai, deno oso pozio nire gatik. Oso ondo. Eta hor, argazki hortan Aiotz zertan aizea? Aurten ze pasa da? 10 urte eta gero. Egia. Hau da nire kartela da, eta hemen anaz konbenioa filmatzen. Zegan 4 urte ingo dut, autometuan, eta hori, eta oso guztuan hau. Aurten aurrera pauso bat, Aiotzek lortu du lan kontrato bat, ezta? Bai. Oso ondo, oso ondo. Eta guain, Maider da gurekin, Andoaingo alkatea baitare, ez Aiotz? Esango diogu ber, zer suposatzen duen behantzatu, ze? Utsi gozut nire adongo alkatea hitz egiten. Bueno, listo? Zerbait gehiago esan nahi dezu, Aiotz? Ez. Ez? Ez. Dena ondo. Aurea, Maider. Bueno, nik uste ia dana Aiotzek aipatu dula, eta alde hortatik, lehenik eta behin handengo dalaren izenean, bai Euskarari esker onak ematia,
gure gonbidapena luzatzeagatik. Azken finean, oso garrantzitsua da hauetako aurrera pausoak eramatea, baina areta gehiago da baita ere ikustaraztea eta jendeak jakitea zenolako gauzak egunero egiten ditugun. Eta alde hortatik, Aiotze komentatu duen bezala, 2012an hasi ginen udaletxean, bai gureakin eta bai gero atsegi baita ere sartu zen, eta alde hortatik lehenik eta behin hasi ginen hitzarmena baten bitartez, lankidetza hitzarmen bat zen, eta egia esan da, izugarrizko sortea izan genuen, eta Aiotze etorri zen guregana, eta alde hortatik guretzako izugarrizko ohorea da berarekin lan egitea, eta oso harro gaude gurekin egoteaz, eta egia esan da, berak aipatu duen bezala oso langilea da, lan asko egiten ditu udaletxean, eta alde hortatik baita ere aipatzea konfinamendua izan degunean, bea ezin izan zula udaletxera etorri, eta izugarri falta bota genuen bere presentzia eta bere lan azken finean, ikusi dezuenez, beti irripar batekin dago, gure energia da, beti denok esaten dugun bezala, handaingo energia Aiotz da eta gurekin izatea da, eta alde hortatik oso aberasgarria da. Egia esan da, lehenik eta behin lankide bat zan, eta guretzako beste lankide bat da, baina personalki esan behar dira lagun bihurtu dela, eta gaur egun egia esan da oso posgarria da berarekin egotia. Eta alde hortatik bakarrik animatzea zuei, zuen enpresetan baita ere parte hartzea, administrazioak beti eredu izan behar geha, baita ere beste eredu batzuetan programa hauek aurrera eramatia oso garrantzitsua da, eta alde hortatik zuei animatzea. Mila esker. Eskerrik asko. Aiotz, ordu batan aterata eta ordu bat eta laurdenetan autobusa hartzen baduzu, hainbeste lanekin behin baino gehiagotan galduko zenuen. Ez duzu galdu sekula autobusa? Ez, puntual hartzen duzu. Zerbait ere esan behar digu, itxoin. Ordu batan bukatzen duzu lana, eta ordu bat eta laurdenetan autobusa etxera itzultzeko. Ez duzu sekula galdu autobusa. A ber, nik beti ezen autobusa galtzen. Hori egia da. Eta egia da, aitumetun, ingetara 10 urte. 10 urte dara matzaz beha. Bai, eta oso... Eta itxoin oraindik. Eta ez dut oraindik. Gelitzi hala. Gelditzen dia pila bat. Bai. Hombre. Eta odala jaratuko tope. Tope. Oso ongi. Eskerrik asko, Aiotz. Tope jarraituko dugu guk ere, eta orain finantzien arloan sartuko gara, eta Laboral Kutxako gestio sozialeko ardunaduna den Nuria Agirreren txanda izanen da. Nuria, handator. Kaixo egunon, lehenengo eta behin eskerrik asko, genero berdintasunaz hitz egiteko eman diguzuen aukera gaitik. Laboral Kutxak, 25 urte baino gehiago daramatza berdintasunaren alorrean, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alorrean politika aktiboak martxan jartzen. Eta horren erakusle, 87an emakundek eman zigun ziurtagiria. Ordutik ona, 2008an lehenengoko berdintasun plana egin genuen, berdintasun plana euskeraz lantzen da Laboral Kutxan, eta ordutik ona, epealdi, planak berritzen joan gara. Momentu honetan, berdintasunerako 5. plana daukagu onartua, eta hori da garatzen ari garena. Laboral Kutxaren konpromisoa, Laboral Kutxa berdintasunarekin daukan konpromisoa, bai barrura begira eta bai kanpora begirakoa da. Eta konpromiso horren, kanpora begirako konpromisoaren adierazle, esan ekimen ezberdinak jarri ditugula martxan azken urteotan gizartera begira, eta elkarlanerako gune ezberdinetan parte hartzen dugula. Gaur azalduko dudan lanketaren, lanketa kontutan hartuta, hauetako elkarlanerako gune bat aipatuko dut, bai sarea gunea, eta sare hontan parte hartzen dugu berdintasunaren alorrean lan egiten dugun erakunde eta enpresak, eta batez ere genero arrakalaren desagertzea landu nahi ditugun enpresak.
genero arrakalarik ez izateko, esan daigun, laboral kutxaren abiapuntua beste lan sektore batzuena baino hobea dela. Zergaitik, gurean lanean hasten diren pertsonei eskatzen dizkiegun ikasketa tituluetan emakumeak nagusi direlako. Eta hori agertzen da eta nabarmentzen da gaur egun gure langilegoaren artean daukagun gizon eta emakume portzentaian. Portzentai hau, hor ikusten duzuenez, 2008an 42%koa zen, eta gaur egun emakumeen portzentaia laboral kutxan 53%koa da. Orduan, abiapuntua genero arrakalarik ez izateko, beste lan, esaten nuen bezala, beste lan sektoretakoa baino hobea da, baina ikusten duzuenez, azpian agertzen den grafiko horretan, segregazio vertikala gurean ere agerikoa da. Eta emakumeak laboral kutxan batez ere, bentaniletan ikusten dituzuen lanpostuetan, gestore mailetan, edo, adibidez, zerbitzu zentraletan, teknikoari lanpostuetan egiten dute lan. Bulego zuzendarietatik 3tik bakarra da emakumea, eta aurrera egiten badugu, adibidez zonaburutan edo zuzendaritza lanpostuetan, hor ikusten dugu, 5 edo 4 zuzendaritatik bakarra dala emakumea. Orduan ikusten dugunez, segregazioa naiz eta abiapuntua egokia izan, segregazio vertikala ere gurean agerikoa da. Errealitate hau kontutan hartuta, eta gero bestetik, guk esan dugu laugarrengo plana egia garatzen ari garela, eta planak egin aurretik, betik egiten dugu diagnostiko bat. Eta diagnostikoan datu kuantitatiboak kontutan hartzen ditugu, baina baita ere datu kualitatiboak. Eta egiten duguna da, kolektibo guztian galdetegi bat banatzen dugu. Eta galdetegi horretan, berdintasunarekin zerikusia daukaten esparru ezberdinak galdetzen ditugu, eta galdetu izan dugu ere 2012an hasi ginenetik diagnostiko kualitatiboak egiten, bai gizon, bai emakume prest egongo liraken ardura postuak hartzeko. Hor ikusten duzue, gizonak eta emakumeak ez dugula prestutasun bera ardura postuak hartzeko, eta 2012an desberdintasuna gizonen 62%, eta emakumeen 58% prest agertzen zen, eta 2015an berriz egin genuenean, hor ikusi genuen gizon gehiago zeudela ardura postuak hartzeko prest, eta emakumeen portzentaia zela mugitu. Ez da izan 2019ko diagnostikora arte, emakumeen portzentaia nabarmen gehitu da 2015koarekin konparatuz, eta gizonen portzentaia gainditu egin du. Gaur egun, azkenengo diagnostiko hortan, emakumeen 70%ak azaldu zen ardura handiagoko lanpostuak hartzeko prest. Eta horretan, pentsatzen dugu 2017tik hona, emakumeen alduntzean egiten ari garen lanak zer esana badaukala. Oso gauza kuriosoa izan zen ere, 2012an esaten zuten horietan galdetzen genuenean zeintzu ziren arrazoiak, ardura postuak hartu nahi ez izateko, bai gizon eta emakumeek ematen zituzten arrazoiak. Arrazoiak oso ezberdinak izan ziren, eta emakumeen arrazoi horiek bi multzotan sailkatu genituen. Alde batetik, kontziliazioarekin zerikusiaz eukaten arrazoiak agertu ziren, baina agertu zen oso nabarmen ere, genero rol eta estereotipoekin zerikusia daukaten arrazoiak. Hau da, ez naiz gai sentitzen ardura postu bat hartzeko. Orduan, errealitate honetatik eta datuetatik abiatu, orain arte indarrean egondan berdintasunareko 3. plan horrek erronka nagusi bat hartu zen, ardura postuetan emakumeen parte hartzea handitzea. Eta horretarako, nahi genuen, hori zan nahia, hori zan erronka, martxan jarri genuen lehenengo ekintza izan zen hausnarketa bat egitea. Eta laboral kutxan alduntzaren inguruko hausnarketa bat egin genuen. Jakinen genuen zeintzu ziren, hor agertu dien iritzi horiek eta datu horien atzean zeuden arrazoiak. Eta behin, arrazoi horiek identifikatuta, gure asmoa zen ekintza plan bat zehaztea. Hausnarketa horren ondorioa, hausnarketa gai honetan
referente dan pertsona batekin egin genduen, alduntzaren inguruko hausnarketa, berdintasun batzordean egin zen hausnarketa hau, eta ondorioztatu genuen, erakunde berdinzaleago bat eraiki nahi behar genduen, eta desberdintasunak ezabatu, 3 esparrutan lan egin behar genuela. Alde batetik, egituraren esparruan, hau da, laboral kutxan bertan aldaketa sakonak egin behar genituela ondorioztatu genuen, sortu behar genituen baldintza egokiak gizon eta emakumeen arteko berdintasuna bermatzeko, eta horregaitik, pentsatu genuen lidergo ereduetaz hasi behar genuela azterketa egiten. Eta orduan egin genuen leloko gauza izan zen, gure lidergo eredua genero ikuspegi batetik aztertu. Eta hortik abiatuta, lidergo eredu berri bat diseinatu. Ez daukagulako emakumeak zertan indarrean dagoen lidergo eredura inkorporatu behar, eta badaudelako beste lidergo eredu batzuk, gaur egun egokiagoak direnak, emakumeontzat eskuragarriagoak direnak. Beste dimentsio bat izan zen harremanen aldaketan, bigarrena, eraldaketa pertsonalarena. Lehen esan dut, hor esatezanien ez naiz gai sentitzen, horra azkenean dauz genero rolak eta estereotipoak, eta dau genero rol eta estereotipo horien eragina eta gure jokabideen baldintzatu arte, ez? Orduan, hor pentsatu genuena zen, egokia zela hausnarketa bat egitea, eta laboral kutxako emakumeok hausnarketa bat egitea, zela genero rol hauek eta estereotipoek gure jokaerak eta gure pentsaerak baldintzatzen dituzten. Eta horretarako, bi tailer jarri ditugu martxan, bat emakumei zuzendutako tailerra eta besteak gizonei zuzendutako tailerra. 2 tailer desberdin dire, ze berdintasunera eta hortan, nahiko hausnarketa izan genuen gai horren inguruan, bai emakumeak eta bai gizonak berdintasunera abiapuntu ezberdinetatik gatozelako. Emakumeak borondatez apuntatzen dira, eta ja dagoeneko 150 emakume baino gehiago pasatu dira tailer hauetatik, tailerrak 15 pertsonatako tailerra dira, 5 saiotan garatzen dira, eta aldez gizonak guk aukeratu ditugu. Eta aukeratu ditugun gizonak dira, laboral kutxan, beraien lanpostuen gaitik, beraien lidergoa gaitik, eragin eta influentzia handia daukaten gizonak. Eta gero, esaten hauena, 3. dimentsioa, lantzen ari garen 3. dimentsio hau, dala harremanen dimentsioa. Guk adibidez, laboral kutxan, berdintasunaren aldeko kontzientzia soziala sortu nahi dugu, eta horretarako saiatzen gara, berdintasunarekin lotutako erozein lanketa egiten dugunean, ahalik eta lankide pertsona gehien horretan inplikatzea, eta pertsona gehienen parte hartzea bultzatzea, eta gero, euskerarekin, euskal kulturarekin, laboral kutxak izan duen harreman eta konpromisoarekin, antzeko konpromiso bat izan da berdintasunarekin, nahi dugu ere gizarteari begira, berdintasun zale, berdintasunaren aldeko erakunde bat bezala azaltzea. Hemen komentatu ditudan ekimen guzti hauetatik, guk lidergo partekatu baterantz egitasmoa jarri dugu martxan, eta egitasmo honen helburuak dira 3. Lehena da emakumeen ordezkaritza ardura postuetan handitzea, bigarrena da lidergo estilo partekatu bat garatzea laboral kutxan, eta 3. Laboral kutxak daukan talentu guztia aprobetxatzea. Talentu dun pertsona garelako. Eta eskuartzea, esan dudan bezala, 3 ardatz horietan garatu da. Lidergoaren azterketa egin genuen 2017an genero ikuspegitik, eta lidergo partekatu androgino baterantz garatzeko bidea hasi dugu, tailerrak martxan daude, eta jarraitzen dute martxan naiz eta egoera honetan, eta komunitatea ere eratu da. Lanketak, bai gizonak, emakumeak, lanketa hori individualki egin dutenean, gero berez sortu da, bai gizon eta emakumez osatutako komunitate hori eratzea laboral kutxan. Ikusi duzuenez,
bide bat egin dugu, aurrera goaz, urratsak ematen ari gara, ikusi dugu segregazio vertikala daukagula, baina datuak orain 2008an baino hobeak dira, baina bidea egia esan, ez da beti samurra izaten. Gaur egun berdintasunaren aldeko auzian badago nolabaiteko zilegitasun sozial bat eta erresistentziak, berdintasunaren kontrako erresistentziak ez diain agerikoak. Oin, bat hasten danean, erakunde aldatu nahian, irmoki lanean, konpromisoa ikusten danean, erabakiak hartzen direnean, urratsak ematen hasten direnean, erresistentziak agertzen dira, eta guri ere gertatzen zaigu. Laugarrengo plana esan dut, martxan dagoela, eta bere ambizioa da, orain arte egindako lanketa eta hausnarketa honek erakunde guztia zipristintzea. Barne prozesu guztietan, genero ikuspegia sartu nahi dugu, genero ikuspegi hori kontutan hartzea, eta hori da gure helburua. Kolektibo osoa, aliatuak sortu, eta egin dugu orain arte egindako lanketa erakundean zehar zabaltzea. Eta bukatzeko esan, guk esaten dugu, badirela, badela, gauzak egiteko beste modu bat, eta horrek laboralkutxan, eguneroko jokabidean, jokaera markatzen digu. Eta gizartearen garapenean konprometituta gaude. Gizarte berdinzaleago bat, anitzago bat, eta inklusiboago bat eraikitzerakoan hor inplikatuta gauz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Nuria, eta eskerrik asko esperientzia truke honetan, atal honetan parte hartu duzuen guztiei. Bai hemen edo bai streaming bidez galderarik egin nahi baduzue, jaso ditugun esperientzia hauetatik egiteko aukera baduzue, streamingeko txatean edo sare sozialetan ere bai, enpresarian azoka 2020 traolaren bidez. Datozen egunetan jasoko dituzue erantzunak eta bai euskarariko sare sozialetan ere zabalduko dituzte erantzun horiek. Eta azken solasaldiari emanen diogu paso. Oraingoan, hizkuntza aniztasuna eta garapen iraunkor globalaren inguruan arituko dira. Eta horretarako Leire Kanzio izanen dugu, Agirre Lehendakari Zenterreko proiektua arduraduna, berak gidatuko du solasaldia. Beraz, kuadrilla, aurrera, badakizu ere bukaeran galderak egiteko tartea izanen duzuela hemen zuzenean. Leirek jasoko ditu galderak eta eginen dizkie. Aurrera. Kaixo, guardion. Guardion dan hori, pixkat, hor duzue, egia esan, izenburu potoloa daukagu maien buruaren inguruan, azkenean orain arte entzun ditugunak, batez ere garapen iraunkorreko helburuen inguruan joan dira, ez? Nolait ikusi ditu hainbat adibide, bai enpresen ikuspegitik, batez ere, nola heltzen zaien erronka horiei, baina euskaraz aritu gara hortaz, baina ez dugu espreski hitz egin hizkuntza aniztasunak eta hizkuntza aniztasuna esaten dugunean, esan behar dugu batez ere euskararen inguruan hitz egingo dugula. Euskarak ze paper duen ikuspegi horretan, ez? Edo ekarpen horretan. Orduan lehenik eta behin, hitz egiten hasi baino lehen, nire solasaldikideak aurkeztuko ditut, ezkerretik hasita, nire ondoan Natxo Lekunberri Ormaetxea dago, Mutualiako zuzendari kudeatzailea da. Uste, denek ezagutzen dugula Mutualia gizarte segurantzarekin batera lan istripuen eta lanbide gaixotasunen kudeaketan dihardu eta Euskal Autonomia Erkidegoko mutua erreferentea dugu. Hurrengoa Inez Garzia Azkoaga dugu, bera Euskal Filologian doktorea dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle, eta Euskal Herriko Unibertsitateko munduko hizkuntzen ondarearen katedraren arduraduna dugu. Hurrengoan Mirendo Baran, Urrutia, eta 2017tik Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea dugu, eta azkenik Leire Okarantza Ibabe, bera Fagor taldeko gestio sozialeko ardurana dugu, denok ezagutzen dugu noski ere Fagor taldea, hainbat enpresek osatzen dute, eta Fagorrek ibilbide luzea du hizkuntzaren kudeaketan.
bai? Pixkat beroketa bat, saiatuko gara elkarrizketa bat egiten, eta orduan, gero ere utzi nahiko genuke elkarrizketarako tartea. Baina orain berotzen hasteko bai, ikusi ditugu, ez? Nolait 17 helburu horiek dira marko bat jartzen digute, datozen 15 urteetan norabidea nolait markatzen dutenak, baina eta denok interpelatzen gaituzte eta ikusi ditugu adibideak praktikan, ez? Galetu nahi diet, eta hor errondatxo bat ingo dugu bakoitzari, nola interpelatzen bakoitza bere lekutik, nola interpelatzen dituzten helburu horiek, eta nola ikusten duten hizkuntza aniztasuna, eta hizkuntza aniztasuna esaten dugunean batez ere hemendik ari garelako euskera batez ere esaten ari gara, nola ikusten duten ez egotea hizkuntza aniztasuna 17 horien barruan. Bai, hasiko gara, Nacho, ondo? Vale. Bueno, hasiko naiz bigarrenarekin. Nik uste dut gida horretan agian hizkuntzak badaudela, baina era transversalean, eta nahiago nuke zehazki aipatzea, indar gehiago ematea. Baina, horrela doa eta horrela hartu behar dugu. Zeran interpelatzen du gida horrek mutualdeari? Bakuk hartzen dugu, pentsatu genuen, mutualdea da bizi da gizarte batean, gizarte horrek adostu du gida hau, eta mutualdea bere nortasunarekin bat datorren ala ez, begiratu behar duela gida hori. Hausnarketa egin genuen eta ikusi genuen ondo daudela helburu guztiak eta orduan onartu genuen. Eta orain mutualdeak sortu du garapen iraunkorraren batzorde bat eta egin dugu plan bat, sartu dugu plan hori gure plan estrategikoan eta lantzen ari gara. Eskerrik asko, Nacho. Ines, mesedez? Bai, egunon eta lehendabizi eskerrik asko gonbiteagaitik. Gu normalean enpresa mundua pixka bat urruti geratzen zaigu. Leirek esan duen bezala, ni munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedraren arduraduna naiz. Hori da Euskal Herriko Unibertsitatean dagoen katedra bat, horietako bat, eta gure zeregina da, pixka bat, hizkuntza ondare hori eta hizkuntza aniztasun hori ezagutzera ematea, ezagutzera ematea, eta batez ere hizkuntza gutxituen ikuspegitik. Ze munduan dauden hizkuntza gehienak hizkuntza gutxitua dira, eta batzuetan hizkuntza handien ondoan bizi direnak, eta orduan sarritan bazterrean geratzen direnak, ezta? Eta beti ere gogoeta egiten dugu euskararen ikuspegitik. Orduan, hor daukagu Agenda 2030 bere helburuekin eta bere erronkekin, eta guk gogoeta bat egin dugu katedran horren inguruan, hor 17 helburu plazaratzen dira, oso helburu garrantzizkoak, baina agenda hori badago lotuta 2000 urtean planteatu ziren 1000 urtekoen helburuekin ere bai. Eta ari lotuta egin zen gogoeta bat hizkuntzei buruz. Banko txostenean jaso zena 2012 urtean, baina ikusi dugu agenda hau planteatu denean, berriz beste 15 urterako, ez dela agertzen hizkuntzari buruzko gogoeta espliziturik jasotzen. Ez da jasotzen. Eta kontua da, hizkuntza berez, implizituki badagoela, ze helburu guztietan dago hizkuntza, ez? Hizkuntza azkenean danontza da zerbait, hizkuntzaz blai bizi gara, beharrezkoa dugu hizkuntza, eta helburuei buruz hitz egiteko, helburuak lantzeko hizkuntza bat erabiltzen dugu. Orduan, hainbat lekutan eta hizkuntza gutxituak erabiliko dituzte, bertako tokian tokiko hizkuntza behar dugu garapen hori, lanketa hori egiteko, ezta? Baina hori ez da beti aintzat hartzen.
Ze transmisio egiteko, lanketa egiteko, sarritan hizkuntza nagusiak erabiltzen dira. Orduan, gogoeta hori egin genuen eta ikusi genuen hor falta zela guk ditzen duguna ero aldarrikapen bat, ero aldarrikapen modura egin dugun proposamen hori 17 gehi bat, ezta? 17 horiei helburu bat gehitzea, 18. bat izango litzatekena, hizkuntza aniztasuna modu esplizituan kontuan hartzeko. Eta hori da guk apur bat egin dugun gogoeta. Eta, bueno, ari gara ildo horretatik lanean, eta hainbat gauza egin ditugu, pixka bat idea hori sustatzeko, ez? Erakusketen bitartez, edo baita gero, enpresa batzuetan, ero gure inguruan lanean, lankidetzan ari diren batzuekin, haien zereginetan, haien helburuetan, hizkuntza aintzat har dezaten. Ze gutxitan hartzen da gogoetan, gutxitan hartzen da kontuan, gogoeta hori, ikusi dut hemen enpresa askotan eta leku askotan hartzen dela, ez da? Baina ez da oso ohikoa batzutan bazterrean geratzen da. Eta iruditzen zaigu hori presente egotea importantea dela. Eta, pixka bat horren sustapenean eta horren aleginean ari gara honetan. Besteak beste. Eskerrik asko, Inez. Miren, ez? Egun on guztioi, eskerrik asko, bai Euskarari, elkarteari, gonbidatzearren. Eta Inezek esan duen bidetik, ez da, garapen iraunkorrerako helburuak eta zehaztu direnean, prozesua egia da nahiko pozgarria izan dela, Nazio Batuetako lurralde nagusienek eta parte hartu dute, adituek, arituek, aditu ez direnak, baina, berriro errealitatearekin ez da kolpatu gara, hizkuntza ez dago, egia da kultura eta ondarea aipatzen direla, baina hizkuntza ez dago, kultura eta ondareari lotuta eta hori harrigarria da, ez da. Hizkuntza behar denean danerako, ez. Eta, ikusi duguna da guk geuk sartu beharreko dugula, eta guk geuk egin, berriro ere, eta gu garelako hizkuntz komunitate hau dalako, hizkuntz gutxitu batean oinarritutako naiz eta hizkuntz gehiago erabili, ez da, ingurune eleanitzean bizi garelako, hizkuntz gutxitu batetik, ez, bizi dugulako errealitatea ikusten dugu hori, ez da. Orduan, zer ikusten dugu ezin garela egon inori itxaroten, ez, betiko moduan guk geuk egin behar dugula, ez dago beraien agendetan, ez dago adituen agendetan ere, zoritxarrez, kontu hau, ez zaio balio nahikorik ematen edo ez zaio baliorik ematen hizkuntza aniztasunak duen balioari, hori ez da oraindik ikusten, eta gure komunitateak aurrera egin beharko du, gure ezaugarriekin, komunitate txikia, baina gogorra, buru gogorra, sendoa entrenatuta dagoena, lehen ere askoz ere, denpora latzagoetan ere egin dugu, eta hor daude ez da, zenbat gauza egin diren herri honetan, elkarlanetik eta komunitate sendoa gondalako eta buru gogorra, ikastolen sorrera, euskaltegien sorrera, orain beste eredu batzuk, Euskaraldia, indarmetak eta horretatik Euskaraldia korrika, eta jarraitu beharko dugu egiten, ez? Inori itxaron barik, guk egiten, beste arloa usartzeko berdalako gizarte mugimendu ikaragarri handia, berdintasuna horregaitik sartu da, esan nahi dut, ez dira beraien agendetan, ez, berdintasunaren kontua ez dagoen, baina gizarte mugimendu ikaragarri handi bat mugitu danean horren alde, hasi dira txartatzen, beraz gure esku dagoela, eta horretan jarraitu behar dugula lanean. Eskerrik asko, Mire, eta Leire. Egun hon danoi, eta egun hon lehenik eta behin eskerrak, ez da, bai Euskarari, azoka honetan fagor taldeari tartetxo bat eskaintzearen, eta apur bat gure etxean egiten gabitzen gogoetak, beste eragile batzukin partekatzen aukera emota erren, ez da. Garapen iraunkorreko helburuak, fagor taldien, gure agendan ditugu momentu honetan, ez da, bada marko bat, bereziki gure kasuen, eskualde talde garen neurrixen, aukera emute euskune garena eta egiten dugun hori, kokatzeko, ez da. Lehen aipatu da goizeko beste hitzaldi batzuetan eta parte hartzaile batzuk, ez da, paradigma berri baten aurrien kokatzera goiatzela, ez da,
bai gizarte moduen eta bai enpresa moduen baita, ezta. Eta horretan, gure egiteko, gure rola, bai, negozio ikuspegitik haratago, nola kokatzen dugun, garrantzitsua izango da gure negozioan iraunkortasunerako baita, ezta. Azkenengo puntu honetan, mapa guzti horretan, hizkuntza ize kokapen emuteko gai garen aztertuko dugu, eta guk Fagorren, nire maikideek aipatu dugu moruen, garbi ikusten dugu mapa horretan hizkuntzak eduki behar dauela, bere tokia esplizituki, ezta. Ibilbide luzea egin dugu euskararen bizi berritzean, baina kontziente gara momentu honetan ez garela gai hizkuntza nagusi batek mapa guzti hori bere hizkuntza naturalean garatuko dauen moruen guk hori besterik gabe lortzeko euskaratik, ezta. Eta bai uste dugu garapen iraunkorreko estrategia honei euskaraz eta euskaratik erantzutea beharrezkoa dela. Baina hori forzatu behar dugula, hori palanka hori aktibatu behar dugula, ezta. Eta mapa horretan esplizituki hizkuntzaren kudeak eta agertzie badala enpresei interpelatzeko modu bat, hori beraien agendetara ekartzeko eta egiten dan hori komunikatzeko ero reportatzeko gizartera, ezta. Eskerrik asko, Leire. Hor pixkat, egin dugu erronda orokor bat, orain pixkat nahi nuke sakondu urrengo errondan pixkat estrategien, pixkat begira da, bakoitzak 17 helburuien inguruan eta hizkuntza aniztasunez egotearen inguruan gure iritzi eman dugu, ez? Baina orain pixkat urratsat gehiago eman nahiko genuke eta hitz egin pixkat estrategietaz, moduetaz, eta hemen ja pixkat diskurtsuetaz, ez? Nola, ze posiziotik egiten dugun irakurketa. Hor, baimena ematen bai azute, bestela hartukoet, baina, pixkat nahi nuen mai inguru ontara ekarri ere pixkat alezetik egiten dan oso laburre, baina nolabait diskurtsoa edo ikuspegia, ez? Euskal transformazioaren nolabait ikerketatik, ulertu nahian nola eman zen Euskal transformazioa duela hainbat eremutan egon zen aldaketa, eraldaketa hainbat eremutan, kooperatiba gintza, Euskaren bizi berritzea, gastronomia beste hainbat, hori hobeto ezagutu nahian nolabait ikuspegi kualitatibo batetik, hau da, guk ulertu nahi izan genuen, zergatik hartu ziren zenbait erabaki, zenbait momentutan, gure hipotesia da, bai alabai, eraldaketa hori gertatzeko Euskara, ezinbestekoa izan zela, ez? Esaten dut, eszenatoki horren gaur, nun orain txemertan, eraldaketa baten aurrean ere, eta, etengabe gaude, baina, bagaude momentu berezian, fokoa pixkat hor jarri nahiko genuke, ez? Hau da, ze erronka horri, 17 helburu horiek irudikatzen dituzten erronka horiei erantzuteko, guk nola ikusten dugun euskara txarteatu behar dugula, ez? Gure eraldaketarako ikuspegi horretan, ze posiziotatik ikusten dugun euskara, bai? Orduan egingo dugu orain ere, pixkat beste erronda bat horren inguruan. Nolait hori, hitz egiteko, aktibatzeko modu ez, nola ikusten dugun, ze nundik heltzen diogu horri, bai? Hasiko gera pixkat enpresen ikuspegiarekin, ondo iruditzen bazaizue, eta Leire, hasiko gara Leirekin, nik hor jaso ditut, bere gero euskaratik elkarrizketan, hauxe esan zenuen. Euskara, kohesiorako elementu gisa ikusten dugu. Funtzio propioak aitortzen dizkiogu, eta gizarte erantzukizunaren markoan proiektu iraunkorrari tokikotasunetik erantzuteko helburuarekin. Pixkat, nola pixka gehiago azaltzeko eskatu nahi zire. Nik bai adierazi nahi nauke Fagor taldie, bere sorreran, bere bokazioa, pertsonak erdigunean jarri eta lanaren bitartez gizarteen zerbitzura jarti eukela bokazio, ezta? Eta momentu honetan jarraitzen dugula bokazio horri eusten. Hizkuntzari dagokionez, hizkuntzan garapenan eta iraunkortasunaren erantzule eta eragile bezala ikusten dugu gure burua, ezta? Badie ja 20 urte euskara planetan hasi gitzela, eta momentu honetan hizkuntzaren kudeaketan ikusten dugu guk gaku, ezta? Enpresa barruen ez da markoa, ez da euskara gaztelera, ezta? Gure enpresetan 11 hizkuntza kudeatzen ditugu, ezta? Eta garbi daukagu, ez dakit ze herrialdetako bezeruekin bere hizkuntzan jardungo dugula, ezta? Eta gure pertsonak horretarako prestatzen ditugu, ezta? Edo bere kontratazio gaitasunetan ezaugarri horrek kontuan hartzen ditugu, ezta?
era berien kudeatu behar dugula euskera gure enpresetan, ezta? Iraunkortasun estrategia bat bezala. Elkarbizitza linguistikoa erabiltzen dugu momentu honetan guk euskararen normalizazioaren ardatz bezala, ezta? Kolektibuen gure langileen koheresiorako elementu bezala, eta hor esaten dugu, hainbat urteetako ibilbidea eta gero ulermen maila bat bermatzen ez baldin badugu kolektibo osoan euskararen erabilera oso mugatua izango dela edozein momentutan, ezta? Orduan, oinarri berri batzuk, salto kualitatibo batzuk eman ditugu azkenengo urtietan. Funtzio propio batzuk aitortzea euskarari gure enpresen testu inguruan, ezta? Zer egingo dugu euskeraz, zer izango da euskara lehen etxita jardungo duguna, ezta? Eta guk hor kooperatiba garen heinean identifikatu gituen eta gure talde izaeran barruen kooperatiban arteko harremanak, harreman instituzionalak, eta kooperatiba eta bazkideen arteko harreman, bazkidetza harreman hori, ezta? Hor sartze jaku komunikazioen gai guztie, gure kolektiboari egiten diogun komunikazio guztie, gure organoetako dinamika guztiek, hor esparru oso zabala dauko, ezta? Eta hor euskaraz lehen etxita jarduten dugu. Euskaraz lehen etxita jarduteak esan nahi dau, euskara dela komunikazio hizkuntza nagusia eta ulermenik ez dauken edon hori baliabideak eta bitartekoa jarriko ditugula ulermen hori bermatzeko, baina hizkuntza nagusia euskara dela, ezta? Horrek behartzen gaitu euskara sortzera gure lana, gure komunikazio euskarriak, gure lan dinamikak. Eta gero bitartekoa jartzea, aldi bereko itzulpenak direla, momentu baten bestelako dokumentazio bat sortzera, aldi bereko itzulpen neuronala momentu honetan guretako oso tresna erabilgarrixe da, eta gabitz formazio saioek egiten gure kolektibuen tresna horrek gero eta gehiago erabiltzen fateko. Bi kanalak, komunikazioko kanalak bereiztuta daukou, euskara hutsez komunikazioak helarazteko euskeraz ulertzeko eta euskeraz lan egiteko gai dien kolektibuei eta elebitako kanalak bestelako bitarteko moruen, ezta? Momentu honetan gure taldien Euskal Herrixen ia 5.000 laguneko taldie gare, 8 kooperatibetan banatuta eta 165 dauko euskara hutsezko kanaletan, ezta? Bada datu esanguratsu bat, baina urratsak emuten fati ezinbesteku da, ezta? Eta zelabait ulertzen funtzio propio horretan euskara lehen etxiko dugula. Ez dugula hizkuntza ezberdinen erabilera danerako erabiliko, ezta? Mapa linguistikoak, euskaraldiak momentu honetan erakundeak beba interpelatzen gaitu, ezta? Eta erakunde barruen ariguneak izendatzera guk mapa linguistikoak eginda dauko, gure erakunde osoenak eta identifikatuta dauko gune horreitan parte hartzen dauen pertsonen ezagutza mailak zeintzu dien eta horrek ze aukera emute euskun, ezta? Baina horrek behartzen gaitu kontratazioetako irizpidiek aldala betetzera, barruen egiten ditugun promozio eta leku aldaketak zaintzera, arigune horrek babesteko, zaintzeko eta gainera eragile bihurtu daitezen, gure enpresa barruen. Hizkuntzen kudeaketa profesionala esaten dugu, ezta? Kalidadia profesionaltasunez kudeatzen dugu gure enpresa barruen, beste alderdi batzuk bebai eta hizkuntza be termino berdinetan kudeatzea dalagaku ulertzen dugu guk. Bale, eskerrik asko, Leire. Orain nolait lan munduko beste ordezkariari emango dio hitza, Natxori. Eta hor ere, 2018an Euskaraldian hauxe esaten zenuen. Beste gauza asko esango zen ditu, banik hauxe harrapatu dut. Mutualiak zerbitzu guztiak euskaraz eskaintzea kalitatea adierazle bat dela uste dugu. Pixkat sakondu ideia hortan, eta gu hazu ginen orain dela 10 urte edo, hausnarketa bat egiten ari ginen, jakiteko ea mutualia nor zen olako nortasuna zeukan, eta justo momentu horretan agertu zen edo indarrean jarri zen persona juridikoen ardura penala legea, eta orduan pentsatu genuen, persona juridiko batek ardura penala euki dezake.
Persona fisiko batek argi dago baietz, baina persona juridiko batek eta zelan. Eta orduan pentsatu genuen, persona fisiko batek badauka bere nortasuna, badauka bere asmoa, badauka askatasuna, badauka edo autonomia, erabakiak hartzeko, eta orduan badauka ardura. Baina persona juridiko batek ez dauka osagai eta ezaugarri horiek. Eta pentsatu genuen orduan mutualari eman behar dizkiogu. Hasi ginen langileon artean mutualaren nortasuna eraikitzen, hasi ginen baloreekin, gero kode etikoarekin, eta pixkanaka eraikitu genuen mutualaren nortasuna. Kontzientzia beste pauso bat da, baina nortasuna bai. Eta nortasuna horretan, esan genuen, mutualia jaio zen orain dela 120 urte, Euskal Erkidegoan, bere zentro guztiak eta ospitalak eta osasun zentro guztiak Euskal Erkidegoan daude, bere egoitza soziala Donostian dago, bere bezeroen 95% Euskal Erkidegoan bizi dira, eta orduan zer da mutualia? Mutualia da euskal enpresa bat, eta, koherentzia osoz, mutualia euskal enpresa bada, euskaraz hitz egin behar du. Eta horrela hasi ginen gero, egiten beste ibilbide honetan sartu edo sartzen diren enpresa guztiek egiten dutena. Ja Leirek esan du eta ez dute jarraituko euskara plana, hizkuntza politika, euskara taldea hori lantzeko eta badez. Bale, eskerrik asko Natxo. Igual, aurretik hitz egin genuen, pixkat mahai ingurua prestatzeko ere Natxorekin hitz egin nuenean, botatzen idan esaldi bat, eta ezakit gutxi gara horrelakoa esan, baina aipatu zenuen historia bat izatea mutualia, historia bat izatea, izaera bat importantea iruditzen zitzaizula, edo zitzaizuela, bai? Pertsonak, edo pertsona jakin batzuk desagertzen direnean, beste pertsona bat zetorrenean hori aldatzeko aukera izan ez dezan, bai? Pixkat azaldu, interesgarria iruditzen zean, pixkat lanketa hori gainea talde mailan egin dezute, eta pixkat mutualiak nondik egiten dion ekarpena ere, mutualia beraren historia eta izaerarekin dago lotuta, ez? Hausnarketa horretan pentsatu genuen, hausnarketa hau egiten ari gara 600 langileok. Baina hau aldatuko da, gero beste langileok etorriko dira, beste zuzendari bat etorriko da, eta agian dena bertan bera joango da, ez? Orduan, lotu edo egin behar dugu dena finkoa. Eta orduan, hori izango da urrengo pausoan, nortasuna eraikitzea ondo dago, baina kontzientzia ere sortu behar dugu. Mutualiaren kontzientzia, bera berez erabakiak hartzeko. Eta horretarako beste ezaugarri batzuk daude, eta bata da hori bere historia idatzita edukitzea, eta jakiteko zergatik hartu duen erabaki bat momentu batean, edo zergatik egin zuen beste gauza bat beste momentu batean, ez? Oso, zu galtzen baduzu zure historia, galtzen duzu zure nortasuna eta zure kontzientzia ere. Bale, eskerrik asko, Natxo, gero izango dugu hitz egiteko tartea. Baina, Inez, osatu berri aldizkarian, hauxe ustailean, 2008ko ustailean, hauxe esan zenuen horrela jaso zen. Hizkuntza garrantzitsua da garapenerako. Ez da kapritxozko gauza bat, funtsezkoa da, oinarrezkoa gure bizitzan eta gure harremanetan. Ezin baditugu harremanak izan gure ama hizkuntzan, ezin ditugu bermatu jendearen eskubideak. Bai, hor hizkuntzaren inguruan gauza asko esan dituen ez da, eta egia da, alde batetik, importantea da harremanetarako, eta nik uste dut hori danok ezagutzen dugula, eta badakigu, beti esaten da, zure hizkuntzan hitz egiten dizutenean,
bihotzera hitz egiten dizute, ezta? Eta nik uste dut Leirek aipatu duela, eta nik uste dut horren jakitun ere gaude, ze bi estrategia aipatu ditu berak, ezta? Bata, barrura begira, euskarari begira egin behar duguna, eta beste bat, kanpora begira egiten duguna produktua saldu nahi dugunean, ezta? Eta da, apur bat, kanpokoen hizkuntzaren aintzat hartzea. Eta nik uste dut hori oso garrantzizko estrategia badala, garrantzi handikoa. Ordan guri dagokigu euskararen zati hori aintzat hartzea eta estrategia moduan ezartzea, mutualdeak egin duen bezala, ero beste enpresa batzuetan egin duten bezala, eta aintzat hartzea, ezta? Baina gainera, hizkuntzarena garrantzizkoa da garapenerako eta eskubide bat ere bada. Ze, azkenean, lehen goizean zer entzun dut, eta orain ere aipatu da, eta bueno, Agenda 2030ak esaten duena, da gizakia erdigunean jarri nahi dugula. Gizakia erdigunean jartzea da, hiztuna erdigunean jartzea. Gizakia hiztuna da. Eta hiztun horren hizkuntza ez badugu aintzat hartzen, bere eskubideak ere ez ditugu aintzat hartzen. Eta, bueno, guk igual sentiberatasun hori badugu, euskara gutxitu bat dugulako, baina leku askotan ez dago ezagutza hori o sentiberatasun hori ez dagoelako, ez dalako ezagutzen, edo ez dago hizkuntza gutxituarekiko harreman hori, edo orduan hori importantea da, eta horretarako gogoeta hori egiteko gauza garenean, gauzak bestera batera egin ditzakegu. Eta garrantzitsua da, garapenerako, zeguk hiztuna kontuan hartzen baldin badugu, bere eskubideak bermatze aldera, egiten dugun lehenengoko gauza eta pixka bat kontuan hartuta munduko erakundeak esaten duena, eta UNESCOtik behin eta berrez esaten dena, da hezkuntza eleaniztun bat eskaintzea, ezta? Eta hori garatzea. Ze azken batean, hezkuntzaren bidez, aterako dira geroko profesionalak gizartea aldatuko dutenak. Orduan, hor badago horrelako kate bat, edo txirikorda bat, edo ez dakit nola esan, 3 alderdi dituena nire ikuspegitik garrantzizkoak, eta da hizkuntza, hezkuntza, garapena. Orduan, hori dago oso lotuta. Orduan, hezkuntzaren bidez, lortuko dugu, hemen genero berdintasunare aipatu da, eta nik uste dut, importantea dela hori, baina hori ere hizkuntzarekin lotura badu. Ze, azken batean, hizkuntza asko eskolatik kanpo geratzen dira, eta hiztunak geratzen dira eskolatik kanpo. Eta batez ere emakumeak baldin badira. Orduan, hori dana garapenarekin lotuta dago. Eta gero badago beste alderdi bat ere, eta ez dakit Mirenek aipatu duen, edo, zuk zeuk ere aipatu duzu Leirek, eta da, hizkuntzen balio ekonomiko hori horretaz, igual gogoeta bat egin behar dela, ere bai, ez da? Zebeti pentsatzen dugu, eleaniztasuna oso garestia dela, eta bitarteko asko behar dituelako, mantentzeko, enpresa baten programa bereziak ezartzeko, eta, hizkuntza bitan edo gehiagotan lan egiteko, eta barrez da. Baina horrek dakarren onura eta horri lotuta dagoen garapen soziala zera igual, hausnarketa bat egin beharko genuke. Eta hori, nik uste dut, danoi dagokigula, eta azken batean estrategiak, edo estrategia bat erabili behar izango bagenu, ez dakit hain zaila dan hizkuntzaren estrategia hori, gure hori barneratzea eta gure ekimenetan aintzat hartzea, ez da? Aldugun neurrian behintzat, nik uste dut, bidegarria badala edo izan beharko litzatekela. Eta baditugula gaur egun nik uste dut tresnak horretarako. Horre, eskerrik asko, horre pixkat ere, eta ere aurretik izandako elkarrizketan ere aipatzen zenun, eta egia da, euskararen inguruan ari gerala, ez? Baina bai aipatzen zuen pixkat katedralen ikuspegitik ere nolabait beste hizkuntza gutxiagotuen ikuspegia, nolabait, eta nola ze lotura egiten zenuen alduntzearekin, ez? Pixkat ideia hori, ez, igual, interesgarria da.
Bai, egia da, hemen euskararen mundua ezagutzen dugu, dano dakigu, hizkuntza euskararen prozesua nolakoa izan den, eta biziberritzearen prozesua ezagutu dugu, eta oso urrats garrantzi eta handiak eman ditugu, eta garrantzizkoak, baina hizkuntza munduan zehar dauden hizkuntzen egoera ez da euskararen amolukoak. Euskararen kasuan, hizkuntza gutxitua bere txikitasunean, nahiko privilegiatua gara. Eta hori lortu duguna, egin dugun ahaleginari esker izan da, lanketa kontziente bat egin dugulako izan da, baina munduan zehar eta hizkuntza gutxituak eta hizkuntza indigenei buruz eta hitz egiten dugunean, egoera oso ezberdina da. Oso ezberdina da, hizkuntza asko galzorian daude, asko daude estandarizatu gabe, hizkuntza askotan oso zaila da, hezkuntza eleaniztasun bat bideratzea, ez daudelako irakasleak horretarako prestatuta. Oso zailtasunak 11 dira, ezta? Eta gero badago beste alderdi bat garrantzizkoa, eta zaila dela urratsak ematea, sarritan desprestigiatuak daudelako hizkuntza horiek, eta hiztun horiek ahalduntzea falta da. Alduntze bat, hiztunen aldetik, esateko, gu hizkuntza honetako, komunitate honetako partaideak gara, hizkuntza hau daukagu, eta garrantzi ematea horri, ezta? Eta horri garrantzirik eman gabe oso zaila da biziberritze prozesu bat abian jartzea. Eta hor lanketa bat behar da, lanketa kontzientea, baina norberaren gandik atera behar da. Alperri da, kanpotik etortzea esatera gauzak egin behar direla, ez da? Guk geu izen behar gara eragile, eta edozein lekutan, edozein komunitate, haien gandik barrutik atera behar da gogo hori eta indar hori. Zebestela, guk lan egin izan dugu, Kolonbian, Kaukan eta Berakin eta zerbait ikasi badugu da hemendik ezin dara joan ara esatera gauzak nola egin behar diren. Zuk eredu batzuk eraman ditzakezu, baina haien gandik atera behar da gogoa eta laguntza eskatzeko zera hori, dei hori, ez da? Eta gero, orduan, hasi daiteke lanketa bat egiten, baina ahalduntze bat behar da, urrats hori ere emateko, ez da? Eta, guk behintzat geurea, ez dugu galdu behar. Eskerrik asko Inez, eta, miren, zure txanda. Euskaraldia, hor, egia da, goizean zehar gainera askotan hitz egin dugu, atera da gainera, ez, pixkate, elkarlana, lidergo partekatuaren gaia. Hor, elkarlanaren garrantziaz pixkat eta euskaraldiaren markoan hause zenion. Bide bat zabaldu behar da, atzera pausorik ez daukana, eta euskararen biziberritze prozesuan ez badugu horrelako indar metaketa bat egiten, oraintxe bertan gauden momentuan zaila izango da aurrera pausoak egitea. Atxikimendua lortu da, baina orain jendea aktibatu beharra dago, hau da, euskaraz bizi. Jendearen aktibazioaz baino, pixkat komunitatearen inguruan galetu nahi nizuke, pixkat zabaltzeko, eta baita ere zer egin behar dugu euskara erdigunean kokadadin. Hasita... 21. mendeko erronkei aurre egiteko beharrezkoa da beste buelta bat ematea eta gizartea berriro aktibatzea, ez da? Lehen egin ziren belaunaldiak egin duten bidea egin zen gizarteak nahi izan zuelako eta euskera sartu zuelako eraldaketa horretan eta presente izan zuelako euskera momentu guztietan, ez da? Eta orain, 21. mendean, nik uste dut inoiz baino gehiago behar dela hori, ez? Eta eraldaketa prozesu horretan euskera sartzen ez bada, nik uste dut, estatu hizkuntzak daude arriskuan, Islandiakoekin, badaukagu harremana, eta, hiztun gutxi dira, baina estatu hizkuntza da, herri aberatsa bat da, eta minorizazio digitalean ja bizi direla, diote.
Hau da, gazteak hasi dira ingelesez hitz egiten. Estatu hizkuntza izateak ere ez gaitu salbatzen. Beraz, berretsi behar du gizarte honek konpromisoa, erakunde gure ardura daukagu, baina guk lortu behar duguna da diskurso diferenten bitartez, eremukako diskurso, beren beregiko diskursoak landu horretarako, enpresa munduari esaterako, esan behar zaio, proiektu batean inbertitzen denean, pertsonengan inbertitzen bada hizkuntza dagoela. Eta hizkuntza propioa garatzeko ezin direla freno bat izan. Herri honek egin duen alegina hizkuntzan esaterako, eta oin enpresak esatea hemen gazteleraz hitz egin behar da, ari garenean beste hizkuntza batzuk, atzerriko beste hizkuntza batzuk kudeatzen ez dauka zentzurik, ez? Hori lortu behar dugu, gizarte erantzukizunean edo danadalakoan txertatu, eta esan, gizarte honi euskaratik beste modu batzuk baditugu egiteko eta euskara hizkuntza ere txertatu beharra dago eta gazteei emon aukera euskaraz lan egiteko, ez? Eta eremuka joan hori lantzen. Iruditzen zaidalako erlajazio moduko badagoela, bi muturretako iritziak ditugu, batzuk oso txartogoaz, oso diskurso katastrofistarekin hori ere ez da bat ere positiboa gizarteari bideratzea, eta beste batzuk ostera erlajatuta, ez da? Belaunaldi berriak euskalduntzen ari gara, laster urte batzu barru danak dira euskaldunak eta egin dezatela. Ez hau ez da magia. Gu sartu gara maratoi batean, autu hau, Inesek oso ondo ezagutzen ditu, zeintzuk diren gainerako komunitate hizkuntz gutxituen ibilbideak, eta gu privilegiatuak gara gizarte honek nahi izan duelako. Ez erakunde batek dirua jarri eta lege batzuk egin behar dituelako, ez da? Hau da, gizarte honek autu sendo bat hartu zuelako, eta motxilan sartu zuelako euskararen gaia. Orain, erronka hauei, barriei aurre egiteko, gizarte osoak eduki behar dugu, ez da? Eta guk erakundeak saiatu behar gara, konbentzitzen, ez da? Eta berriro, gainera oso goera latzean gaudenean, COVID-a, bestea eta jentea beste gauza batzuetan daukagunean, txertatu behar dugu euskararena ere, eta denon aurtean aurrera egin. Ikusi da, indarmetaketa bat egiten denean, indarmetaketa ez da minimoa, ez da, baina erakunde guztiak batera, gizarte eragileak batera, euskaraldiaren antzeko ekimen bat egiteko, gizarteak inoiz, enuke esango, gure Bizkaian inguru batzuetan egondan erantzuna, egongo zala, euskaraldiarekin. Eta hor ikusten da, gizarteak behar duela, ez? Behar duela bultzada hori, magia bidez ez duela, ez dakiela, gu hemen gabizelako, ez? Baina ez daki horretan sartzen eta animatu behar dugula, eta indarmetak eta horrek egiten direnean, ilusio bat pizten da, motivazio bat pizten da, eta jendea konturatzen da, badaukagu guk ere, ze ekarpen bat egiteko, ez? Munduari, planeta honi, ez bakarrik berdintasunetik eta beste arlo batzuetatik, baizik eta euskeratik, ez? Eta guk egiten ez badugu ez du inork egingo. Eta gainera bagara, lidergo bat bereroan behar dugunak hizkuntza komunitate gutxituen artean, ez? Guri begira daude, eta erantzukizun hori ere badaukagu, praktika berriak eta konpartitzeko besteekin, eta horretan dago ni, ez da? Zelan, ze diskurso klase erabili behar dugu, eta lantzen ari gara, esparru bakoitzan, enpresak pila jartzeko, aisialdian pila jartzeko, hezkuntzan pila jartzeko, esan nahi dut. 21. mendean orain arazo handiena guretzako da, era masibo batean, euskaldun edo D ereduetara bideratu ditugu umeak, oso konpromiso sendoa dago, familien partetik, milaka eta milaka famili erdaldun sartu dira eta hizkuntz gutxitu batean ikasteko eta bere seme-alabak hezteko autua egin dute, eta orain gaitasunean arazoak ditugu. Irakasleak ere jakin behar dute, hizkuntza gutxitu baten irakasteak zer suposatzen duen. Hor ere erlajatu gara apur bat. Ez da berdina. Eta gainera, are gehiago, sistema eleanitz batera bagoaz. Hau da, euskaran eta euskal kulturan ardatz edo oinarritutako hezkuntza eleanitzera bagoaz, kontuz, jakin behar dugu zer suposatzen duen horrek. Gure ikasleen erdiak baina gehiago hiztun berriak dira, herri eta hiri handietan bizi dira, eta hori oso ondo kudeatu behar da. Hori ondo kudeatzeko eta ez dago beste remediorik, ze horretan sinesten dugu, irakasle guztiak, euskerakoak bakarrik, hizkuntzatakoak, kapaz izan behar gara jakiteko zer suposatzen duen hizkuntza gutxituan ezteak.
Orduan, behar dela holako hausnarketa bat esparru guztietan eta erakundea prest gauzela ariketa hori egiteko, ez dagoelako beste biderik aurrera ateratzeko. Hor pixkat, galetu nahi nizun pixkat ere ez, eta Leno Leirek bota duen funtzioaren ideiarekin lotuta ez. Euskarari funtzio bat ematearen garrantzia ez, bereik fagorren, zer egiten, ez bakarrik zer egiten dugu euskararen alde, baizik eta zer egiten dugu euskaraz. Ez, pixkat idei horretatik tiraka, eta gobernuaren ikuspegitik, eta, zu barrutik onda, eta, pixkat, etengabe, aipatzen dena, ez, agenda politikoan edo horrengo erronken aurrean, ez, ez dugu ikusten, edo gutxi ikusten da euskara, ez. Orduan, ea hor ikusten duzun beste gobernuak berak ere, eta ez dakidan legitimazio publikoa ematen diolako ere, euskaraz aritzeak gauza batzuetaz ere, hor ikusten duzun ere aurrera biderik, ez, edo ikusten duzun aukerarik, izan dadin beste pauso bat eman dezagun ere hortan. Bai, erakundeek ere dugarriak izan behar dugu, ez da, eta kasu honetan, guk iaz egindako hausnarketan argi eta garbi utzi dugu, eta gainera epea jarrita, ez, gobernuak eta gainerako erakundeek hor ardura bat daukagula, gutxienez, ez gutxienez, legez, errespetatu behar ditugulako, hizkuntza eskubideak, oso lan handia egin azkenengo urteotan, ez daukagu aitzakirik, ezagutzaren aldetik nahiko ondo prestatuta ditugulako erakundeak, eta hizkuntza eskubideen errespetuan aurrera egin behar da. Guk helburu moduan daukagu, legegintzaldi honetan, 100% errespetatzea, zerbitzu hizkuntza alez euskera bermatzea, 100%, hori aurrera pauso handia da, eta lan egiteko euskera bere erabiltzeko pausu handiak ematean. Eta bakoitzari jarri dizkiogu etxeko lanak, baina horretan eredugarri izan behar dugu, esan nahi dute. Erakundeek egiten duten lanak kriston eragina dauka. Eta guk egiten ez badugu nik ez dauka legitimidaderik, ez dakiz zein eremuri, lan munduari edo beste eremu bati ez erreskatzeko, ez? Baina horre ere behar da indarmetak eta bat esaten dudanean danok jarri behar dugula agendan hori, danok sindikatuak. Esan nahi dut, gobernu batek azkenean ez ditu erabakiak dekretu bidez hartzen, ezin du, eta eskerrak, beste erabateko gizarte bat antolatu dugula, baina mundu guztia jakin behar du, hori, herri langile batek ez daukala inolako eskubiderik. Eskubidea da, hizkuntza ofizial bietan lan egitekoa eta zerbitzu ematekoa, baina jakin behar du, bete beharra dela hizkuntza eskubideak errespetatzea, ez da? Horretan ere ez pentsa. Landu behar diren kontuak dira, herri honetan. Eta horregaitik dinot, berretzi behar dela konpromisoa eta berriro jarri behar garela, erakundeak lidergo hartuta, konpromiso horiek berresteko eta ardura horiek gu betetzeko horretarako gaude. Eta bete behar dira eta uste dut legegintzaldi hau horretan izango dela ikusiko ditugu emaitzak daudela, eta sail askotan aurrera pausu beste erabateko edo alderdi kualitatibotik eman dira aurrera pausuak, ez da. Ertzaintzaren kasuan esaterako hizkuntza eskakizuna egiaztatzea eskatzen zen lehen, eta orain, formakuntza bera ematen ari gara euskaraz, ez. Formakuntza euskaraz hartzen duen ertzain batek kalean euskeraz atenditu eta euskeraz egin ahal izango du bere lana, ez. Hau da, beste urratze bat ematea eta integratzea era horretan euskara, ez bakarrik eskatzea, baizik eta era natural baten formakuntza eman eta kalera lanera bidali. Horrelakoak, ari gara. Eskerrik asko, Miren. Zabalduko dugu tartea, igual galdetarako, edo zuek ere zerbait gaitu nahi badezute, pentsatzen joan, baina baitu galdera pare bat, behintzat, bai? Bat, eta Leireri zuten da dago. Euskarari lehen etxitako funtzioak ematea garrantzitsua dela esaten du Leirek. Enpresen artean gauza bera egitea, eta hortaz jardun duzu, baina Euskarari funtzio propioak ematea posiblea litzateke, zein
eta nola bizi izan duzute zuek prozesu hori, funtzioak ematearena? Galdera da, gure kooperatiba enpresa barruen funtzio eta enpresen propioak arloan emateko- nola ikusten duzu? Bueno, guretako erronka berri bat izan zen, ez da, lana euskeraz, esan nahi dut igual abia puntu horretatik abiatzegitzen, baina lana euskeraz arlo jakin batzutan egiteko aukera dauko gure kooperatibetan eta gure enpresetan, ez da lehen esan dut bezero batei proiektu bat garatu behar baldin badugu bezero konkretu baten dako, eta bera gainera gero eta gehiago gure prozesuetan parte hartuko dago gainera hasieratik, kasu horretan hizkuntza bezeroek berak markatuko dago, ezta? Baina bai ikuste gituen berezko esparru batzuk euskeraz garatzeko aukera daukonek, ez guk geuk kudeatzen ditugulako eta berezko propio ditugunak, ez? Guretako kontzeptu aldaketa garrantzitsu bat izen da hori, lehen aipatu do gainera ze esparru identifikatu genituen funtzio propio moruen garatzeko, eta momentu honetan bigarren urrats bat ematen ari gara, ezta? Eta da, apur bat, mapa guzti honek edo agenda berri guzti honek, erronkak itzela di, ezta? Mundu mailan, baina gure eraldaketa prozesuetan bai, ezta? Eta bestelako arlo sozial batzuk bai kudeatzen ari gara gure kooperatiba barrutan, ez? Ez dakit berdintasuna lehen laboral kutxak aurkeztu dau, beraiek ibilbide bat indaue, guk esain beste zentzu horretan propio garatuta, ez da, bestelako proiektu sozial batzuk garatzera baldin bagoiez, momentu honetan gure kooperatiben barruen, elikatze eta elkarrera egite hori zela aktibatzen dugun bada guretako momentu honetan gogo eta gai, ez da. Bakoitzak bere ibilbide partikularra eta apartekue egin ez da isen, ez da. Hor, konexioek erabatekoak izen behar daue, euskeratik 20 urteko ibilbide bat eta gero proiektu sozialak garatzerakoen ze utxune eduki ditugun eta zer ikasi dugun garbi daukou eta beste batzuetan usteot ekarpen interesgarri egiteko gai garela momentu honetan eta hori aprobetxatu behar dugula, ez da. Eta euskarak badaukela erronkak zentzu horretan, bestelako arlo batzotatik jateko aldi berien, ez da. Bale. Ez dakit galderarik hemen, bai, Paul? Bator. Protokoloa. Vale. Azpare. Ezagite galdera, osnarketa eta jardunaldi osoaren laburpena edo. Egara, garapen jasangarria, 2030, egia da, gero eta oihartzun handiago hartzen ari dela, aipatu da gainera, enpresetan, norabait hori ere jartze dutela helburu, hor jartzen dian helburua bere egitea, hori da, kakotzen artean noain, eramaten dena edo moderna, edo apurate enpresa jasangarri, enpresa aurrerakoia izateko, helburu horiek betetzea. Orain lehen Inesek aipatu, ikusi da hor dagoen gabezia, hor nik uste dut oso ekarpen oso interesgarria egin zenutela UNESCO katedratik hori 17 gehi bat hori txertatuta. Orain, Inesez galdera nola edo zer egin behar dugu gure kasuan, ez dakik gero igual hori zabaldu behar dugun beste komunitate batzuetara, nola egiten dugun hemen ere enpresek eta legia agenda 2030 horren bueltan dauden, kasu honetan gara enpresen bilgune batean, gehi bat hori ere txertatu ahal izateko, ez da? Zaila da, nola egin daitekeen ikustarazteko hemen, hizkuntza gutxitu dagoen lurralde batean, ez dela nahikoa 17. 17 gehi bat horrek ere garrantzia hartzen duela. Gehien bat hori, iruditzen delako, eman zaiola, hizkuntza gutxituen ikuspegitik ja, beste orokortasun interesgarri hartzen duela orain benetan nazio batuen hori 2030 zera helburuen planteamenduak. Gauza nahiko konplexua da, ze egia da hor 17 helburu daude eta ofizialki 17 horiek dira eta ezin dugu 18 bat jarri, ez da? Ez dago gure esku hori egitea. Horregaitik 17 gehi bat.
gauzak ezin ditugu guk, ezin ditugu aldatu, proposamenak eraman ditugu eta erakunde ezberdinetara, eta, bueno, UNESCOko bilerak, inguruko bilerak izan ditugunean ere, hori mairatu dugu behin baino gehiagotan, eta egia da, bueno, zaila dela, hori txertatzea, eta esaten digute, bueno, hori implizituki ere egon badagoela. Eta egia da, baina guk ikusten genuen behar hori, ez da, agertzeko, agerian jartzeko behar hori. Orduan, bueno, formula bat, ez daukagu formula bat, nik uste dut estrategia txikiak erabili behar ditugula, eta da, gure kasuan, behintzat gure hizkuntza aintzat hartu, eta esatea, bueno, bai, programa bat dugu, eta erakunde askotan garatzen ari dira, garapen iraunkorreko agenda bat lantzen ari dira, ez da. Orduan, behintzat, hor sartu eta aintzat hartu, guk ere badugula hizkuntza bat, tokian tokiko hizkuntza bat, gure euskara da, eta hori aintzat hartzeko konpromiso batzuk. Eta, bueno, hor, EASO Politeknikoan adibidez, ari dira horretan. Orduan, haiek, esaten dute, bueno, gure eginkizun guztietan euskara aintzat hartuko dugu. Gaiak lantzen ditugunean eta bioaniztasuna edo aniztasuna lantzen denean, hizkuntza ere hor egongo da. Unibertsitatean bertan, bueno, sartu dute, 17 gai bat hori, eta aintzat hartu dute, eta esan dute, bueno, bale, euskara da gure arlo estrategiko bada. Orduan, estrategiko baldin bada, hor ere gure garapenari lotuta dagoen zerbait da. Orduan, aintzat hartu dute. Orduan, guk ezin dugu inor behartu zer egitera, baina, bueno, gu da, apur bat, sustatze lan hori egiten ari gara, eta aldugun neurrian, bueno, horren garrantzia behintzat ikustarazten, ez da? Eta hori da, apurtxo bat, gero norberak nola egin behar duen, bueno, nik uste dut batzuek egiten ari zaretela dagoeneko, ez da? Orduan, bueno, hori balioan jartzea da, azken batean, eta beste batzuei esatea egin daitekeela. Ze azken batean, ez dakit hori, ez da bakarrik legea ezarri eta legez datorren legea konpontzen duen zerbait. Da, norberak egin behar duen apostu bada. Eta orduan apostu hori oso importantea da, eta gaineran ikusten dut, euskararen kasuan, apostu horiek oso importanteak izan direla, eraldaketa bat lortzeko. Eta jentea mobilizatzeko horren inguruan, eta pixka bat kohesio hori lortzeko bai, ez da. Formula bat ez dugu. Eta, bueno, ez dugu, ze gainera, hor planteatu izan dugunean, batzutan hizkuntzaren kontu hori esan dugu, bueno, euskararen eremutik atera, eta goazen ikustera, beste leku batean posible dan. Eta, bueno, leku guztietan ere, ez da hori, ezin da hori planteatu, ez da. Hizkuntzaren kontuak beti dira gatazkatsuak izan daitezke, orduan edozein lekutan ezin da hori planteatu. Baina, bueno, gure kasuan eta guri dagokigunez, aldugun neurrian behintzat, egiten saiatzen gara. Eskerrik asko, Inez, beste galderari dagoen hemen, bai, beste bat? Galera baino hausnarketa bat bai bada, eta zuek zozer komentatu duzue, lehen da bizi zorionak danok egiten duzuen lanagaitik euskara enpresetan jartzearen inguruan, edo erakundetatik, edo unibertsitatetik. Baina, nire hausnarketa da argi dago, euskara gero eta gehiago erabiltzeko aurrera pauso pilo egin dirala, baina gure enpresakideak enpresara heldu orduko ikastetxetatik eta unibertsitateetatik pasada dira, ez? Eta ardura da ikastetxeetan eta gero eta modelo dera doaz ikasle gehiago, eta purban mirenek esan dago, baina agertzen diran datuak, ez da, gure lehenengo hezkuntzako ikasleek, 90%koak euskara maila baju bat daukala, hori da agertzen da. Eta bigarren hezkuntzako, adinean gora doazenak 90%. Orduan, hausnarketa da, gizarte moduan zer gabizen egiten, ez dakit txarto, baina igual ezain ondo,
azken baten euskararen erabilera, euskararen ulermena, uste dela ulermena batik batez, arazori gehien dagoan momentu horretan, zer egiten dugu txarto, gero horrek izango dira enpresetara doazenak, unibertsitatean ikasten da benak, gaiak ulertu behar da bezanak, eta urenak egin behar da bezanak, ez? Zer egiten gabizan, ezain ondo eta zelan bideratu geinken hori. Bai, ez dakit txarto egiten gabizen, ez? Hau da, arrakasta baten historia, ez, D ereduarena, ni euskara irakaslea naiz, eta zer lortu dugu D eredurea bideratzea, ia ume guztiak, uste dute publikoan euneko ia largo eta marra dela, eta itunpekoetan ere, D eta B ereduetan ditugu ikasten aur eta gazte guztiak. Zer gertatu zaigu? Momentu honetan hain sartu dira era masiboan familia erdaldunetako umeak, beste era batera eraiki beharko dugula gure D eredu hau. Horregaitik esaten nuen, euskera eta euskal kultura ardatz duen sistema edo hezkuntza sistema eleanitz bat eraiki nahi badugu, eta herri honek horren apostu sendoa egin du, gurasoek ere nahi dutelako ingelesa ikastea, seme-alabak, eta posible da gainera, eta inork badu horretan esperientzia gu geu gara, urte askotan ibi garelako sistema elebidun bat eraikitzen, orduan aldaketak egin behar dira. Esan nahi dut, ez da posible momentu honetan, Hernanin Tolosan edo Barakaldo baten, euskeraz D eredu berdina eraikitzea. Ez da berdina. Eleaniztasun hori, hizkuntza proiektuekin antolatu beharko da eta tokian tokiko D ereduak egin beharko dira. Hau da, Barakaldoko ikasle gehienak hiztun berriak badira, ez badaukate familian aukerarik euskeraz hitz egiteko auzoan gitxi, aisialdian gutxi, D eredu horrek ez da, indarra jarri beharko du euskaran. Euskarak hartu beharko ditu ordurik gehienak. Bestela ez dago sistemarik ume horiek ondo euskaraz esteko eta gaitasun nahiko hartzeko. Orduan, tokian tokiko D ereduak beharko dira, hizkuntzen kudeak eta hori hizkuntza proiektuen bidez, eta irakaslego osoak hartu beharko du parte. Hau da, matematiketako irakasleak jakin behar du, ezin duela klaseak bardina emon Barakaldon edo Tolosan. Ezin da, edo Gernikan, ez? Orduan, hori oso ondo eraiki beharra daukagu, nik uste dut hezkuntza saia, nien hezkuntza saiakoa, baina horretan dabiltzala momentu honetan, eta horretan ere adostasuna behar da. Hau da, hezkuntza komunidade osoak hausnarketa bat egin behar du, eta akordio bat eraldu behar gara. Aurrera egin nahi badugu eta benetako hezkuntza sistema eleanitza lortu, eta umeak eta aurrak eroan nahi baditugu euskara gaitasun desente batekin, porque bestela zer egiten dugu, zelan egingo dute lan, zelan hori adostu beharko da. Eta uste dut, lege barri bat badatorrela, lege beltzarrean hizkuntzena oso ondo zehaztuta dagoela, gainera lehenengo aldiz jarriko ditugu ze gaitasun lortu behar duten, hau da, DBH bukatzerakoan, B2 hizkuntza ofizial bietan, eta B bata ingelesean, edo atzerritar hizkuntzan, eta hortik abiatuta, ikusi beharko da, Barakaldon zer refortzu behar den euskararako, edo errezien zer refortzu behar den gaztelerarako. Ze hori ere badaukagu momentu honetan, ez? Eta aur guztiak eroan gaitasun maila batekin posible dalako, eta inon egin badaiteke hemen da, segu badaukagu esperientzia hori, ez da? Eta eleaniztasun horretara eroan, eta gero jarraipena eman, klaro. Hemen, gu gazte asko eta asko, beste unibertsitate batzuetara doaz. Horregaitik jarri behar dugu martxan abian C baterako bidea, 30 urtera arteko gazteek C bata ateratzeko doainiko bidea egingo zaie, kanpora doazelako, hiztun berriak direlako, eta konektatuta izan behar ditugu euskerarekin. Eta ikasketak bukatzerakoan, bai lanbide heziketan zein unibertsitatean, praktikak egiteko eta aukera euskeraz eman, orain aurkeztu berri dugu lanbide heziketarako praktika dualak eta ikasketa dualak egiteko Gipuzkoan euskarazko bide bat, enpresa askorekin, eta hori da bidea, hau da, hizkuntza batek etenik ezin du izan. Eta ari gara, era masiboan euskalduntzen, aurrezkok, eta gero ez daukate aukerarik aisialdian euskaraz egiteko. Hori gure ardura da. Aisialdia ere D eredurantzako bide horretara eroan, eta eremu berriak irabaztea hiztun berri horientzako. Askotan esaten dugunean, oso gaitasun mirari bat da. Nik euki ditut, nik 6 klase euki ditut, eta 6 klase horietatik
3 edo 4 hiztun berrienak. Hau da, guk hartzen ditugu umeak eta euskeraz irakatzi, behar diogu lehenengo, euskeraz gero irakatzi, arloak, eta ikusten dituzu ordutegiak eta gero eta ordu gutxiago daude euskararako. Mirari bada, ordu gutxiago. Lengua kastegiana eman behar da, oso kargatuta daukagu, ordutegia hizkuntzegin, daukagu lengua kastegiana, daukagu ingelesa, daukagu euskara, eta gaur egungo gainera gizartean aldatu behar dira metodologiak. Ez da posible gaur egun jarraitzea lehengo metodologiekin. Ez da klase magistralak emon, hiztun berriak ditugunean, eta inolako feedbackik ez dagoenean. Alderdi komunikatibotik aldatu behar dira, didaktika aldatu behar da, eta gramatika gutxiago, esaten dut, gramatika gutxiago hizkuntzetan, eta ahoskotasuna landu, eta ahoskotasuna, ez da magia, osea, ume horiei eman behar zaia aukera hitz egiteko. Eta ume horiek ez daukate aukerarik hitz egiteko euskaraz. Orduan, hori lortzen badugu eta lege berriarekin nik uste dute lortuko dela, gaitasuna hobetzea, baina gero behar dute eremu informalean, beste aukera batzuk. Bestela ume horiek euskararekiko motivazioan bere ez daukagu ondo, azkenean dana kontsumitzen ari direlako gazteleraz eta ingelesez, eta ingurune digitala. Ingurune digitala gaur egun guretzako kriston arriskua da, aukerak ez baditugu baliatzen eta eremu hori ere, gitxienez euskararekin eta elikatzen ez badugu, ez? Mundu global batean bizi dira, eta gure aurrak ari dira ingelesez jokatzen Fortnitearekin estatu batuetako batekin, ingelesez, ez daukate inolako problemarik, eta orduan zer eskaini behar zaie? Euskara, euskara, euskara. Orduan bai, hor egia esan lan handia daukagu egiteko. Vale. Amaitzen jun behar dugu, eta igual, denboraz, baina, bai, hitz eman nahiko genieke, egia da, streaming bidez jarraitzen ari dien bi galdera ditugu, mireni zuzenduak, esango nuke, titularrak, ze ja denboraz kanpo, baina galdera, da igual, oraintxe aipatu ezun gaiarekin lotuta dago, lanbide heziketan D ereduak duen presentzia horria zeren ondoria dela uste duzuen? Zergatik lanbide heziketan D ereduak dauka, arrakasta txikiagoa, eta beste galdera badaukagu, zein tresna eskainiko dizkigu administrazioak 2030 urtean euskarazko kontsumoa bermatua izan dadin. Zabaldu gabe, beste eremu batzuk zabaltzeagoaz, baina, gintzat galdera egin eta titular batzuk edo, lanbide heziketa eta euskarazko kontsumoa. Lanbide heziketan momentu honetan, iaia eskaintzaren 40% da B eta D eredukoa, aurrera pauso ikaragarri handia eginda, eta horre aukera daukagu jarraitzeko hobetzen eta eskaintza handiagoa egiteko, lanpoltsetan eta dauden irakasleak elebidunak direlako, euskaldunak direlako, ez daukagu problemarik. Egia da arazoak ditugula horre biltzen direlako poltsan nahiko handiak A ereduko ikasleenak eta etorkinenak, lanbide heziketako gradu batzuetan, eta horiek ere euskarara ekarri behar ditugu, baina, klaro, ez dakit euskaraz, hori da problema, ez? Lanbide heziketako plangintzaren arabera, datozen urteotan, ia 60-70 heltzeko eskaintza D ereduetan eskaintzeko aukera izango dugu, baina nik uste garrantzitsuagoa dela gero praktiken kontua, ez da? Hau da, ematen diezu formakuntza hori euskeraz, baina gero horre jarraipen bat behar du. Lan egiten enpresan edo lantokian ikasten da, ez da? Hartzen da klasean ere, hartzen da hartu beharrekoa, baina gero benetan ikasten dute enpresan. Eta hor egin behar duguna da, lanketa bat egiten ari garen aia Gipuzkoan enpresekin, eta instruktore euskaldunak izendatzeko. Hori egiteko ez da beharrezkoa enpresa osoak euskara funtzionatzea, baina instruktore euskaldunak baditugu eta aukerak ematen bat zaizkie era natural baten ikasle horiei, ikasle horiek gazteleraz bere ez dakite. Kontua da, ikasten dutela, enpresara sartzen direnean eta praktiketara, aurrera pauso handi bat emango dugu, eta horre prestatuta izango ditugu. Eta gero, zailtasun handiak ditugu ere programekin. Enpresek badakite, orain oso programa teknologiko handiak erabiltzen dira, kudeaketarako eta gazteleraz daude. Hori guztia ere, ari gara
itzultzen, SAP programa alemana orain momentu honetan itzultzen ari da euskarara, aitzakerik ez egoteko eta enpreseko hori esarri ahal izateko euskaraz, eta beste programa batzuk ere, ez da. Orduan hori lortu behar dugu, lanbide heziketa euskalduntzea, baina gero enpresena ere, eta gaitasuna hobetzea. Eta kontsumoari buruz, esan didazu kontsumoi... Bai, 2030 urtean, nola egin, edo zeintzu diran gakoak, aurrera begira euskarazko kontsumoa bermatu dadin edo sustatu da. Bai, guk daukagun estrategia legintzaldi honetarako da alde batetik kontsumitzaileari, kontsumitzailea konbentzitu behar dugu edo esan behar dugu hizkuntza eskubideak dituela. Hau da, lehenengo eta behin gu aldundu, ez da? Askotan joaten gara lekuetara eta uste dugu banketxe baten ez daukagula eskubiderik edo merkataritza zentro baten ez daukagula eskubiderik. Horren inguruan bagabeiz lanean ja hori zabaldu ahal izateko eta alduntza hori egiteko eta norberak eskatzeko, hori da importantea establezimentuetan eta norberak bere exigitzea eta gero beste alde batetik guk lan egin behar dugu beraiekin, ez? Oraintxe bertan jarriko dugu abian kanpaina handi bat, merkataritza eta saltokietan, eskubide horiek, errespetatuak izan daitezen eta bat egin dugu erakunde guztiek, eta gero erraztasunak eman, ez? Guk kontuan izan behar dugu leku askotan ez dela posible, ere? Hau da, gure gizartearen herena bakarrik da euskalduna, 700.000 hiztun gara, eta gizartearen herena gara bakarrik. Hortik gehienak gazteak dira, eta gazte horiek, euskaldun horiek, bizi dira herri handietan, hiri handietan. Orduan nik uste dut, egin behar dela bere beste aurrera pausu bat eta pausu bat emon ulermenean, hemen aipatu den ulermen horretan, ulermen pasibo horretan. Guk badakigu ezingo dugula eroan euneko gizarte osoa, adin batekoak batez ere, euskaltegietako bidea egiten eta hizkuntzeskakizunak eta hori guztia, ez? Are gutxiago orain, ez? Saltoki batean dagoena lanean eta autonomoa danak ez dauka horretarako. Baina bai ulermen minimo batera, eta guk daukaguna buruan da, hoiek erakarri beharren euskaltegietara, joan gaitezen gu beraien lantokietara. Zer behar dozue ulermen minimo bat frutaden da batean zerbitzu euskeraz emateko? Zer behar da? Prezioak, terminologia apur bat eta hori, ez? Euskaraldian ikusi da hori posible dela. Horrelako estrategiak, eta esan, ulermenarekin, jazta, albideratu dezakezu eta zuk atenditu dezakezu euskeraz. Eta hiri handietan, Bilbo handian, eskerraldean, horrelako ekimena jarri behar dira martxan. Azten bagara pentsatzen, horre guztiak ikasi behar dutela, eta karri behar ditugula euskara ikastera, bebira, destakezen maiatara, ez daukagu zer eginik. Baina ulermena beraien eremu horretako ulermen minimo batera heldu eskero, gu kontsumitzaileak fruta denda baten, normalizatu baten, erosial izango dugu. Hori ikasi dugu euskaraldiarekin, zenbat eta zenbat ikerketa egin ondoren, zenbat eta zenbat parte hartu dutenek esan diguten, nik hizkuntzaiturak aldatu ditut farmazian, fruta dendan eta aldameneko tabernan. Horiek ez dira C batekoak edo bebeidunak, baina klas lortu da, bien partetik, bai saltzaien partetik, eta besten partetik era natural baten hori aldatzea. Orduan posible da, eta nik uste dut helburu egingarrietara joan behar dugula, pentsatu barik denak ikasi behar dugula euskeraz, horretara. Eta ulermen pasiboarekin aurrera pauso handiak egin ditzakegu, batez ere eremu erdaldunenetan. Horteguaz. Bale, eskerrik asko, luzatu bera, eskerrik asko Nacho, eskerrik asko Inez, eskerrik asko Miren, da eskerrik asko Leire. Zazoi. Mila esker guztioi bai, eta orain azken atalera, garapen iraunkorrari, ideia berriekin heltzeko unea iritsi da, eragiteko, sortzeko, berritzeko momentua, harin, ekintzaileon lehiaketaren unea iritsi da. Badakitzu ez, nola funtzionatzen duen lehiaketak? Parte hartzaileek, beraien proiektuak, beraien ideiak, egitasmoak, aurkeztuko dizkigute, horretarako 3 minutu izanen dituzte, 3 minutu izanen dituzue,
Hau da, 180 segundu, ez gehiago. Denbora bukatzen denean, musika edo txirrina edo zehoz entzunen da, eta hurrengoaren txanda izanen dugu, bai? Beraz, aurkezpenak entzunen ditugu, ikusi eta entzunen ditugu, eta ondoren, epaimai batek baloratuko du zein izan den ideia berritzaile garailea. Horretarako epaimaia nork osatuko duen ere esanen dizuet. Batetik, Gipuzkoako Foru Aldunditik, Iker Estensoro izanen dugu, ekonomia sustapeneko zuzendari nagusia. Bestetik, bai euskarariko teknikariak diren, Irati Lizeaga eta Maili Iregi izanen ditugu, eta laugarren epaimaikidea Iraitz Perez de Goldaratzena, Oreka Aiteko zuzendaria eta bai euskarariko zuzendaritza kidea. Beraz, zuen martxa da, 2.000 euro dituzue jokoan, hasi ginen gara, bai? Prest zaudete? Batzuk hemen zaudete? Aurrera. Ze? Triletik egin behar dute? Bale, ados. Kenduko itxun ere. Bale. Kendu hori. Ondo entzuten ez dute? Bai. Ja, está martxan dago presentazioa? Bai. Bueno, vale, eguerdian guztioi, lehenengo, noiz bai sentitu ez dute estresa lanean, nekea, etxipena, ziur nago baietz. Baina, badakizute zer ondorio dituen horrela sentitzea lanean? 2018an, Espainian, langileak horrela sentitu zirenez, 121ko rotazioa egon zen. 5,3ko absentismoa. Eta 85.000 milioiko gaztuak. Orduan inigo, hau ikusita zer egiten du Bilbak egoera aldatzeko? Guk, enpresen errendimendua areagotzen dugu langileen lan esperientzia hobetuz. Hau da, employee experientzia lantzegu. Hori esan nahi du, langileen enpresan sentitzen, ohartzen eta bizitzen duen esperientzia lehenengo kontaktotik azkenera arte neurtze dugula. 3 fasetako prozesu bat bizitzen dugu. Lehenengo fasean, langilearen esperientziaren argazki bat ateratzen dugu, soluzioak ateratzen ditugu bigarren fasean eta implementatzen ditugu, eta 3. fasean implementazio hauei segimendua eta neurketa egite dugu erreminta teknologiko honen bitartez. Orduan, laburbilduz, zer irabaziko dezute Bilbarekin? Langilei zer alderdik ukitzen dieten ezagutu, zure egoera merkatuarekin konparatu eta datu objektiboetan oinarrituta dauden erabakiak hartuko dituzue. Gehiatzeko 2 helburu lantzen ditugu. Alde batetik, osasuna eta ongizatea. Pertsonek gehien denbora lanean egoten gea. Lan esperientzia txarra izaten badugu, gure osasuna ongizatea kaltetuta ikusten da. Horregatik, lan esperientzia hobetzen badugu, guztion bizitza hobetuko dugu. Beste aldetik, 8. helburua lantzen dugu, lan duin eta hazkunde ekonomikoa. Langileen esperientzia hobetzerakoan, enpresen emaitzak hobetzen ditugu, hazkunde ekonomikoa lortuz. Orduan inigo, ze nolako beharrak ditugu orain Bilban? Bai, gaur egun 3 behar ditugu. Lehenengoa, informatiko profil bat bilatzen egia. Bigarrenik, softwarea garatzeko edo betzeko finantziazioa bilatzen egia, eta 3. bezero berriak edo eskuratu nahi ditugu. Guk, David eta Inogea, ez da pasatzen? Bai. Baina ez gaude bakarrik. Baita Albert Montel Gizabaliadeko kontsultaria, Donosti Sustapena, Saima eta Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoa eta enpresagintza babesten gaituzte. Eta Gizabaliabideko aldaketan parte hartu nahi baldin badezute gurekin kontaktatu. Eskerrik asko. Beste orain, Bai. Kaixo, egurrion.
Ni Jose Mari Kabeiro naiz, eta aurkeztuko dizuet nire proiektua Breurilan. Ni Jose Mari Kabeiro naiz, gaur egunien zeintzeko kultura daukago barneratuta. Osasungarria, ekologikoa, naturala, hitz hauek ia egunero aitzen ditu. Eta hau oli izanik, zergatik ez egin garagardo naturala etxian? Bertako lehengaiekin, kalitatezkoak, naturalak, eta zeba ez Gipuzkoan egindako ekipoarekin, erronka gustoko ditugu. Breuri prest al zaude? Artisau garagardo sektoria Euskadin. Sasoi honeko sektoria da. Azken urtean, egoera nabarmen indu. 2014an Euskal Garagardo elkartea sortu zen. Gaur egunean, 20 enpresa daude sartuta. Zer nahi dugu egin? Nahi ditugu fabrikatu ekipoak etxian garagardo artisaua fabrikau izateko. Bai, etxean erabiltzeko, eta baita profesionalak bere errezeta berriak sortzeko ekipoak. Eta ekipo hauek ukita, nahi ditugu kalitatezko garagardoa. Bertako lehengaiekin. Kalitatezkoak. Eta baita nahi dugu etxean garagardo iteko kultura bultzatu. Ikastaroak emanez, eta erakusten gure ekipoak erabiltzen. Nolako ekipo nahi ditugu egin? Nahi ditugu egin ekipoak bai profesionalentzako, eta baita etxean erabilgarriak izateko. Holako ekipoak fabrikatzen nagusi estatu batuarrak. Guk gure prototipoa sortu dugu. Emaitza honekin. Abantaiak etxean garagardoten duzunean. Dakazu aukera, kalitatezko produktuak erabiltzia, zure gustuen araberan antolatzeko, naturaltasunez, mimoz egindako produktua. Erosten dituzun garagardo, baino merkeo. Eta gainera, aukera polita lagunakin eta ingurukoakin konpartitzeko. Gaur eguneko egoera, prototipo fasean gaude, 100 garagardo litro fabrikau ditugu, emaitza honekin, eta YouTubeko kanala ere sortu dugu. Hurrengo urratsak, hobekuntzak burutu, prototipo bat kanpoan testeatzeko. Eta YouTubeko kanalean bideok euskaratu. Hau gure proiektua. Eskerrik asko eta zaindu. Kaixo, badakizu zenbat aldiz erabili duzun ura gaur goizean, hortzak garbitu dituzu, komunera joan zara edo kafe bat hartu duzu makina batean, une oro ur lasterra erabili duzu eta ziur asko 150 litro ur erabili dituzu. Sorte handia dugu. Hiru pertsonatik batek ez du ur garbia eskura. Eta ez hori bakarrik zergatik egiten dugu, itzaldi hau euskaraz, zergatik nago ni neska Türkiar bat, Europako hizkuntza zaharrena laguntzen, arriskuan egon daitekelako erabiltzen ez badugu agian galdu egingo da. Arazo hauek dira relay chainen bitartez konponduko ditugunak. Nola, lan gogorra egiten duen jendeari laguntzen, ala nola bai euskarari, Orona Fundazioari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta beste milaka erakunde soziali. Relay chainek erakunde horiei erronka ekonomikoetan lagundu nahi die baita garapen iraunkorreko helburuak lortzen. Beraz, laitxeinek dirua biltzeko erraminta teknologikoen bitartez erakunde sozialen donazio kantitatea handitzea bilatzen du.
Administrazio publikoekiko edo beste finantzaketa erakunde bantzuekiko independentzia, komunikazioa, marketinga, gardentasuna eta administrazio kudeaketa nabarmen. Relay-Chain soluzioak 30 teknologia erabiltzen ditu 4 familia nagusitan banatuta. Oinarrizko aplikazio mugikor batetik crowdfundingera, all-in-one diru bilketara eta blockchainera. Negozio ereduaren proposamen desberdinak ditugu. Aukera moduan diru bilketaren portzentai bat jasotzea izango litzateke. Orain ari gara proiektu pilotuan zentratzen, Relay-Chainen hurrengo urratsa, batez ere aukeratutako teknologien inpaktua kuantifikatzea da. 150.000 euro bildu nahi ditugu proiektu pilotoa martxan hartzeko, inpaktua neurtzeko eta Relay-Chain martxan hartzeko. Egin dezakun laguntza kate bat, lagunduko zenidake bestei laguntzen. Kaixo, huelgara eta kirolgunen kontzeptua eraldatu nahi dugu. Galdera bat bota nahi dizuegu. Zenbat aldiz izan duzue kirola egiteko asmoa, baina azkenean etxarete joan. Berdina, aneri ere gertatzen zaio. Kirolaria da, edo hori esaten du berak. Hanek gimnasioa beti beteta dagoela uste du. Igerilekoa ere beti oihuka egiten duten umez beteta dagoela uste du. Hau uste du, 3 hilean behin bakarrik joaten delako. Orkatila bihurritu nuen eta ez dakitzarik eta egin, telelanarekin nik ez daukat denbora askorik, edo nik nahiago ditut kanpoko ekintzak. Beti, kirola ez egiteko, aitzakiak bilatzen. Baina hau nola konpondu dezakegu euken? Guk orain, horretarako Google aurkezten dugu. Plataforma honen bitartez, zuzenean baliabide edo espazioen okupazioa ikusi halko da, hauen erreserba ahalbidetuz. Gainera, bere lagunen aurka edo beste herriko bazkideen aurka lehiatu halko da, eta ez hori bakarrik aplikazioan bertan entrenatzaile pertsonala batzen dugu edonork edonondik kirola egiteko aukera izan dezan. Baina hanek ez digu esan kanpoko ekintzak nahiago dituela. Bai, adibidez gaurrenek tenisean jolastu nahi du, eta horrela, Welk aplikazio erabiliz Jose ezagutu du, Ginea Ekuatorialekoa iritsi berri dena herrira. Baina gaur hondartzera joatean nahiago dute, beraz, aplikazio erabiltzagatik duten deskontua erabilita, surf egiteko plan bat sortu dute. Hori da, deskontuak aplikazioa izateagatik, komunitate bat sortzen dugulako non material hornitzaileak, elkarteak, eskolak edo ofiziak eta nutrizionistak batzen ditugu. Komertzio lokal hori sustatuz, baina ez dago beste beharrik. Bai, adibidez hemen Josunek edo Aneren Aitonamonek, kirola egiteko ez daukate guk bezain beste errestasun. Beraz, teknologia berriekin adibidez realitate virtualarekin, parkera edo hondartzera joan daitezke kirola egitera dena etxetik irten gabe. Baina, aritzetan nora iritsi nahi dugu. Euskadiko polkiroldegi publikoen 10% testeatu nahi dugu gure soluzioa eta Donostin bizi garenez, hemendik hasi nahi dugu. Itxialdian esan nahi dugu ere, Welketxean mugimendua martxan jarri genuela, doainik entrenamendu plan pertsonalizatuak eskainiz, eta euskal kirolariekin elkarrizketatu ginen. Horren trukean zer nahi genuen, jendeak kantzerraren aurkako ikerkuntzara dirua ematea. Jendea laguntza delako gure helburua. Eta beraz guk? Jarraitu. Eta beraz guk, beraz guk ezaugarri guztiak aplikazio bakarrean batzen ditugu, berdintasuna, inklusibitaterako eta euskararen erabilerarako ekosistema berri bat sortuz, teknologia berriak erabiliz. Eta hori da, esnatzeko ordua delako, time to welcome esaten dugu. Zuen laguntza behar dugu honetarako. Mila esker parte hartzaile, lauei,
mila esker, zuen proiektua gurekin partekatzegatik, jarraitu zuen ametsak errealitate bihurtzeko berritzen, jarraitu egunero lan egiten eta batez ere gozatzen egiten duzuenarekin. Bueno, irabazlearen izena zein izanen den, denok jakin nahi dugu, baina epaimaia bildu egin beharko da, nik uste. Epaimaia bilduko da, 5 minutu utziko dizkiegu, bitartean, hemen gaudenok hankak luzatu, etxean zaudetenok komunera joan, egin nahi duzuena, 5 minutu utziko dizkiegu, eta gero Robert Gutierrezek, bai Euskarari Elkarteko zuzendariak, saria banatuko du. Telebistan esaten duten bezala, iragarkien ondoren bueltan gara, eta jakinen dugu, 2.000 euroak nork irabazi dituen.
izenean. Bat aukeratu beharrean gaude, eta bat hori aukeratua izan da. Beraz, gaurkoan garaikurra emango diogun proiektua Bilba izango da, bai David eta bai Inigo. Batipat, gaurko ekitaldi honetan, bai enpresa, bai euskera, biak uztartuz, eta erronkak ere baditugu enpresaren munduan, enpresa etorkizuneko jasangarriak, atraktiboak, baditugu zenbait erronka, talentuaren ikuspuntutik ere, eta hor ere langileen egoera emozional horiek eta lanketa bat egitea garrantzizko ikusten dugu. Eta hor ODS edo garapen iraunkorreko helburuetan ere bat egiten duela iruditzen dugu. Beraz, gerturatu. Zorionak bikote, zorionak ere parte hartzaileei, eta gehiago luzatu gabe, mila esker guztioi, gurekin egoteagatik, ametsak bizirik mantentzeagatik, etorkizuna elkartasunetik eraikitzeko indarrak batzeagatik, euskaraz lan egiteagatik eta bizitzeagatik. Besarkada virtual bat ere hor etxean zaudeten guztioi, eta hemen zaudeten hori 2 metro luzeko musuak, bale? Jarrai dezagun, geroa elkarrekin eraikiz, euskaratik eta euskaraz.